Egunon, hasiera emango diogu osoko bilkurari. Ikusten duzuenez gaur, zinegotzi guztiak batu gara, hendabiziko aldia da, pandemia garai honetan denak elkartzen garela. Osoko bilkura honetan, pixkanaka pausuak ematen joango gara, egoera honetara egokitzeko, eta gaur denak gaude horretarako hemen present. Esan behar dizuet ere bai, 2 orduro edo ordu erdiro edo nik eramango dute denboraren kontrola eta egingo ditugula atsedenaldi labur batzuk, batez ere osoko bilkura irekitzeko eta aireatzeko. Eta besterik gabe, badakizute segurtasun neurriak momentu batean distantziak metro terdira jarritak zaudela, horrela ditugu gaur hemen. Orain omen 2 metrotara ere gomendioa badago, orduan bakoitzak ikusiko du maskaria eraman nahi duen bai edo ez, baina gomendioa da maskaria jartzeko. Eta besterik gabe, hasiera emango diogu osoko bilkurari. 77. puntua daukagu, Getxoko Udalbatzak 2020ko maiatzaren 28an egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez da egon inolako iradokizunik, beraz onartuta modu behar da. Eta berez, 78. puntura pasatuko ginateke. Erreklamazioaren ebazpenaren proposamena eta aurrekontu aldaketaren espedientea behin betiko onartzea. Batzordaren proposamena, hau da, esistea, Jose Maria Gil Pondal jaunak, 2020-01 kreditu gehigarriaren aurka aurkeztutako erreklamazioa, berori balio gabe usteko eskatuz, horrela dago jasota kontroltzailearen txostenean, txosten hori interesdunari jakinari zaiko zaio. 2 aurrekontu aldaketa behin betiko onartzea, otsailaren 27ko osoko bilkuraren erabakiaren bidez, hasieran onartutako 2020-01 kreditu gehigarriaren bidez. Aldaketa jende aurrean jartzeko epea amaitu ondoren, ez dabazpen hau baino erreklamazio gehiagorik aurkeztu. 3. hartutako erabakian berri ematea interesdunari, Jose Maria Gil Pondal jaunari, bai eta udaleko kontu hartzailetzari ere. Uriarte jauna. Arte Anderea, eskerrik asko. Lehenik eta behin, esan gizuet, AJ-ren izenean, gure asmoa dela, gure txandak daukagun denbora osoa ezagortzea eta aldun einean txanda guztiak ere ez erabiltzea. Osoko bilkuraren iraunpena laburtzeko asmoarekin, eta horrela denbora gitxiago emagu hemen sartuta eta arrisku gutxiago eukiko genuke, baina hori asmoa da eta ikusiko dugu aber zelan doan osoko bilkura. Puntu honetan dagokinari, Jose Maria Gil Pondal jaunak erreklamazio alegazio bat aurkeztu zuen ekainaren 8an, zea 2020-01 diruzaintzako gerakinaren kontura kreditu gehigarriaren bidez aurrekontua aldatzeko osoko bilkuraren erabakiaren aurka. Erabaki hori, otsailaren 27an lortu zen. Se plantea por parte del gobierno municipal la firma un convenio. Gauza da, Bizkaiko Foru Aldundiarekin lakidetza hitzarmen bat sinatu zela, belaunaldi arteko kohesiorako laguntza batzuetarako, eta 3.400.000 euro kargatuko lirateke udal aurrekontura proiektu batzuetarako, hau da, zuzkidura etxebizitzetan gaztei laguntzeko. Horretarako erabiltzen den aurrezki zatia, Getxoko udalak horretarako erreserbatuta daukana, kontuan izan da, erabaki da 3.400.000 euro bideratzea proiektu honetara. Zehazki, Romon gazteentzako udal zuzkidura etxebizitzak egitera. Don Jose Maria Gil Pondal nahi du finantzazio horrekin, udal aurrekontura kargatzeaz gain, aurrezkira ez kargatzea, baizik eta diru hori guztia udal aurrekontu korrontetik ateratzea hainbat urtetan zehar. Obra indarrean egon bitartean. Eta uste dugu hori foru arauaren kontra joan litzaketela. Udal kontu hartzaileak txostenean esan bezala, eta kontuan hartuna, zer erabaki zen otsailaren 27an osoko bilkuran,
Hitzarmen honen finantzaketa modua egokiena izan dela ondorioztatu da. Bai, Amibe Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Egun on denoi, buenos días a todas y a todos. Egun on guztioi, Bueno, tras las explicaciones técnicas en comisión de organización, las cuales agradecemos, antolakutza vamos a batzordean proceder en un emandako modo que azalpen lleva teknikoen a ostean gobierno eta a elevar eskertuta esta gaude propuesta benetan de azalpen desestimación de la hoiengatik, reclamación. Pero también erreklamazioa entendemos que es posible lo que se planteaba en ez la misma y que estatzeko se acaba de proposamen explicar. honen baitan Y es egia que da además de que en febrero ya planteatutakoa eta dijimos que saldu berri estábamos en dena contra kontuan de que hartu se beharra habilitaran dagoela. estos Guk esan más de genuen 3 otsailaren millones que 27 conllevaban el an derribo de 3 los dos milioi edificios eurotik gorako municipales del antiguo kantitate Euskaltel hau y el gaitzaren actual kontra Nagusi Netxea. geundela. Ahora Egungo creemos que Nagusi quizá Netxean deba euskaltegirako plantearse que la forma en que se ezezkoa redacta esan esta zen reclamación momentuan, pudiera nik tener uste dut orain algo de plantatu razón. behar dena da, hau Porque ahora estamos en nola un momento idatzi den. excepcional, que Arrazoi requiere esan revisar todas las dezakelako, grandes gauza da soiko inversiones momentu y batean gastos gaudela, eta previstos para inbertsio poder eta dar gastu prioridad guztiak a lo social y aurreikusitakoak a temas mucho más berrikusi básicos. behar dira ¿Y benetan qué hacemos con ese lehentasunezko crédito de gauzei más de 3 millones habilitado en lehentasunezko febrero? gauztara Bueno, bideratzeko. parece que como Beraz, se zer aprobó egingo en dugu bloque por 3 milioi gobierno 400 y mila ahora euro tiene mayoría, pues parece que ya hauekin. no se puede dejar Goren de lado. gobernuak gehiengoa La duenez verdad es ematen que du si ezin dela alde sabían batera o utzi. imaginaban que no se iba a Baina pasar en bazekiten edo este año imaginatzen 2020 zuten esto que nos 2020 podríamos imaginar urte ya honetan, eta incluso hau antes imagina de esta genezakeen, pandemia, por pandemiaren ritmos aurretik ere, administrativos, plazos de contratación. administrazio Ahora, bien, epengatik, he de kontratazio decir, con la epengatik eta situación que bar, estamos orain viviendo y gainera, que nos va egun dando bizi para dugun afrontar en los egoeragatik próximos eta meses. datozen Si hilabeteotan lo aurren sabían con izango antelación, pero no han dugunagatik, querido decirlo de forma gauza da, clara, ez al dakigula igual que nola ez algunos dute detalles edigen del gai proyecto izan que aún argi seguimos sin esateko conocer, porque proiektuaren más hemos zetasuna zeintzuk preguntado, diren. pero Oraindik galdetu normalmente ha dugun sido arren ez comentado dakigu con la zeintzuk mayor izan diren, baina transparencia guk uste posible dugu a nuestro hoberena entender. ahalik eta gardentasun Pero no, handienarekin aquí azaltzea zela seguimos sin hoberena. información más Baina hemen allá de jarraitzen un dugu, convenio que informazio nos hori deja gabe. con más dudas Hitzarmen si badugu cabe. aurrean eta Por zalantzak eso asko vamos a dira. votar en contra de esta Horregatik, propuesta de desestimación, proposamen honen porque creemos que aurka debería bozkatuko extremarse y dugu. revisar la forma Uste en que se aprueban dugulako ciertas onartu egin beharko partidas por mucho litzatekeela ahorro que tengamos. eta Y aurrezki porque asko seguimos izan sin arren, información partida detallada batzuk de ez este liratekela proyecto y no nos erabili parece la beharko. manera adecuada Proiektu de honen dar ese kasuan salto ez al vacío. zaigu Muchas gracias. modurik egokinan egiten ari dela iruditzen. Eskerrik asko, Amibe Andrea. Eta Diaz Andrea, ez. Bai, Maseda Andrea. Okerra zuzentzeko eta egungo errealitatera egokitzeko aukera galdu baten aurrean gaude. Eta dena zuen intransigentziagatik. Udal kontu hartzaileak esan zigunez, aukera biak dira posible. Zuek aukeratu dituzuena eta herritar honek planteatzen duena. Baina baztertu nahi duzuen proposamenak abantaila bat dauka. Ez ditu gaur egun 3.400.000 euro blokeatzen. Zuena aldiz bai. Orain krisiaren eraginez dirua behar dugunean, herritarren beharrak areagotu direnean eta udal diru sarrerak urrituko direnean, zuek 3.500.000 blokeatuta izatea erabaki duzue. Y todo por continuar con vuestra obsesión. Eta guztia zuen obsesio eta prepotentziarekin jarraitzeko, hori da interesatzen zaizuen bakarra. Zuek nahi duzuena Ibar Nagusien etxea bera botatzea da eta Euskaltegi Zaharra ere bai. Horren erakusgarri da, hainbat eta hainbat proiektu aurkeztu direla eraikin horretarako, eta guztia dute zerbait komunean. Eraistea eta inposatzea. Eraikin hau Romoko ADN-aren parte da, eta ganera batzokiaren borondatea inposatu nahi diozue auzo bati. Eta nahi duten bakarraiek eraikina memoria eta borondatea kontserbatzea da. Zuek koartada bilakatu nahi duzue proiektu hau. Getxostar askoren arazoak erabili nahi dituzue zuen obsesioa eskutatzeko. Eta horrek erakusten du gaitzesteko modukoa dela zuen jarrera. Zuek uste duzue, nahi duzuena da, zuzkidura apartamentuetan eskutatzea hori guztia. Jakinda, apartamentu hutsak zeudela, zuek ustutakoak duela hainbat urte. Zuek kontziente zarete zuen jarrera guztiz irrazionala dela, eta gero ez duzue lotxarik zuzkidura apartamentuen proiektu atzean eskutatzeko, baina Romon badakigu zer egin nahi duzuen. Beraiztea, gainerako berdin zaizue. Milaka eta milaka gazte udalerritik kanpo joan behar izan dira etxe bizitza bila. Eta badakigu etxe bizitza aratzoaren erantzulea nor den neurri handi batean. Zuek 40 urte daramatzazuelako etxe bizitza kudeatzen. Ez duzue eskusarik. Zuen etxe bizitza politika konstruktorena da, espekulazioarena. Alokairuan etxe bizitza gutxi eta gutxi daude, baina hori guztia zuek Madrilgo egoitzaren esku jarri duzuela. Salmenta askea, salmenta babestua eta prezio tasatua aurrera eraman da. Urteetan zehar ez da alokairu publikorik egon, eta orain hori eskutatu nahi duzue. Eta zer erabiltzen duzu eskusa gisa? Romoko etxe bizitza haue. Zenba promozio abiarazi dituzu urte hauetan guztietan Orma, Sansarriko Bason, Iturribarrik, zergaitik ez dago zuzkidura etxe bizitzarik. Baitzakia delako, zuen obsesio eta imposizioaren aitzakia. Ez dut alde batera uzten, ez da ere zuen argumentu izarra erabiltzea.
esaten duzue guk irabazi ditugu hauteskundeak. Egia da, bai, baina zuen aitzakiarik handiena redukzionista, zaharra eta demokrazia parte-hartzailetik urrun egoteaz gain, ez du zentzuzko oinarririk. Bestela, zergaitzik ukatzen diezue iritzia bat izateko eskubidea Erromoko bizilagunei? Zergatik horren seguru bazaudete erromotarren iritziaren inguruan? Orain, erraza da. Bi aukeraren inguruan galde dezakezue. Eraitzi eta lurrate diputazioari eman, zentro aitzindari bat egin dezan, eta zuen zuzkidura etxebizitzak eraiki ditzan bertan, edo Ibar Nagusien etxean mantendu eta bertan eguneko zentro bat irekitzea Euskaltegi Zaharrean, eta horrela, eraikin garrantzitsu bat mantenduko duzue. Zergatik ez duzue egiten, prepotentziaz beteta zaudetelako, eta horregaitik ez zarete gai, bizilagun honek proposatutako abantaila ikusteko. Horren ordez, 3 urte barru, 3.500.000 euro, 3 urte barru erabili ordez orain erabiltzeko dio, ez blokeatzeko, baina obsesionatuta zaudete, eta horregatik ez duzue sinesgarritasunik, zuen diskurtsoak ez du zilegitasunik. Ez da aurrekontuen arloan ere. Arrazoitzeko aukera izan duzue, lankidetzan aritzekoa, baina betiko aukeratu duzue, eraiztea eta inposatzea. Eskerrik asko. Ez, beraz, bozkatzera no, bai. Eguren Andrea. Eskerrik asko, Alpete Andrea, egunon guztioi. En mi intervención, y tras oído por los grupos municipales... Udaltaldek esandako entzun ostean, bakarrik adierazi nahi dut zein den erabaki proposamen honen sedea. Si bien los grupos políticos que habéis intervenido habéis traído a colación... Hitz egin duzuen talde politikoek aipatu duzue zertarako erabiliko den kreditu gehigarria, 2020 bat. Eta horren inguruko elementu guztiak ere planteatu dituzue, batez ere azkeneko hitzaldi honetan. Eta nik esan nahi dudana da, sede hori ez dela erreklamatu duena interesatuak. Benetan zalantzan jartzen duena da, zein aurrekontu tresna erabili den proiektu hau finantzatzeko. Planteatzen duena teknikoa da, oso-osorik. Finantzak eta kreditu gehigarri baten bidez egin behar da, eta hori diruzaintzako soberakinetik atera behar da. Beste modu batera ezin zitekeen ez esan, udal kontu-hartzailetzaren fiskalizazioaren aldeko txostena izan behar da beti, edo bestela finantzatzeko konpromisozko kreditu bat erabili behar da, erreklamazio gila defendatzen duen moduan. Kontua zera da, kreditu gehigarria edo konpromisozko kreditua. Berriro diot, kontu teknikoa da. Eta erantzun teknikoa bilduta dator kontu-hartzailetzak egindako txostenean. Txostenera bagoaz, ondorioetan dio, kreditu gehigarria betetzen duela aipatutako araudi guztia. Eta beraz, ez dela ikusten oztopo juridikorik baimentzeko gastu hau. Eta ostean lankidetza hitzarmena sinatzeko Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Getxoko Udalaren artean. Kreditu gehigarriaren modalitatearen pean. Eta hori guztia 20/2003 foru arauko 32. artikuluan ezarritakoa betez. Azken finean ona dakarguna eta txostenak diona da egokiena kreditu gehigarria dela. Horregatik ezetzi da erreklamazioa. Eta ez denez beste erreklamaziorik proposatu proposameneko 2. puntuan, proposatzen dena da behin betiko onarpena ematea puntu honi. Horren bestez bozkatuko duguna ez da eraizke bat, edo eraikinarekin zer gertatuko den, edo 2020ko aurrekontuaren berrikuspena, edo hemen kasu honetan EH Bildutik planteatu diren kontu guztiak. Bozkatuko duguna puntu honetan zera da. Planteatzen den erabaki proposamena. Zertan datza, bat, aurkeztu den erreklamazioa ezestean, 2, behin betiko honestean aurrekontu aldaketa kreditu gehigarria ematearen bidez, 2020 bat esan bezala, eta 3. erabakiaren berri ematea interesdunari. Eskerrik asko. Eskerrik asko Eguren Andrea, beraz, bozkatzera basatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, baduzkagu PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak. Aurkakoak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak.
eta abstentzioak Partido Popularra. Beraz, proposamen aurrera ateratzen da. Honekin, 69 puntura pasatuko ginateke. Zugazarte etorbideko 71. zenbakian, Zugazarteko 5 banaketa area, dagoen lurzatian 6 azpiko lerrokadurak egokitzeko xehetasun azterlana behin betiko onespeneko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa, behin betiko onestea Elisabet Pedrazuela Andreak Inberprosa SL enpresaren izen eta ordezkaritzan aurkeztutako xehetasun azterketa, Zugazarte etorbideko 71. zenbakia. Dagoen lurzatian 6 azpiko lerrokadurak egokitzekoa. Kontuan hartu beharko ditu hasierako onarpenean jasotako zehaztasunak. Berariaz agerrarazi behar da ingurumen administrazioko zuzendariaren 2019ko urriaren 2ko ebazpenaren bidez ingurumeneko txosten estrategikoa egin zela. Txosten horrek zehaztu zuen ez dela aurreikusten xehetasun azterketak eragin nabarmenik izatea ingurumenean eta hortaz ez dela ohiko ingurumen ebaluazio estrategikoa egin behar. Ebazpen hori 2019ko urriaren 31koan Euskal Herriko aldizkarian argitaratu zen. Bigarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da eta interesdunei jakinarrik hasiko zaie, jar ditzaketen errekurtsoaz azalduz. Hirugarrena, alkatetza udalburutzari erabaki horiek egikaritzeko beharrezkoak diren nahi adina ebazpen hartzeko ahalmena ematea. Bai, Urkitza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bien, traemos a este pleno la aprobación definitiva del estudio de Osoko bilkura honetara ekarri duguna da xehetasun azterlanaren behin betiko onespen proposamena. Puntuan aipatzen da zein eraikinetarako den. Esan bezala, antza esku hartze honek ez du eraginik izango ingurumenean, horren arira argitaratuen txostenaren arabera, eta gainera badaukagu Bizkaiko Foru Aldundiaren baimena ere. 125/219 ebazpena daukagu horren erakusgarri, gainera jendartean erakutsi zen hau, eta hemen bai esan beharra dut, honesteko zain utzi genuela hau, martxoaren 18an epeak eten zirelako, eta orain epei berriro heldu diegunean ikusi dugu alegaziorik ez dela aurkeztu. Horren bestez, proposatzen duguna da, behin betiko onespena ematea xehetasun azterlan honi. Zugazarte etorbideko 71. lursailerako. Bai, hitz egingo duzue, norbaitek hitz egin nahi du. Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke zuzenean, proposamenaren aurreko aldeko bozkak. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Aurkakoak ez daude eta abstentzioak Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak dira. Eta honekin batera 79. puntura pasatuko ginateke. Ez, hau egin dugu. 70. 17/86/2020 zenbakidun dekretuaren berri ematea, transferentzian bidez aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da. Jakitu geratzea transferentzien bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu honekin. 1796/2020koa zenbakiduna dekretua. 13.000 euroko zenbatekoarekin 2020ko 6. kreditu transferentzia getxoko udalerriko establezimenduetan tokiko kontsumoa sustatzeko ezohiko laguntza deialdia COVID-19ak eragindako krisi egoeraren ondoren getxobono 2020. Interbentziorik? Ez? Ami Banderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, nos preocupa
Bueno, benetan kezkatuta gaude, izan ere pasan asteko batzordean komentatu zen bezala, ez dugu ikusi merkatari asko atxiki direnik ekimen honetara. Eta ez dugu uste haien errua denik, batzordean bertan esan zen bezala, baizik eta behar bada ezin izango da programa baldintza berberetan ireki ezer gertatu izan ez balitz bezala. Izan ere pandemia honen artean gure dendetako askok oso gaizki pasatu dute eta oso gaizki pasatzen ari dira. Eta ez dakite orain nola berrekin lanari hainbat hilabetetan indarrez geldi egon ostean. Eta nik uste orain asimilatu behar dugula momentu honetan asko dugula aldatzeko. Behar bada epeak, baldintzak, dokumentazio aurkezteko moduak edo beste arrazoi batzuk direla bide, ez dute horren bestek parte hartuko. Eta hori konpontzeko bide bakarra elkarrizketa da. Merkatarien elkartei laguntzea. Eta haietan ez dauden merkatariekin ere egotea, ezagutzeko haien zailtasunak, oztopoak zeintzuk izan diren, eta oso erabilgarria izan ez den hori berrikusteko. Eta gure proposamena berriro aurkezteko eta berriro esate baterako proposamen honetara batzeko epea luzeagoa izan behar dela, irekita egon behar dela oraindik. Guztiontza da izan ere oso egoera bitxia. Izan ere merkatai eman aldiegun laguntza oro gutxi izango da. Hobeta da horregatik epeak horren kontuan ez izatea edo ez inposatzea eta ahalik eta gehien egokitzea behar dutenera. 73.000 hauek izan daitezela hasiera eta eman diezaiegun laguntza gehien behar dutenei ahalik eta azkarren aurrera ateratzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Norbaitek gehiago hitza hartu nahi du? Bai, Rodríguez jauna. Bai, kontua da hemen berriro agian PNV-ko batek esan ditzake arazo tekniko baten aurrean gaudelako, kontuen bate bat delako, eta gure ustez hemen egon bartzena zen hausnarketa bat edo azterketa bat, Elkarrekin Podemoseko ordezkariak esan duen bezala. Lehen proposamena jaso zenuenetik getxobono egiteko pasatu dira ez dakit 2 edo 3 hilabete izan diren, lehen proposamena jaso zenuenetik. Bidean izan ditugu baita ere egongo ziren bileren aginduak eta bileroik ez dira, naizta finkatutak egon, bileroik atzeratu dira eta ez dira inoiz eman. Eta esan bezala, tokiko ekonomia suspertzeko balio behartzuen ekimen bat, nahiko kaskar geratu da lehen begirada batean. Eta guri interesatzen zaigu, zeuren buruari galdetu dio zuen zergaitik geratu den horren kaskar. Tokiko ekonomia suspertzeko behar zuen dirua, baina kontzeptuz badaukazue hor akatz bat, gure ustez, eta da proposamen honetan dakarrena, eta tokiko ekonomian suspertzeko tokiko dendarien elkartei eman behartzen dioten diru laguntza bat kentzen diozue edo eskatzen diozue. Hori da kontzeptu arazo bat. Getxobonoa gaur abiatzen da ekainaren 25. Dendak zabaldu zuten okerrez banago duela hilabete bat, eta itxita egon ziren martxoaren 15-tik aurrera. Dendariak lehenengo hilabeteetan beraiek esan da oso bakarti sentitu dira. Udala oso urrun nabaritu dute, edo urrun baino gehiago desagertuta. Eta orain ekartzen duzuen Getxobon honek lortu dau 154 dendarien laguntza nola izateko, baina guztira 825 daude. Horiek dira zuek emaniko latuak, eta tabernei dagokionez 20 taberna atxikitu da honetara. Batzordean esan genuen, gure ustez, eta Elkarrekin Podemosek ere esan duenez, Getxobonoan parte hartzeko deialdia zabalik egon beharko du denbora osoan, eta batzordean entzun genituen arrazoiak zabalik ez egoteko ez dira arrazoiak, arrazoi horiek dira goiz batean konpondu daitezken arrazoiak, arrazoi tekniko oso txikiak dira. Beraz, berriro esaten dizuegu, zer da egin behar duguna? Zer da egin behar duguna denon ekarpenak kontuan hartu dezazuen eta denon iritziak entzunda, denon artean beste irtenbide batzuk bila ditzagun. Argi dago Getxobonoa planteatuta dokazuen moduan orain arte ikusten ari dana ez dala arrakastatzu suertatzen ari. Por resumir, pensamos que tenéis un problema de concepto. Uste dugu kontzeptu arazoa duzuela, izan ere
merkatari elkarta dinamizatzeko dirulaguntza bat kentzea, getxo bono egiteko, baina berez arazoa da. Orain behar dute dinamizazio gehien eta orain dirulaguntza kentzen diozue. Baina, gu ohituta gaude gobernu talde honen partetik hori ikustean, entzun eta entzun egiten dugu esaten duelako zer egingo duen, hori baino ez du egiten. Zer gertatu da? Bizpahiru hilabete pasatu direla, zuek getxo bonen lehenengo proposamenak jaso zenuetik eta ez ekonomi sustapen arlotik. Bilera asko egin bar ziren, telefono bidez, eta ez dira egin. Eta orain getxo bono atera da, eta porrota egin du hasiera batean. 835 saltokitik 154 atxiki dira. Hogeita berna. Ez da gehi pentsatzen jarri zareten zein den arazoa, sinadura digitala, edo bonoen zenbatekoa. Noski, hogeita bernatan €25 gastatu beharra dago jatetxetan, baina karo, kafetegi batean nola egingo dugu, deno batera joan da, bestela? Gatza izango da, €25 gastatzea, nola dinamizatu hori. Edo behar bada, berandu ibili zarete, eta azkenean, berapenekin kointzitu du getxo bonok, hori ere kontuan hartu beharko litzateke. Berriro esango dugu, badakigu astuna garela, baina uste dugu krisi larria datorrela. Eta ez gara jarriko esaten orduen arrazoia. Guztiok izango dugu arrazoia eta guztiok egongo gara oker, ziurrenik. Baina guztiok esan beharreko entzuten badugu eta proposamen guztia baloratzen hasten bagara, zinegotzi izan zeinez, edo elkartetako izan zeinez, behar bada ikasteko aukera izango dugu eta irtenbide hobea lortuko dugu udalerri honetako ekonomia beharko duenerako. Guri esan digute, bakarrik sentitu dira merkatariak oso bakarrik, eta orain, uste dute ez duela zerbait funtzionatzen. Galdetu haiei. Beraz, egiten dugun deia berbera da. Utzi ditzagun alde batera norberaren interesak eta jesar gaitezen guztio nahi dugunaren alde lan egiten. Eta bilerak egin behar direnean eta saber noiz egingo diren, gauza da bilera horiek ez direla bilakara bat segitzeko, baizik eta guztion artean elkarrentzuteko. Eskerrik asko, Rodríguez jauna. Partido Popularrak, zerbait ez? Bai, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Alkate Andrea, eskerrik asko. Lo primero es... Lehenik eta behin, puntua zehaztu behar dugu. Kontu emate bat da, ogasunaren arlokoa zehazki eta lotuta dago sustapen ekonomikoko transferentzia batekin, baina ez dago lotuta sustapen ekonomikoarekin. Beraz, bakoitzak nahi duen esan dezake, baina hori da zehaztu behar dena. 70.000 euro baino gehiago pasatzen dira partida batetik bestera. COVID-19 ondorioz ez da egikaritu eta partida horretatik 4.000 euro ateratzen dira getxo bono hori abian jartzeko. Eta horrek erosteko almen handia emango du, 7.000 eurokoa. Horiek dira datuak eta orain hasiko dira, bai, getxo bonoak, baina ikusiko dugu nola funtzionatzen duten. Ia 600 saltokik erabaki dute getxo bonoa aplikatzea. Eta aurten askoz gehiago izan dira. Nola nahi ere, bidea luzea izango da eta gehiago erabaki dezakete hau aplikatzea. Horrelako egoeretan eta funtzionamenduaren arabera, erraza da beste getxo bonoren bat ateratzea urtearen amaieran, 2021 beste momenturen batean funtzean. Edo sustapen ekonomikoko sailak pentsatzen duenean egokia dela. Nik jakin badakit, arloko zinegotzia den pertsonak eta sailak oroar, bakitela, elkarte kudeatzen dutela getxo bonoa, eta edonork kudea zezakeen, baina getxo enpresak kudeatuko du, haiek hala erabaki dutelako. Gero ikusiko dugu benetan interesatzen zaien, ez zaien interesatzen, eta batez ere, ikusi behar dugu zer nolako erabilgarritasuna edo irisgarritasuna duten hori erabiltzeko. Lehen 600 esan dut, baina 200 dira aplikatuko duten saltokiek eta aprobetxatuko badute, eta nik uste dut hala egingo dutela, oso interesgarria da ikustea herritarrek zer egingo duten. Herritarrak zain daude, eta hori nabarituko da kontsumoan. Hau da, udalerrian egiten duten kontsumoan, eta oso argi daukat urrengo edizioetan, etorkizuna oso ziurgabea da momentu honetan, baina guk uste dugu etorkizuneko getxo bono edizioetan are handiagoa izango dela atxikipena. Hau da, are saltoki gehiago hartuko dutela parte. Puntuaren gaia da nola finantzatzen den parte bat eta kontu emate bat da, transferentzia bat egin da, aurreko operazio bat egin da, aurrekontu batean, hau da, aurrekontuaren partida batean soberan egon da, kopuru bat, ezin izan delako egikaritu, pandemiaren ondorioz,
zerbitzu bat ematen zen aurretik eta ezin izan da egikaritu, beraz, soberakina erabili da 400.000 euro finantzatzeko getxo bonoaren kanpainan eta hori da kontu ematea. Gainerakoa, esan bezala, ikusiko dugu zein den funtzionamendua. Orain hasiko da eta gonbidatzen zaituztegu benetan hori erostera eta erabilera hori egitera eta gastatzera. 1.000.000 bat baino gehiagoko kopurua ezarri da eta obaria badago, 120ko obaria ezarri da kasu honetan eta hori da udalak jartzen duen kopurua. Hain zuzen ere, gure helburua da kontsumoa sustatzea udalerrian, ahalik eta gehien gainera. Mila esker. Asko, Uriarte jauna, beraz, 71. puntura pasatuko gineateke. 18/20/2020 zenbakitun dekretuaren berri ematea. Kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da, jakitun geratzea, kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren honekin. 1825-2020 zenbakidun dekretua 688.419,30 euroko zenbatekoarekin, 2024 kreditu gehitzea, COVID-19ko eragindako osasun krisiaren ondoriozko gizarte larrialdetarako laguntzen gastu handitzea. Bai, hitza, ez? Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, 72. puntura pasatuko gineateke. 2020-07-12ko Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetako hauteskunde mailetako kideen aukeraketarako zozketaren berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, hurrengo Eusko Legebiltzarrerako hauteskunde mailetako kideak aukeratzeko 2020ko ekainaren 15ean egindako zozketako emaitzen jakitun gelditzea espedientean agertzen diren bezala. Bai, Elorza jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko alkate anderea eta egun on guztioi. Gustatuko litzaidake puntu hau baliatzea zera esateko. Bai, ikusi dugu 3 eskola berri egongo direla hauteskundeak egiteko eta uste dugu pertsonen kopurua murriztu nahi dela. Hau da, ikastetxeetara bozkatzera doazen pertsonen kopurua murriztu nahi da, baina guretzat ez da oso neurri handizalea. Guk uste dugu udaletik gehiago egin genezakeela igogailuen erabilera saihesteko adibidez. Eta mahaiak kalean bertan egon beharko lirateke, gainera kontuan hartuta espazio itxiak saihestu behar direla, adibidez igogailuak. Badaude ikastetxe batzuk, zaharrak direnak, beti erabili direnak, 9 dira horiek, betiko ikastetxeak, eta badaude aretoak solairu desberdinetan eta horietara eskaileretatik edo igogailutik igo behar da. 3 berriak kalean bertan daude. Gustatuko litzaidake nabarmentzea zentzu honetan hizkuntza eskola. Bertan badaude zenbait mahai eta zenbait solairu igo behar dira bozkatu ahal izateko. Benetan, uste dut hori zuzendu behar dugula hurrengo hauteskundeetarako eta gobernu taldeari eskatzen diegu beste ikastetxe zerrenda bat sortzeko kalean bertan daudenak erabiltzeko igogailuak eta eskailerak saiesteko. Adinekoak daude gure udalerrian eta horiek eta mugikortasun murrizketa dutenek eskertuko dizuete. Ez dauka zentzurik udalak horrelako gauzak egitea. Lizentziak ematean, baimenak ematean, eskatzen ditugu denetariko arkitektura estopoak kentzeko neurriak eta gero ez dugu eredua ematen, ez gara eredugarriak. Badakigu egin behar dela, esfortzu bat egin da hauteskunde hauetarako, baina uste dugu eskasa izan dela eta gehiago egin beharko litzatekela. Gustatuko litzaidake ahalik eta lasterren konpontzea arazo hau eta kontu hau. Mila esker. Eskerrik asko, Elorza jauna. Eta honekin batera mozioen partera pasatuko gineateke. Beraz, PP
PP udal taldeak aurkeztutako mozioa daukagu hemen, zaborren eta estoldeariaren tasak jaistea COVID-aren eraginpenean dauden saltoki eta ostalariei. Andrade jauna. Muchas gracias, señora. Eskerrik asko alkate anderea eta egunon guztioi. Zaborren eta estolderiaren tasak jaistea COVID-19aren eraginpean dauden saltoki eta ostalariei. COVID-19aren pandemiak sortutako ezohiko egoerak alarma eta osasun larrialdiko egoera deklaratzea eragin zuen, eta ezohiko eta presazko zenbait neurri hartu beharra eragin du. Ikuspegi ekonomikotik, pandemiaren eragin ekonomikoa eta ondorioen iraupena politika publikoen arrakastaren araberakoa da, besteak beste, zerga, tributu eta aurrekontu politikena. Administrazio publikoek arau tresnak izan dituzte, eta horiei esker, zerga eta tributu arloko hainbat neurri hartu ahal izan dituzte, enpresarentzat eta bereziki autonomoentzat, sektore horiek jasan dituzten ondorio ekonomikoak arindu ahal izateko. Izan ere, arlo horiek bereziki zigortu ditu krisiak, eta oso garrantzitsuak dira jarduera ekonomikoan, enpleguaren sorreran eta mantentzean. Getxon, merkataritza eta ostalaritza oso garrantzitsuak diren herrian, hainbat neurri hartu dira laguntza hori emateko, baina gure ustez laguntzak berandu emateaz gain motz geratu dira. Gure ustez gehiago egin daiteke eta egin behar da, gure merkataritza eta ostalaritzari laguntzeko, horien establezimenduak itxita egon direlako pandemiak iraunduen bitartean. Popular udal taldeak uste dugu gure merkataritza lokalen gastuak murriztu egin behar direla eta murriztu egin daitezkela, eta horregatik proposatzen dugu 2020ko azken hiruhilekotik zaborra eta estolderia tarifa 175 jaistea, eta 2021 batean zehar 150 jaistea. Horregatik guztiagatik, Popular udal taldeak erabaki proposamen hau aurkeztu du osoko bilkuran aztertzeko. Lehenengoa, zaborra bildu garraiatu eta tratatzeagatiko tasa arautzen duen gure ordenantza fiskalean tarifa murriztu berri gisa, 5.2 artikulua, osasun alertan itzita egon diren enpresa edo merkataritza zergadunei, 2. eta 4. taldeak aplikatzeko izapideak hastea. Murrizketa hori aplikatuko da katastrobalioa 225.000 eurotik gorakoa ez duten lokaletan. Lehenengo urtean, 175ko murrizketa aplikatuko zaio dagokion tarifa orokorrari, eta 2. urtean zehar, bidezko tarifa orokorraren 150koa izango da murrizketa 2. Estolderiagatiko tasa arautzen duen gure ordenantza fiskalean, tarifa murriztu berri gisa sartzeko izapideak hastea. 5.2b artikulua osasun alertak iraun bitartean itzita egon diren tabernetako edo antzeko merkataritza lokalei aplikatzekoa. Murrizketa hori katastrobalioa 225.000 eurotik gorakoa ez duten lokaletan aplikatuko da. Lehenengo urtean 175ko murrizketa aplikatuko zaio tarifa orokorrari, eta 2. urtean zehar 155koa dagokion tarifa orokorrari. 2. mozio honen berri ematea dagokion udal komunikabideetan. Esan bezala, ulertzen dugu eta aurreko osoko bilkuran aipatu genuen oso gutxi egin dela eta oso berandu egin dela gure saltokiak, ostalariak eta merkatariak laguntzeko. Zergen eremuan ez da ezer egin, eta oposiziokok proposatu genuen eta guk zehazki proposatu genuen ordainagiri hori ez kobratzeko. Adibidez, zaborrena hori delako garestiena, eta hori ez ordaintzeko proposatu genuen hiruhileko honetarako eta ekainera arte ez kobratzeko. Esan zen, ez bazeudela arazo legalak hori ez egiteko, beste udal batzuek egin dute, baina guk badakigu beste batzuetan egin dela eta horrek esan nahi du bideragarria dela. Ez dago argi gainera zein den aplikatuko den arautegia terrasei dagokienez. Araudiak esaten du itxita bazeuden ez zaiela kobratuko, baina ostalariek ez dakite oso ondo ahalmena izan dute terrazak handitzeko, terrazen espazioa handitzeko, eta haiek pentsatzen zuten doakoa izango zela, eta ez handitu nahi baduzu espazioa ordainduko duzu. Kontuan hartu eta zein garestiak diren terraza lizentziak oso gutxik erabaki dute hori egitea. Beste kide bati esan diot oso saltoki gutxik erabaki dute getxo bonoan parte hartzea. 72 inguru dira, eta ez dira bakarrik 800 saltoki, 3.000 baino gehiago dira ilapaindegiak, aholkulariak, hori guztiak dira negozioak eta getxobonoan parte hartzezaketen horiek guztiek. Nik uste dut 3.000 direnla guztira, eta horietatik ez dira 200 heltzen, beraz porrota izan da. Asmoa oso ona da, denok eskatu dugu, baina nola ez, esan beharra dago porrota izan dela. Agian getxobonoaren tamainari dagokionez, betekizunei dagokienez, eta sustapen ekonomikotik aztertu behar da, porrotutza izan delako, ez da ulertzen. Handitu egin dira ukitutako sektoreak, lehen hilapaindegiek ez eukaten aukerarik bertan parte hartzeko, adibidez.
edo atzaskalak margotzen dituztenei, ez zitzaien ahalbidetzen getxobonoan parte hartzea, eta orain bai, eta are gutxiago daude, beraz bitxia bada. Eta ikusi dugu dirua eman zaiela, baina gutxi dela, oso eskasa, ez da nahikoa, kontuan hartuta beste udalerri batzuetan eman dena. Gure aurrekontuarekin alderatuz, noski, eta gainera, itzultzeko asmorik gabeko diru hori gainera irailean edo urrian helduko zaie eta oso eskasa iruditzen zaigu. Egin ahal da udal batzuetan hori egin dute eta oraindik epean gaude eta Zaborren eta Estolderiaren araua eta ordenantza alda dezakegu. Urrian hasiko da azkenengo hiruhilekoa eta gustatuko litzaiguke beherapen bat egitea haiei itxiera izan dutelako eta asko jaitsi direlako diru sarrerak. 175eko jaitsiera proposatzen dugu. Hauze da mozio proposamena gobernu taldeak aztertzeko eta zerbait egiteko urrian baldintza hori ezarrita egon dadin. Eta etorkizunera begira urrengo urtean 150eko berapena izan dezaten. Zergatik proposatzen dugu Zaborren eta Estolderiaren tasa jaistea? Getxokoa da handiena, alderatuz beste udalerri batzuekin. Oro har, saltoki batek, 75 eta 100 metro bitarteko saltoki batek, 500 euro baino gehiago ordaintzen ditu urtean Zaborrak ordaintzeko eta 415 ordaintzen da Bilbon, Gasteizen 160 inguru eta Getxon 503 saltoki orokor batek eta Bilborekin eta Gasteizekin alderatuz asko da. 300 euro inguru ordaintzen da tabernetan, Gasteizen eta hemen 500 baino gehiago, Berango oso hurbil dago eta saltoki batek 155 euro ordaintzen ditu urtean eta hemen berriz ere esan nahi dut 503 euro, 160 inguru taberna batek eta guk 500 Leioa ondoko udalerria da eta Zaborrengatik 150 euro inguru ordaintzen dute eta guk 500 baino gehiago. Beraz, gure saltokiek tasarik altuena dute eta aldundian hasi gara ondasun higiezinen eta zirkulazioaren zerga aldatzeko eta hori gero udalerrietara pasako da eta guk uste dugu funtsezkoa dela hori lantzea. Mozio proposamen bat da. Denbora daukagu batzordeak egiteko eta plenoak ospatzeko urrira begira, getxostarrek eta saltzaiek eta merkatariek zerga hobariak izan ditzaten baldin eta gure gobernu taldeak lagundu nahi badu getxostarren saltokiak sustatzen. Eskerrik asko. Ami Banderea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, coincidimos en algo Ados gaude zerbaitean. Orain arte hartutako neurriak esan bezala eskasak dira eta gehiago eta hobeak eskatzen dira. Gehiago egin daitekelako eta gure esku dagoelako. Eta ez bakarrik gure aurrekontuarekin proportzionalki, baizik eta kontuan hartuta zeintzuk diren ordaindu beharreko kostuak Euskadiko altuenetarikoak direlako. Errezetarik onena ez dakigu zein den, agian ez da tasak jaiste, baina ordenantzak berrikusi behar dira. Orain, ordenantzek lotzen gaituztelako eta oso zaila delako horiek aldatzea eta hobeto egokitzea egungo egoerara eta etorkizuneko egoerara. Berrikusiko ditugu eta berrikus ditzagun ordenantzak egungo premietara egokitzeko eta ahalik eta lasterren hobe eta are hobeak izango dira neurriak ostalari eta saltokientzat. Eta horrez gain, kontuan hartu behar ditugu kasu desberdinak. Badaude ondasun higiezin desberdinak dituzten pertsonak. Ez da gauza bera hoberen dauden pertsonei laguntzea edo okerren dauden pertsonei laguntzea. Ez da gauza bera enpresei edo saltzaile txikiei laguntzea. Mozioaren gai zehatzera joz, uste dugu egokia dela ordenantzak aldatzea, baina gauza batzuk uzten dira kanpoan. Badaude pertsona batzuk errentak ordaintzen dituztenak eta jabeak ez direnak. Agian aurrera pauso bat da, baina agian mailakatua izan behar da. Agian ez da muga bat ezarri behar. Ez dakigu zergatik jarri den kopuru hori 225.000 eurokoa, baina gerta daiteke lokal desberdinak edukitzea kapital handiarekin eta jabe batek lokal bakarra edukitzea, baina hori baino gehiago balio izatea. Guk uste dugu irizpide gehiago hartu behar direla kontuan eta kontua edo helburua ez dela zerga guztiak modu orokorrean jaistea.
ziurazki, joan dele hilabetean esan genuen bezala, oso neurri zehatzak aztertu beharko genituke sakonago eta patxadaz, teknikariekin batera, haiek hobeto ezagutzen dituztelako murrizketa desberdinak eta dauden muga desberdinak. Espazio bat partekatu behar dugu gure proposamenak trukatzeko eta partekatzeko. Gobernu taldeak esan du espazio bat sortuko dela eta berriz ere bilduko garela. Horrelako ekimenak eta beste asko partekatzeko. Laburbilduz, guk uste dugu oso garrantzitsua dela ordenantzak aldatzeko izapideak abiaraztea. Positiboa izan daiteke, baina guk uste dugu modu osoago batean lan egin dezakegula. Baina hala ere, eskertzen dugu egindako proposamena. Mila esker. Amio Anderea, Diaz Anderea, zeurea da hitza. Mila esker, non den hori. Bueno, nos consta... Datuak ezagutzen ditugu eta oro har jabeek ordaintzen dituzte ordainagiriak. Beraz, Alderdi Popularrak proposatzen duen bezala, tasak jeistea laguntza bat da jabeentzat. Eta ez dakigu benetan horrek eragingo dien maizterrei horiek kudeatzen dituztelako saltokiak eta haiei eragin dielako pandemiak. Eta gainera, haiek jasan dituztelako beherapen horiek eta jaitziera horiek. Guk uste dugu hobe dela zuzenean laguntzea ostalariak, saltokiak eta merkatariak. Eta hori egin izan dugu. Getxobonoen bidez lagundu nahi izan dugu eta hori egiten jarraitu behar dugu. Dirusarrerez gain, herritarren dirusarrerak hor egongo dira, getxobonoaren bidez dirusarrerak emango dituztelako, eta horregatik aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eta Bilutik Rodríguez jauna, zeurea da hitza. Bai, beitu, maiatzaren 27an egin genuen bilera batean alderdi guztion ordezkariak eta bitekariak dagoeneko maigaineratu ziren hemen mozio honetan alderdi popularra dakartzan neurriak, ezta? Bilera hartan, eta asko kostata hori ere egia da, Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariak eztabaidarako marko hori mantentzeko konpromiso hartu zuen, eta marko hori mantendu behar zen honelako eztabaidak izateko. Pasaden asteko batzordean, Eusko Alderdi Jeltzaleko bozeramaleak bilera dituko zuela agindu zigun berriro, hori bai, zertarako ez zitzaigun oso argi geratu. Guk ulertu genion, aginduta zegoenez dituko zuela sikiera, itzulketa bat egiteko, baina etzen hori marko honen helburua. Eztabaidatu eta denon artean adostu hori zen helburua eta ez gobernuak egiteko asmoa duena entzutea. Baina hilabetea pasada eta bilerarik ez da ditu. Eta hilabetea, ostalari eta dendarientzat oso denbora luzea da. Hilabete batean ordaintzen dira hainbat tasa eta izaten dira hainbat galera eta irabaziak urriak dira oraindik. Baina hilabetea pasada dagoeneko, eta ez dakigu zer egingo den horrekin. Egia da, tasen kontua igual ez dela erderaz esaten dana la panacea, baina tampoco es la panacea creerse lo que uno va diciendo por ahí. Los 3 millones no son... 3 milioi euro ez dira emango sustapen ekonomikorako. 1,5 gehi 4.000, 1,9 gero maskarak eta bar. Zifrak nahi ditugun bezala eman ditzakegu, baina azken finean zifrak direnak dira. Prozesu luze honek zelantza asko sortzen dizkigu, marko horren helburuaz, esaten dugu ez dugu ikusten naizta agindu bezala, ez dugu ikusten gobernu taldetik benetako konpromesua marko horrekiko, eta oker bageunde aitortuko genuke oso pozik, baina ez du ikusten. Eta zentzu horretan, ederki ondo ulertzen dugu Alderdi Popularrak egiten duena, da mozio bezala planteatu. Azken finean, marko horretaz ez da fidatzen, gobernu taldeak agindu zuenaz ez da fidatzen eta mozioa planteatzen du. Gu printzipioz ez gaude tasa eta zergen jeitxieraren alde, baina salbuespenezko egoerak eskatzen dituzte salbuespenezko neurriak, eta proposamen hau zaharra da, Alderdi Popularrak egin zuen bere garaian, eta guk zehazki egin genuen martxoaren 18an. Sarama tasak, terraza tasak eta estolderia tasa jeistearena. Martxoaren 18an, eta gaur da, ekainaren 25. Eta hitz egiten ari gara, urte hontako azken 3 hilabeteetan egiteko zerbait.
Beraz, guk ondo ematen dugu proposamena, ontzat ematen dugu, gauza batzuk Andrade jaunak esan duen bezala, agian jeitxiera hori izan daiteke edo beste batzuk, edo neurri batzuk jarri daitezke, gure ustez adibidez, Sara Matasaz hitz egiten baldin badugu, udalak daraman birziklai prozesu guztiekin konpromesua adierazi beharko litzateke, baita ere, baina hori dira, aipatutako marko horretan eztabaidatu beharko genituen gauzak. Decía que no somos muy partidarios en general de... Oro har ez gaude zergak jeistearen alde, politika publikoak ordaindu behar direlako, oso ondo dago eskatzea horiek, baina ordaindu behar dira gero. Egia da, ezoiko egoera batek, ezoiko neurriak eskatzen dituela, ez genekien zer gertatuko zen eta aurre egin behar izan diogu. Orain, ezoiko neurriak behar ditugu. Martxoaren 18an antzeko proposamen bat egin genuen, eta hori jorratu zen orain dela hilabete bateko bilera batean. Eta zin egin zitzaigun, marko bat ezarriko zela horrelako eztabaidak izateko. Ez da bilera hori ospatu, orain dela astebete, zinegotziak, Ogasun zinegotziak eta bozeramaileak, EAJaren bozeramaileak zin egin zuen bilera ospatuko zela, itzulketa bat egiteko, baina bien bitartean, saltzaileekin, ostalariekin egon dira, eta esan diete, agian jaitziko dituztela tasak, eta agian zerbait egingo dutela ikusteko zein den saltokien eta ostalarien erantzuna, baina ez da oso ona izan. Gero, deitu zigutelako laguntza eskatzen. Oso ondo ulertzen dugu Alderdi Popularra zain ez egotea. Guk uste dugu hori dela esparru egokia, marko egokia, baina ulertzen dugu Alderdi Popularraren proposamena. Ez da fidatzen gobernu taldeaz, gustatuko litzaidake akatsa egitea eta oker ibiltzea, baina logikak esaten du, ez 40 segundu falta zaizkit. Emango diogu. Eta esan dudan bezala, bai, ez da egokia, baina salbuespeneko egoeretan mantendu beharko genituzke egoera horiek, eta beraz, alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eta Uriarte jauna, zeurea da hitza. Bai, Alkatanera, eskerrik asko. Bueno, yo antes... Eztabaidarekin jarraitu aurretik gustatuko litzaidake datuak ondo ematea. Webgunetik atera ditut, ez da nik daukadana, ez dira nire datuak, denontzat daude eskuragarrik webgunean eta Alderdi Popularrak ikus ditzake. 2020ko ordenantza, tarifa zein da? 2.a, hori da artikulua, orain hitzez hitz irakurtzen ari da ordenantza, eta bai, azaleraren araberakoa da, eta datu desberdinak hartzen ditu kontuan. Nik ez ditut ikusten Eduardok emandako zifrak, eta are gutxiago hilean ez da hori ordaintzen, urtean agian, baina uste dut oker bat egin duela Eduardok bere hitzaldian. Batzuek 40 euro inguru hilean. 75.100 metro bitartean, 125, horiek dira kopuruak eta kalearen araberakoak dira. Eta 3 hilean behin ordaintzen dituzte eta zifra horiek ez dute gehitzen kopuru horiek. Ez dituzte gehitzen kopuru horiek, ez dira kopuru horietara heltzen, baina beno. Lehenengo kategoriakoak ere ez dira heltzen kopuru horietara. Zuek zifra horiek dituzue, noskietan nonbait aurkitu dituzue, baina gustatuko litzaidake aktan jasotzea nik esan dudana. Eta indarreko egungo tasa eta tarifa agertzea. Hori gustatuko litzaidake aktan jasotzea, batez ere errealitatea eta Eduardo Andradek esandakoa alderatzeko, ez dute esaten oker dagoenik eta faltsua denik. Ez, baina egiaztatu behar da benetan egia den. Niretzat ez da oso logikoa eta ez ditut zifra horiek aurkitu. Uztailean, 5 taldeak bilduko gara eta teknikariak egongo dira bilera horretan. Aurreko informazio batzordean esan bezala. Ez dugu data ezarri, baina uztailean izango da. Zergatik, bilera horren helburua zera da. Informazio gehiago eta hobea edukitzea, hori da helburua. Hain zuzen ere, 2021 baterako tasetan aurrera egiteko eta denbora daukagu hori egiteko eta uztaila bada hilabete ona lan egiteko eta irailean horiek eukitzeko. Hala?
gainditu nahi duguna eta bilera hauek egin nahi dira, saltokiekin, ostalariekin, sustapen ekonomikotik egin dira, eta bakarrik kobratu nahi da emandako zerbitzuagatik, eta eman ez den zerbitzuagatik ez da kobratu nahi. Hori da araudiak albidetzen duena. Zerbitzua eman ez bada, ez da kobratu. Terrazak ez da kobratzen baldin eta itxita egon badira. Horrelakoa da. Getxo kirolakek ez du kobratu eman ez duena. Musika eskolak ez du kobratu eman ez duena. Hori tasa guztietan. Gero, itzuliko da, parte proportzionala, aurretik emandakoa, edo zuzenean ez da kobratu, eta getxo kirolaken oso kopuru nabarmena jaitsiko da. Beraz, kontua ez da zenbat diru dagoen baizik eta zerbitzua eman den edo ez. Eta hori, lege kontu bata, eta denok eztabaidatu dugu, eta gainera txosten tekniko bat egon da hori egiaztatzeko. Eta gainera helarazi da, agian ez zaudete ados, eta bakoitzak nahi duena pentsa dezake, baina legezkotasuna da, eta udal bakoitzak bere araudia dauka, eta bestela, foru araudira jo beharra dago. Horregatik aipatzen da 2021 bata, eta bai, hala da, baina esan bezala informazio gehiago behar da. Zergatik, kontua da hori gainditzeko kostu bat dagoela. Hau da, aukera kostu bat dago, diru sarrera hori agian beharrezkoa da bestelako politika batzuk garatzeko eta lagundu alizateko saltzaileei, merkatariei eta ostalariei eta beste pertsona batzuei noski, krisialdian zehar egin dugun bezala. Nabarmentzekoa da, Carmenek esan bezala, maiatzean lortu genuen informazioaren arabera, hau da, Urpartzuergoak informazioa eman zigun, eta ordenantza honen inguruko informazioa eman zigun, eta horregatik egin genuen txosten tekniko hori jakiteko zertaz ari ginen. Bereziki, merkataritza eta ostalaritza jarduerak aztertu genituen, eta 2000 likidazio baino gehiago egon dira, eta 120 inguru, hau da, 2020an kobratuko direnen 120 titularra ez den bati kobratzen zaizkio. Horniduna hori jabeari dagokio oroar. Beraz, datuak gurutzatu egin ditugu eta gurutzaketa horiekin ez ditut datuak asmatu. Denok dakizkigu datu horiek, denok ezagutzen ditugu. Eta ondoriozta dezakegu tasa hori ejeisteak jabeei eragingo diela. Getxon hori gertatzen da, agian beste udalerri batzuetan ez, baina 2020ko datua kontuan hartuta merkataritza, ostalaritza eta saltoki egitura nolakoa den, gehien bat jabeei eragingo diela. Hori da ondorioa, eta ez ustiapen ekonomikoa egiten duenari. Ez die horiei eragingo, eta datuak gurutzatzean ez dugu zifra zehatzik lortzen, baina erdia baino gehiago ziur. Erdia baino gehiago jabei eragingo die. Tasak jeitziko ditugu 6 edo 7 lonja dituzten entzat? Ez, politika egin behar da bereziki jarduera garatzen duten horientzat onurak lortzeko 5 minutu dira, ezta? Bai, horregatik hain zuzen, 5 minutu direlako, agortuko dituzu. Vale. Bueno, orain, agortzen dute jarraian, bitxan da, ezta? Bai. Daukazu bat, 5 minutukoa eta gero beste bat 3 minutukoa. Daukazu 20 segundu. He tenido que puntualizar lo que decía Eduardo. Zehaztu dut, Eduardok esandakoa eta denbora galdu dut, baina hurrengorako bukatuko dut. Zateko nahi baduzu. Gero bukatuko dut. Ongi ba. Aurrera egingo dugu. Andrade jauna, seguridad da txanda. Orain 3 minutu ditugu. Bai, gracias, señora alcaldesa. Realmente... Eskerrik asko alkate Andrea, benetan tristea da, ekonomi sustapeneko zinegotziak hau ez ezagutzen. Nik urteko kuotak aipatu ditut. Zuk esan bezala, hilekoak esan duzu, baina ez ni urteko tasez ari naiz. Eta bai, nik ere etxeko lanak egin ditut. Hemen, ordenantzaren 2. puntuan, merkataritza arruntageri da. 75 eta 100 metro bitartean, 125 euro iruleko bakotxean. 530 esan ditut, ez da, hori. Bueno, lehenengo kaleetan, ez 5. baina hori merkataritzaren kasuan bakarrik ostalaritzan metron arabera doalako. Ni bat hartu dezake, eta azken finean, nik udale guztiekin konparatu dut izan duen guztiekin homogeneizatzeko. 530 euro ateratzen da azkenean. Beraz, nik emandako datuak argitaratutakoekin bat datoz, eta ni lehen aipatu ditu Gasteiz, Berango, Leioa, eta hemen ditu guztiak inprimatuta datuak. Gero pasatuko dizkizu konparatu alizateko eta ikusteko Getxon 503 ordaintzen ditugu, 415 Bilbon, Gasteizen 400 piku,
Hemen, zabortasak karestina dira haiekin aldadeatuta. Eta aitzakia da tokiko jabei egingo diegula onura. Ba ez, berriro diot, orain ez dakizu saia nola dizareten, baina ezke zinegotzi batzuk oso ondo dakite nola funtzionatzen duen. Gauza da, lokailuaren ordainagirian, kasuan 90, 100 ordainagiria inkilinori pasatzen zaiola. Nik ez dugetzen bakar bat ere ezagutzen, zaborren tasa ordaintzen ez duenik saltokian. Nik aholkularitza kontuetan 25 urte daramatza. Kontratu legalak egiten ere bai, ez du jabeak ordaintzen, ez egin historia hori. Ez esan hori, ez da egia eta. Ordainagiria ez du jabeak ordaintzen. Gauza da, zaborraren guztia ordaintzen denean, bauren partzuergoan ordaindu egin behar dela, eta azkenean inkilinoak ordaintzen du. Eta sok egiten duzuna trampa bada, gezurra da, inkilinoak ordaintzen du beti. Baina, bueno, berdin du. Zuek esaten duzu aitzakia dela, jabeak ordainduko duela, baina gero, merkatari batek saltokia ireki nahi duenean getxolanen ikastaro bat egiten du, eta behari hau existitzen da. Existitzen delako. Gaur egun ordenantzan dago. Carmen badago. Merkatari batek, norbaitek, saltoki bat irekitzen duenean, lehenengo 2 urteetan getxolanen ikastaro egiten du. Eta gauza da, 195ko baria duela lehen 2 urteetan, da gero 150. Norrentza da onura, jabearena edo saltoki ireki duenarena. Zuek esaten duzu hori guztia, kontraesan gisa, ez da? Gauza da, aurreko hiruilakoa ezin ez duzula nahi izan barkatu eta orain zer nahi duzu gutxiago ordaintzea. Gauza da, pertsona horrek itxi izan balu 3 hilabetean gero getxolaneko ikastaroa egin eta gero berriro irekitzen du eta onura hori du. Eta gero guztia tiroian aguantatu duenak ez dauka. Gauza da, kontu hartzaileak behartu zituela guztiak kopuru bat zehaztera. Eta nik azkenean araudia dagoen moduan hartu dut eta kasu honetan aztertu egin dut. Baina esaten da zin dela inposatu, bai egin alda, nahi baldin bada. Ez badugu egin nahi, goazen kalera, merkatari eta ostalarien gana, eta esan ez dugula hobari hau ezartzeko asmorik izan. Díaz Anderea, Amio Bandera, barkatu. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, no hace falta tampoco ser una experta. Nik uste dut ez dagoela zertan aditua izan beharrik ikusteko getxoren kasuan tasak oso altua direla eta hemen bizitzea oso garestia dela eta saltokia edo beste dozein negozio hemen izatea ia privilegioa dela. Gure saltokitan dugun krisi hau Covidaren aurretik zetorren bestela joan kale nagusietatik eta ikusiko duzu gero eta gutxago daudela. Orain badakigu ere larriago izango dela kontuan. Era berean, Bildutik esan bezala ulertzen dut deskonfiantza bat egon daitekeela promestu ziguten bilera horren inguruan behar bada ez delako egingo edo gehiegi atzeratuko delako. Eta batez ere nondik dator beldurra hau? Luzatzen dugun bakotzean horrek esan nahi du saltokiak itota egongo direla. Horren bestez, ni behintzat bat nator deskonfiantza horrekin nik ere daukat eta benetan posten hau gobernu taldearen partetik entzuteak uztailerako planteatuko dutela bilera. Hori bai ikusiko dugu gero saltokiek zer uste duten. Ea ezer lortuko dugun uztaileko bilera horrekin eta ea epe laburrera laguntza lortuko duten hori behar dutelako eta ahalik eta azkarren hau lortzeko lan egingo dugu eta zuen proposamen alde egingo dugu ahalik eta azkarren egin dadin. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amio Anderea. Ez daukagu hemen eta Rodríguez jauna. Sí, es que acabamos de vivir la demostración visual. Nik ustot ikusi dugula eta entzun dugula zein den gobernu talde honen jarrera. Eusko Alderdi Jeltzalearen bozeramaileak zera esan du. Andraderen datua puntualizatu behar zituenez, denbora galdu duela hitz egiteko orduan, hitzeldi denbora galdu duela. Metafora da, izan ere horrela, Andrade jauna entzungo zuketen. Ez uste zenuen Andrade jauna esaten zegoena. Gauza da, hileko kuotaren ordez, gero esan duela zer esan nahi izan duen urteko tasa alegia. Zuzendu du bere burua. Eta benetan, guk esan behar izatea, Andrade jaunare hitzaldia benetan ondo doitutakoa izan dela, esan ere zuen nahi duzuen erazoazte da. Entzuten duzue, entzun duzuen hori, uste duzu entzun duzuela, baina ez benetan esan dena. Baina argi dago. Aitzakia hau esatean, tasa hau jabeak ordaintzen duela, bai, baina kontu korrontean horrena da. Izan ere, nik tabernariak ezagutzen dut, eta guztiok alokairuan daudenak, eta ezagutzen dut
alokairuan dagoena eta jabea. Eta jabeak ez du ordaintzen ura edo alokairua. Tabernariak. Noren izenean dago, segunik jabearen izenean, baina tabernariak ordaintzen du. Eta kontu oso erraza da. Ekonomi sustapeneko laguntzak ematen direnak jabearen bila doaz eta esaten dute hau zuretzat bari bestarentzat da edo nola doa hau. Gauza da, benetan lan egiteko borondatea badogen eta benetan espero dut uztailan bilera hori egitea eta benetan lan egiteko borondate zeltzea uztailera, entzun dezagun eta har dezagun bestean iritzia ere bai eta orduan egin ahalko dugu aurrera. Eta ezer gehiago gure partetik, nik uste dut mozioa beharrizanetara egokitzen dela momentu honetan, eta ostalariak, zein ostalaritzako langile guztiak, longen jabeak baita ere, haiek ere egin dezaketela esfortzu bat, eta aldeko bozka emango dugu. Baina, bozka hau eman arren eta gobernuak daukan gehiengoak azkenean autun batu arren espero dugu bileran hau lantzeko aukera izatea, uztailean. Guk aldugun borondate guztia jarriko dugu, eskerrik asko. Eta Uriarte, jauna bigarren txanda. Pues se agradece que se lo escuche también. Eskerrik asko entzutea. Nik datuen gurutzatze honekin azaltzen aritu izan naiz, Getxon, ehuneko handi bat, jabeaz den norbaiten kontu korrontera kobratzen dela. Hau da, alokairuan dagoena. Gainerako guztian jabearen kontu korrontetik pasatzen dira. Zifra dira. Ni harrituta geratu nintzen, baina zifreko hori diote. Jabearen kontu korrontetik pasatzen da, eta jabearen ez den kontu korrontetik pasatzen direnean, kasuna ehuneko 6 izaten da hori. Eta ziurrenik izango da lokairuan dagoen norbaiten kontu korrontea. Ni harrituta geratu nintzen da horregaitik joan nintzen begiratzera eta datuak ikustera. Hemen datuak ditugu. Eta esan bezala, ehuneko 80 jabeari, lonjaren jabeari pasatzen zaio, kobratzen zaio. Nik ere badaki nola funtzionatzen duen, nik ere badaki. Baina, kobratzen den kontu korrontea, jabearena ez den kasuak ehuneko 18 baino ez dira. Ziurrenik jaisten badugu, segurenik jabeak esango dion klin hori berak ordaintzeko. Segurenik, baina behar bada ez. Beraz benetan adostu behar dugu zein neurri mota sarri behar den, eta haiekin kontsultatu dugu. Merkataritza eta ostalaritza sektoreko jendera harrituta geratu zen, baina hori da realitatea. Beraz jaitsi daiteke, baina horrek ez digu bermatuko dirua benetan jarduera gauzatzen ari denari joango zaiola. Ziurrenik bai. Noski jabeak azken finean esango diolako begira hau pasatu diate. Baina ehuneko 80 egin beharko du, eta zifra dira ez ditut asmatu, datuak gurutzatu ditu, teknikoki egin dugu baliespen bat egin ahal izateko, ezta? Badakit, ziurrenik harrituta egongo zarete guztiak, baina realitatea hau da. Hirugarren baten kontu korronta ehuneko 18 batean ematen da, eta hori dio teknikariak. Datuak alderatu ostan, eta uztailean bilera hori egingo dugu bai, noski, esan bezala. Eta, tasarena honetzitakoaren ostean, hainbat taberna, hainbat kategoria eta kale daude, Eduardo aipatu ditu kopuru batzuk, eta azkenean esan du zifra zuzena, ni lasai geratzen naiz, ni badakit lehenengo kategoriakoa dela, eta listo. Ez gara horren inguruan ari, baina, berdin du. Nik nahiago du tasak ondo egotea elkarrezen gainatzeko. Eta publikoa dira. Berriro diot, uztailean egingo dugu bilera hori, eta aurrera egiten jarraituko dugu, iraiurrirako azken finean izapidetu behar direlako zer ordenantzak, eskerrik asko. Eskerrik asko Uriarte jauna, beraz mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Abstentziorik ez, eta aurkakoak PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Beraz, bertan bera geratzen da. Honekin batera, 74. puntura pasatuko ginateke. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa dugu. Bidegorriak erabiltzeko araudia. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Udalerri gehienetan, gure ingurukoak barne eta segurenik lokomozio bide osasungarri eta eskutsatzaile bat sustatzeko interesa dela eta gero eta ohikoagoa da bidegorriak ezartzea. Hasiera batean azpiegitura eta Coño. Bidegorri.
Zinegotzia barkamena eskatu du okerreko mozioa irakurri duelako. Perdone. Estoy en la inopia. Perdón. En la mayoría de los municipios, incluidos... Udalerri gehienetan, gure ingurukoak barne eta seguruenik lokomozio bide osasungarri eta eskutsatzaile bat sustatzeko interesa dela eta, gero eta ohikoagoa da bidegorriak ezartzea. Hasiera batean, azpiegitura eta bide horiek bizikleten zirkulaziorako pentsatuta daude. Gure udalerria ere ez dago errealitate horretatik kanpo, eta horrelako azpiegiturak gero eta gehiago hedatzen eta sartzen ari da. Bestalde batetik, gizarte erabilerek gero eta garraiobide desberdin gehiago eskaintzen edo gehitzen dizkiote bizikleta klasikoari, hala nola bizikleta motorduna, patineta elektrikoa, patinak... Bidegorriek berezko seinalea dituzte naiz eta gure udalerrian seinaleztapen hori urria den eta dagokion ordenantzan ia agertu ere ez den egiten. Seinale horiei buruzko aipamenak udalbideen araudian oso urriak ez ezik, azalekoak baino ez dira, da nola nahi ere ez du batere garrantziarik eta ez du balio gure udalerrian bide horiek benetan erabiltzeko. Bestalde batetik gaur egun bidegorriak denak balio duen gune bihurtu direla ikus dezakegu. Hau da, de facto bidegorriek bizikletak, ohikoak eta motor elektriko dunak, patinak, patinet elektrikoa, korridoreak eta baita gurpil aurkiak ere ibiltzeko bide mota osatzen dute. Era berean ikus dezakegu bide horien erabiltzaileek ez dutela inolako errespeturik ezarritako seinaletikarekiko eta zehatzago esan da zebrabidekiko. Ildo horretatik, oinezkoak, eta baita zebrabidetan ere, harrapatu dituztela jakin dugu. Laburbilduz, bidegorrin egungo egoerak eta herritarrek bidegorrin erabilera areagotzeak araudi espezifiko eta berariazko bat eskatzen digute bidegorrin erabilera eta funtzionamendu egokia ezarriko duena argita garbi, denok ulertzeko moduan, halako moldez non zalantza guztiak argitu eta herritarrek jakin dezaten zer egin horrelako bidetan. Horregatik guztiagatik popular udaltaldeak honako aurkezten du. Bat, bidegorriak erabiltzeko araudia idaztea. 2, bidezkuntzako ikastaroei berrekitea eta 3, mozio honen berri udal komunikabidetan ematea. ¿Vas a seguir interviniendo? Hitz egiten jarraituko duzu, transakzional bat daukagu eta hor ere beste bat daukagu. Beraz, Arregi jaunak uste dut emendakin bat daukala, transakzional bat, eta Mie banderak ere bai. Irakurri nahi baduzu. Vamos a leer la enmienda que hemos preparado. No sé si se escucha bien. Desde el Grupo Municipal Elkarrekin Podemos Elkarrekin Podemos udaltaldetik honako ordezkapen emendakina proposatzen dugu erabaki proposamen lehenengo punturako eta honela geratuko litzateke idatzita. Trafikoaren erabileren eta soinu arazoa ditugu, barkatu eragozpenak, orain bai. Berriro diogu, Elkarrekin Podemos udaltaldetik honako ordezkapen emendakina proposatzen dugu erabaki proposamenen lehenengo punturako eta honela geratuko litzateke idatzita. Bide publikoen trafikoaren erabileraren eta segurtasunaren antolakuntza ordenantza eguneratu eta aldatzea eta erazkin espezifiko bat barne hartzea bidegorrin erabilera arautzeko eta diot, 2. eta 3. puntuak mozioan esan bezala geratuko lirateke. Beraz, lehenengo punturako bakarrik. Bien, y por otro lado... Ondo, eta bestalde batetik daukagu beste emendakin bat, ordezkapen emendakin bat, zuek irakurri eta horrela biak izango dituzu eta erabakiko duzue. Eskerrik asko alkate Andrea, gure proposamena, beste udaltalde batzuk ere bat datozena da, arrazoizko epe batean, araudi berria izatea eta bidezkuntza hitz egitetik hiriko mugikortasun jasangarria hitz egitera pasako dena. Hori proposatzen dugu gure emendakinean, proposamenaren edukia bera aldatzea eta beraz lehenengo puntua aldatzea. Eta izapideen kasuan, esatea, ordenantza berri bat egiteko izapideak aldatu hasi behar direla eta 2. puntua kendu eta 3. bigarrenaren ordez jartzea. Hau da, mozio honen berri ematea komunikabidetan. Eskerrik asko. Sí. Bien, aceptamos la transaccional. Onartzen dugu Elkarrekin Podemosen emendakina, baina ezin dugu bestea onartu. EAJaren ezin dugu onartu, izan ere guretzat
bidezkuntzako ikastaroi berriro ekiteko puntua ezinbestekoa da. Muy bien, pues la defensa, por favor. Defentsa, mesedez. Bueno, la verdad es que poco más se puede decir. Bueno, egia esan, ez dakik gauza gehiagorik esan dezakedan, guztia esan da geratu delako. Gure udalerretik joan da ikusiko dugu, bidegorrietatik ibiltzen direla, guzteran modu guztietako ibilgailua, patinete elektrikoa, motordunak zeinez, bizikleta, patinetan jendea, jentea korrika, remolkedun bizikletak eta aurrak edo txakurrak bizikletetara lotuta guztia ikus dezakegu bidegorrietan. Egoera hau arriskutsua da. Ordenantza berri ikusi dugu eta ikusi dugu bidegorriak gainetik aipatzen direla eta ez daudela araututa. Azken finean, ordenantzan egiten zaien erreferentzia oso txikia da. Gauza da, 2001 urtekoa dela ordenantza da gezurra dirudi. 2020 urtean gaude begira erabilera nola aldatu diren eta begira ze araudi zaharkitua daukagun. 2001-etik ona asko aldatu dira erabilerak eta orain hutsune legal bat daukagu. Herritarrek konpondu dute haien modura egokituta egokien iruditzen zaiena. Eta bidegorria zer bihurtu dira? Guztia balio duen espazioak. Autoak izan ezik, noski. Bidegorriekin gertatzen den beste zerbait da, ez dagoela ia seinalerik. Gauza da ematen duela seinaleak orientatibak izan behar direla bakarrik, ez titulako inok errespetatzen, adibidez zebrabideetan ikusiko zenuten. Ez da patinete edo inor gelditu oinezkoak aurrean izan dituenean. Horregaitik atropelloak eta daude zebrabideetan, bidegorrietan bertan behar bat hasi beharko gara pentsatzen, dena jartzeko aukera horretan, batez ere erabiltzaileen kopurua mugitzeko. Azken finean uste dugu oso beharrezkoa dela araudi bat bidegorrietarako, baina araudi hau honetzioaren ostean, herritarrek ezagutu beharko dute errespetatzeko. Horretarako onena bide hezkuntzako ikastaroi berriro heltzea da. Hezkuntza da lehenengo aukera zeapenen aurretik. Amaitzeko, nik defentsa honetan aipatu dut ordenantza behar dela, edo bidegorriak arautu behar direla, eta argi dagoenez, onartzen dut, Elkarrekin Podemosek proposatutakoa esaten du, araudi generikoago bat egin behar dela, bideen araudia generikoago bat, eta horrela, 2001 urteko araudia eguneratzeko. Guztio dakigu, guzti zarkituta geratu dela, eskerrik asko. Gracias, señora. Eskerrik asko, Elorza jauna. Bai, Ami Banderea, zeure daitza. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, lo primero, agradecer... lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot Alderdi Popularrari gure proposamena onartzeagatik, eta esan nahi dut baita ere bizikleten eta bidegorria antza askotan agertzen dela osoko bilkura honetan, eta hala izango da. Are gehiago orain, guztiok dakigu bizikleta gero eta protagonismo handiago irabazten ari dela gure kaleetan, eta egia da baita ere, gero eta gehiago erabiltzen ari dela beste garraio bide motaren bat, autoaren ordez, patinete elektrikoak esate baterako, motorrik gabeko patinak, eta bar. Hori bai, zuek testuan esaten duzue, erabiltzaileek azkenean erabakiko dutela seinaleak ez errespetatzea. Baina ez dut uste, nik askotan hartu du bizikleta eta ikusi du zuek esandakoa baino gehiago errespetatzen direla seinaleak. Guk ez ditugu datu zehatzak, baina ere ez dugu uste atropelloen indizea bizikletekin egindakoa, ez dela horren altua denik eta hori jakinda zenbat jendek erabiltzen duen garraio bide hau getxon, baina beti datorrondo kontzientziatzea seinale gehiago jartzea eta neurri batzu martxan jartzea egoera hobetzeko, zalantzari gabe. Erabaki proposamenak aldatu direnak kontuan hartuta proposatzen da araudi berri bat izatea bidegorrien erabilerarako. Ulertzen dugu zuek esan bezala ia da 2001ko ekaineko ordenantza badago, baina begira noizkoa den eta bertan trafikoaren erregulazioa lantzen da, erabilera publikoko bideena, zein hirikoena, eta uste dugu askoz erabilgarriagoa dela aldatzea, jada dagoena aldatzea. Esan ere 20 urte ditu ia, eta erabilerak aldatzen joan dira 2 hamarkada hauetan, eta hainbat zentzutan gainera. Bada garaia, ordenantza hau eta beste asko eguneratzeko. Aurreko puntuan esan bezala, obsoleto geratu direlako, eta bertan ez direlako islatzen gure bizimoduaren beharrizanak. Eta bidezkuntzari dagokionez, bai, ekimen ona izan daiteke
ere ikastaroiek berriro martxan jartzea. Edukia berrikusi beharko litzateke, egungo erabileretara egokitzeko. Baina bai, ekimen hona iruditzen zaigu, eskerrik asko. Eskerrik asko, Amieba Anderea eta Aio jauna, zeurea da hitza. Sí, gracias, alcaldesa. Joder, hay tantas cosas que hay que quitarse. Eskerrik asko, alkate Andrea. Muchas gracias y buenos días. Egunon guztioi. Nos parece por un lado una pena alde batetik pena da adostasuna lortu ez izana moduaren inguruan, formaren inguruan. Benetan beharrezkoa iruditzen zitzaigun. Kontu honetan, zehazki, mugikortasun jasangarriaren kontuan, gai hauetako bat eginda ikusgarrien, ez da, herri administrazioan partetik, batez ere pandemia garaian. Horregatik mozioan aipatzen zen, bidegorrien erabilera arauz erregulatzea eta Elkarrekin Podemosen emendakinan gehiago zehazten dela uste dut. Gure udaltaldetik bai uste dut haratago joan behar dugula eta horregatik irtenbide ona iruditu zaigu emendakin transakzionalaren proposamen hori Josebak aurkeztutakoa eta bidegorrien araudi espezifikoa egin ordez generikoago egitea eta bide segurtasunari dagokionez horre zirkulazioa arautzen du eta gauza da ez dela duela 20 urte bezalakoa. Horregaitik mugikortasun jasangarriaren araudia behar dugu. Gure ustez norabide horretan joan behar gara. Ez Getxoren kasuan bakarri, hiri guztien kasuan, Madrilgo udalak esate baterako eman zuen pausori aurreko legegintzaldian eta hiriko mugikortasun jasangarriaren ordenantzan Madrilen kasuan zerbait dator eta gu bat gatoz horrekin. Bertan, Parisko hitzarmena aipatzen da, isurpen gutxiren aldeko hitzarmena eta bertan lekualdaketa aktiboen alde egiten da eta baita garraiobide publikoen erabileraren alde eta baita mugikortasun partekatuaren planen alde ere, kutsadura eta ataskoak murrizteko gure hirietan eta nik uste guztio bagatozela horrekin. Aipatutako estrategia honetan sartzen da behar izana dagoela garraiobidearen eraginkortasuna areagotzeko, hobetzeko, isurpena murrizteko, zero isurpeneko ibilgailuen alde egiteko, edo inguru egokia sortzeko mugikortasun mota honetarako. Inguru honetan Bilbon esate baterako eman dira pausoak zentzu honetan eta hala ibilgailu partikularren erabilera mugatzen saiatu dira. Gobernu talde honek ere mandu zentzu horretan pauso bat eta garrantzitsu eta positiboa deritzogu. Abiadura muga murriztu da gure udalerrian 30 kilometro orduko abiadura ezarriz. Eta gainean ikustut bidegorrien erabileraren kasuan arazo ez dela guztiz konpontzen, arazoa globala da, mugikortasun arazoa da. Baina, bidegorrien kasuan badaukagu arazo txiki bat beste arazo handiago baten barruan. Bide segurtasuneko ikastaroi dagokienez, okerrez banago, eskoletako kurrikuloaren barruan sartzen dira ikastaro horiek eta esan bezala horregatik guztiagatik mozioaren kontra bozkatuko dugu, baina bai garrantzitsua iruditzen zaigu eta guk lan egin nahi dugu hiriko mugikortasun jasangarrien aldeko ordenantza bat izan dezagun eta aurretik geneukana ordezkatu dezan. Eskerrik asko, Aio jauna. Eta Bildun Gijarrubi Anderea, zeurea da hitza. Egunon guztioi. EH Bildutik urteak daramatzagu bidegorrien sare oso bat eskatzen Getxorako. Argi daukagu oinezkoek eta bizikleta erabiltzaileek lehentasuna izan behar dutela gure herrian. Autoek izandako zentralidade eta nagusitasun historiko-soziala espaziozen araudietan ezabatzen joan beharra dagoela, beste mugikortasun eredu jasangarriagoa eta osasungarriagoa sustatze aldera. Uste dugu zentratu behar dela gaia erabat mugikortasunean, eta mugikortasuna badauzkala ertz ezberdin eta konplexutasun ugari. Hori lortze bidean ezinbesteko izango da gure hiri eta herrien logika hankaz gora jartzea, mugikortasun berri bat irudikatzeko horrela, eta hori instituzioen eskutik, administrazio arautzaileen eskutik etorri beharko da. Bizi izandako osasun krisi honek agerian utzi du mugikortasun eredu honen beharrezkotasuna eta onurak.
hau da, bizikleta erabiltzaren beharrezkotasuna eta onurak, eta horrela ikusi da hiri askotan egokitzapenak egitera joan direnean, bizikleta eta oinez ibiltzea bultzatzeko. Besteak beste mundu mailan, Berlin, Londres, adibide gisa har ditzakegu, edo estatu mailan ere, Sevilla, Zaragoza, Madril. Ikus dezakegunez, kolore guztietako udal gobernuek egin dituzte aldaketak bizikletaren aldeko erabilera sustatze aldera. Hori izan da ere, Bildutik Euskal Herriko hainbat instituzio hori eta gobernatzen dugun instituzioetan ere esartzen saiatu garena. Oinezkoi eta bizikleta erabiltzaileei lehentasuna ematea, alegia. Horrek gure norbanako zein pentsaeran eta jarrera kolektiboan iraultza dakar. Orain arteko egiteari utzi beste modu batean jokatzeko. Pandemia honek ere, besteak beste agerian utzi duena da, hamarkadetan egindako hirigintza politikak okerrak izan direla askotan. 4 gurpileko ibilgailuari kasu askotan kale espazioaren 70% baino gehiago emanez. Eta oinezkoen eta bizikletan erabilera espazio erabat murriztuz. Gure ustez, araudi baten inguruan hitz egiten da, eta uste dugu Bildutik pedagogia egitea beharrezkoa izan behar dela, aldaketak emateko beharrezkoa dela. Araudi bat ere beharrezkoa izan daiteke, araudia berrikusi eta egokitu egoera berrira, gaurkotasunera. Baina ez horiek bizikleta erabiltzaile begira, uste dugu lanketa egingo badugu modu integralean egin behar dela. Eta egin behar dugula herritar guztiei begira. Aldaketa guztion jarrera aldaketetatik etorriko baita. Izan ere, aipatu da arauak errespetatzen ez dituzten bizikleta erabiltzaileak, baina gogoan izan behar dugu, autoerabiltzaileek ere askotan ez dituztela arauak errespetatzen, eta uste dugu ere autoerabiltzaile horiei pedagogia egin behar zaiela, ez bakarrik batzuei, baizik eta oro har jendarteari egin behar zaiola pedagogia eta formakuntza. Kontziente bilakatu gaitezen guztiok, bizikleta erabiltzaileak, oinezkoak, baina baita ere autoerabiltzaileak, askotan gehiengoa, garenak edo direnak. Izan ere, esan dudan bezala, eta hemen ez aipatu askotan autoan doazenak edo goazenak dira arau hauste handienak egiten ditugunak. Oinezkoen eta bizikleta erabiltzaileen zaurgarritasunaren kaltetan. Eta kasualitatez, autoak bai, baina argi baino argiago eta aspaldi daude arautuak. Beraz, gutxienekoa da askotan araudi bat egotea, arau hauste bat emateko. Halan dabe, uste dugu proposatzen duzuen araudi hori osatu aurretik, bidegorri sare osoa litzatekela pedagogia egiteko modurik onena. Espazio publikoa berrantolatu beharra dago, oinezkoen eta bizikleta erabiltzaileen aldea. Una red de bidegorriz kompleta. Bidegorri sare osoa, mosketarik gabekoa. Askotan, mosketa horiek direla eta espazio desberdinak erabili behar dituzte eta errepideetatik joan behar dira bidegorria bukatuta ez dagoelako, edo bidegorria plaza batetik doalako, adibidez. Bakarrik, oraindik ez diegulako espazio nahikoa eman oinezkoei eta bizikleta erabiltzaileei, eta hori gero eta ahulagoak dira. Egiteko arago, herrian zehar mugitzeko ibilgailu bat gehiago da. Herritarrak osasuntsuak izatea sustatzen duena eta ingurumenarekin errespetuz jokatzen duena. Ingurumenarekin gehien errespetuz jokatzen duena, eta pandemia horrek ere agerian utzi du bizikletaren erabilgarritasuna. Apostua guk argi daukagu. Batzuk oraindik ez dakit daukazuen edo daukaten. Beharrezkoa ikusiko alko genuk etorkizun ezberdin batan araudi horrena, baina lehenik eta behin udal bezala beste lehenagoko zeregin batzuk daudela uste dugu. Eta horiek hain zuzen mugikortasun plan oso bat implementatzea da. Logika batekin, oinezkoek lehenago eta bizikletak lehentasuna izan dezaten. Garraio publikoa ondoren eta azkenik autoa bukatzear nago. Anbizio sozial horrekin jokatu behar dugula uste dugu. Guk ez duguna argi ikusten eta horregaitik ez dakigu zein den zuen mugikortasun eredua, hemen planteatzen duzuena partziala da eta integraltasuna falta zaio neri guztiari. Horregaitik guztiagatik eta ez dakigune zein den zuen mugikortasun eredua, abstentzioa emango diogu emozio honi. Eskerrik asko eta Joseba Arregi jauna zeurea daitza. Puntu honetan, esan dezakegu joan den apirilean, lehenengo elkarrizketa batzuk eduki genituela talde guztiekin mugikortasuna jorratzeko.
Proposamen batzuk egin genituen berehala aplikatzeko neurri batzuk behin-behinean eta beste batzuk behin betiko, guztiak mugikortasunarekin eta COVID-19arekin lotuta. Horrez gain proposatu genuen neurri batzuk ezartzea. Hau da, Getxoko mugikortasun jasangarrirako planeko neurri batzuk ezartzea proposatu genuen. Bertan proposamenak aurkezteaz gain bere irizpidea esateko eskatu genien eta haiek zer pentsatzen zuten galdetu genien. Gaur, ez ditugu bigarren elkarrizketa horiek eduki, baina bi ekarpen honesteko eskatzen duzue. Horiek lehenengo elkarrizketa horretan agertu ziren eta horregatik zeharkako bat aurkeztu dugu, baina ukatu duzue. Eta guk nahi genuena zen proposamen bat jasotzea. Hain zuzen ere, oinarrizko zerbait jaso nahi genuen bidegorrien erabilera, baina esparru zabalago batean. Hala, elkarrizketa gehiagorik gabe gure iritzia eman behar dugu, eta guk uste dugu are sakonago aztertu beharko liratekeela horrelako neurriak. Eta bide hezkuntza oso garrantzitsua da zentzu horretan. Mugikortasun jasangarrirako planaren neurriak oso garrantzitsuak dira guretzat eta epe zentzudun batean ordenantza bat egongo da bidegorrien erabilera arautzeko mugikortasun horren barruan. Ordenantza horrek planaren gidalerroa jarraituko du eta mugikortasun jasangarria sustatuko da. Hain zuzen ere gure egunerokotasunean eta gure eguneroko bizitzan horiek txertatzeko. Ingurumena errespetatuz, tokiko mailan zein maila globalean, eta gizartean txertatuz. Esparru hori mantentzen dugu, zuen proposamenak ezagutzen ditugu, eta saiatuko gara elkarrizketa horiekin ahalik eta adostasun handiena lortzen. Hain zuzen ere, mugikortasun jasangarriaren alorrean aldaketak oso garrantzitsuak direlako, ez bakarrik mugikortasunaren emuan baizik eta gizartearen txatere bai. Mila esker. Arregi jauna, Elorza jauna. Eskerrak bururatu zaigula mozioa ekartzea bidegorrien inguruan. Ikusten da katalizatzaile bat izan dela talde guztiek esateko bai jabetu direla 2001eko ordenantza oso zarra dela eta aldatu behar dela. Mozio hau ekarri dugu ona, zehatza da bidegorrien inguruan uste dugulako oso zaila dela ordenantza bat egitea. Ematen dugu oso zaila dela bidegorrien ordenantza osoa egitea. Oso zaila bada, urrats txikiak emango ditugu eta bidegorriekin has gaitezen. Guztiz ados gaude esandako guztiarekin. Hau da, beharrezkoa da ordenantza bat egitea egunean dagoena, eguneratuta dagoena. Bilera batzuk izan ditugu, batzuk egin ditugu eta bai, bilerak egon dira. Baina benetan esaten dizuet. Guk bilerak izan ditugu eta ekarri ditugu bi mozio eztabaidatzeko, abian jarri behar garelako, gauzak egin behar ditugulako, ekin behar diogulako, eta zuek batzuetan esaten duzuena egiten duzue. Ez zenuten aipatu biribilgunea bileran eta nik behintzat ez nuen hori entzun, eta biribilgunea jarri eginda, dagoeneko eginda. Ez daukat gehiago esateko, baina gustatuko litzaidake nolabait, argi geratu den bezala, beharrezkoa bada, zerbait egiten hastea, ordenantza berria behar da, espero dugu epe zentzudun batean egotea ordenantza berria. 2001etik daukagu ordenantza hau, eta bien bitartean mozio desberdinak ekarriko ditugu. Agian, bide batzuei buruzko mozio zehatzak ekarriko ditugu. Mozio oso bat ekartzen badugu, eta ordenantza berri oso bat eskatzen badugu, zailagoa izango da eztabaidatzea garraio bideen inguruan. Agian, konplexuagoa da. Horregatik, gauza txikiak planteatzen ditugu. Hezkuntza bide heziketa funtsezkoa da. Zergatik? Hobe da, bide heziketako ikastaroak ematea, baina zein da beste aukera? Isunak jartzea, udaltzaingoek isunak jartzea? Agian, bide heziketako ikastaroekin, jendea arduratsuagoa izango da, enteratuko da, hobeto jakingo du zer egin behar duen. Eta egiten ez badu, hau da, araututa dagoena egiten ez badu, isunak jarriko dizkiotela. Ezin dugu ordeztu bide heziketa, bide hezkuntza isunekin. Ez zait politika egokia iruditzen, mila esker. Jauna, ami banderea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, esa actualización necesaria. Eguneratzea beharrezkoa da, ordenantza eguneratu behar da, eta ez du inork esan alderdi sozialistak aipatutakoa gehitu ezin denik. Badaude bestelako neurri beharrezkoak eta araudiaren izenburua alda daiteke. Gauza batzuk berrikusi behar dira, nola ez? Eta mugikortasun jasangarriaz hitz egin behar dugu aurrerantzean. PEMUS hori
hiri mugikortasun jasangarrirako plana mahai gainean jarri zenetik urteak pasa dira eta une hau baliatu behar dugu beste urrats batzuk emateko osagarriak direnak. Eguneratutako ordenantza, ideia berriak, kontzeptu eta titulu aldaketa. Hori guztia da beharrezkoa eta horregatik ez dugu ulertzen gobernuaren jarrera ez denez onartu bere proposamena aurka bozkatuko dute. Egia esan, ideia antzekoak ditugu. Hala eta guztiz ere eskerrak eman nahi dizkiogu Alderdi Popularrari gure proposamena onartzeagatik eta noski alde bozkatuko dugu. Ez egiterik nahi duzu? Bai, Guijarrubia Andrea. Ez, gure zalantzak agerian geratu direla uste dugu, izan ere, bai uste dugula mozioaren testuan, edo bentsat mozioaren testu nagusian, fokoa jartzen dela bizikletengan. Eta uste dugu, argi geratu behar dela, fokoa jartzen dugunean, fokoak kontuan hartu behar dituela erabiltzaile, espazio publikoaren erabiltzaile ezberdinak. Ezin ditugu inondik inora bizikleta erabiltzaileak foko edo jomugan jarri askotan autoerabiltzaileak izaten direnean arau-hauste nagusienak eta gainera arriskutsuenak egiten dituztenak. Zalantza daukagu esaten dut berriz ere, zein da Alderdi Popularrak defendatzen duen mugikortasun eredua, izan ere, baldin bada espazio publikoa ematea bizikleta erabiltzaileei eta oinezkoei guk defendatzen dugun bezala ez dugu inondik inora ulertzen hurrengo mozioaren zentzua. Horregaitik, zalantzan gaudenez eta mozioan bertan ez denez azaltzen erabateko argitasunarekin zein den zuen mugikortasun eredua, abstenitu egingo gara, baina bai horrek ez duela inondik inora esan nahi ez gaudela ordenantza egokitu eta berri baten behar aldarrikatzen. Eta horrela aldarrikatu dugu, behin baino gehiagotan ere mozioak ekarri ditugunean bidegorri sarearen osaketaren alde. Beraz, horixe, mezua uste dut oso berdintua dela, naiz eta integraltasun bat aldarrikatzen dugun EH Bildutik. Eskerrik asko, Guijarrubia Andrea. Eta ez, beraz, bozketara pasatuko gineateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos ditugu. Abstentzioak, EH Bildukoa, eta aurkakoak kontra Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Honekin batera, 75. puntura pasatuko gineateke. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa. Tago ezartzea Ereagan. Eskerrik asko. Udako denboraldia iristearekin batera, hasten da gure hondartzetako trafikoa. Oraingo honetan, oso litekeena da, normaltasun berriagatik eta probintzien arteko mugimenduen mugengatik gure hondartzetako jende kopurua handitzea. Eta beraz, baita inguru horietara hurbiltzen diren autoen kopurua ere. Azken batean, gure hondartzetarako sarbideak kolapsatuta egongo dira. Duela urte batzuetatik ona, ohikoa den bezala eta ziurrenik aurten arazoa areagotu egingo da. Hildo horretatik hondartzetan eta zehatzago esan da, Ereaga inguruan, trafiko arazoak larriagoak izango dira. Jakina denez, gure inguruko kostaldeko ia udalerri guztiek aparkatzeko sistema arautuak dituzte, egoiliarrentzat doakoak izaten direnak, eta horrek aukera ematen du errotazio eraginkorra egiteko, eta beste alde batetik automobilaren erabileraren disuasio efektua eragiteko. Egiaztatuta dago, ibilgailuak aparkatzeko ordaindu behar denean, trafikoa nabarmen murrizten dela, eta horren ondorioz kolapsoak saihesten direla. Getxoko hondartzetan Ereaga eta Askorri. Ez dago araututako aparkaleku sistemarik, eta hori dela eta gure bizilagunekin konparaziozko bidegabekeria da, gure inguruko beste udalerri batzuetako pertsonekin alderatuta. Horregatik guztiagatik, Popular Udaltaldeak honakoa aurkezten dio osoko bilkurari. Erabaki proposamena bat, Ereaga eta Askorri hondartzetan aparkaleku sistema arautua eta ezartzea. Gure udalerrian zirkulazio zerga ordaintzen duten herritarrek ez dute aparkatzeko zerbitzu arautu hori ordaindu beharrik izango. 3 mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Bien. Tenemos una transaccional aquí. Zeharkako bat daukagu, irakurriko dut, ezta? Bai, gaur ez da banatzen, ados, irakurriko dut.
Gure proposamena da hurrengo urtean kontratu berria atera behar dela baliatzea, eta horren kontratu berria atera behar da, eta bertan udalerriko espazio berriak txertatuko dira, adibidez, Ereagako ingurua. Horregatik guztiagatik, zeharkako emendakina proposatzen dugu, eta ordezten du lehenengo puntuko edukia, eta bigarren puntuko edukia kentzen du. Beraz, onartzekotan horrela geratuko litzateke lehenengo puntua. Taoaren kontratu berriaren idazketa baliatzea, gero likidatzeko eta Ereagako aparkalekua txertatzeko. Ereaga portu zaharra hori arautzeko. Bigarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Hori izango litzateke mozio berria edo proposamen berria. Mila esker. La verdad es que nos cuesta Egia esan, tener que ahora plantearnos la admisión de su transaccional. ez dakigu benetan zer egin. Lehenik eta behin, ez duzue sartu Askorriko gunea, ez duzue hori aipatu bestalde, ez dakigu zer egin, uste dugulako denbora egon dela honetaz hitz egiteko. Elkarrizketa bat izateko aukera izan dugu. Hain zuzen ere zuen asmoa ezagutzera emateko. Daukagun lehenengo albistea da. Orain jakin izan dugu zein den zuen asmoa. Ez dakigu zuek hori pentsatzen zenutela. Beraz, ulertuko duzun bezala bat-batean, irizpide aldaketa hau entzutea gobernu taldetik arraroa da. Eskertzen dugu, baina ez dakit benetan denboraz kanpo dagoen. Orain dela hilabete aukera izan genuen gaia jorratzeko eta aukera geneukan, baina zuek esen iguten aipatu hori egin nahi zenutela edo ni ez nintzen enteratu. Bigarrenik, oso garrantzitsua iruditzen zait doakoa izatea bizilagunentzat eta zuek ez zaudete horrekin ados eta guretzat hori funtsezkoa da. Bai, hala da. Bileretan, ingurumen bileretan aipatu genuen urrengo urterako Ereaga gunean, Ereagako inguruan, tau jarriko genuela. Agian ez nintzen egon bilera horretan edo ez nintzen enteratu. Benetan, nik ez dut hori entzun, ez nuen informazio hori jaso, eta pentsatzen nuen guztiz kontrakoa izango zela. Beraz, eztabaidatu egingo dugu mozioa, dagoen bezala, ezta? Ez da zeharkako emendakina onartzen, baina gustatuko litzaidake zerbait esatea. Itxaropentsuk gaude, jakin nahi dugu zer gertatuko den eta ikusiko dugu benetan zertan bukatzen duen, edo zertan gauzatzen den. Antzeko mozio bat aurkeztu zen arrakastarik gabe 2008an, 2009an, 2011an eta 2012 eta 2013an. Eta berriz ere aurkezten dugu, gure bete beharra da. Zergatik? Besteak beste, jendeak eskatzen digulako kaletik, askok eskatzen digute tao ezartzeko Ereagan. Ereagako inguruan eta hondartzen inguruan, Askorriren inguruan ere bai. Udalerriek, beste udalerriek kostaldea duten herrialdeek, hondartza duten herriek horrelako sistema dute, eta ez dugu lertzen zergatik ez den ezarri nahi. Hala, erantzun desberdinak eman dizkiozue mozio honi, baina beti dira nahiko lausoak beste eredu bat daukagu, beste konponbide bat jarri behar da, eta ez da ezer zehazten, baina posten naiz. Ikusten dudalako, orain irizpidea aldatu delako. Asko posten naiz, benetan. Orain arte, neurri bakarra aplikatu egin da, eta gobernu taldeak neurri bakarra esarri du Ereagako inguruan. Lurjauziak egon ziren, eta agian horregatik aparkaleku batzuk kendu ditu gobernu taldeak, 40 inguru. Zein da beste aukera? Beste aukera da aparkaleku handi bat eraikitzea? Garraio bide zerbitzu handiagoak eman beharko lirateke sarbide aukerak bermatzeko, eta hori egin izan balitz, agian ulertuko genuke zuen jarrera. Ez duzue horrelakorik egiten, aparkalekuak kentzen dituzue. Oinez edo bizikletaz joaten ez bazara, hobe da ez joatea. Getxoko bizilagunek merezi dute aparkatu ahal izatea doan. Hain zuzen ere, bere udalerrian daude, eta asko ordaintzen dute bertan egotearren. Zergatik gaude hain itxita? Zergatik daukagu horrelako jarrera? Zer lortzen dugu aurkako jarrera honekin? Kolapsatu egiten da
etengabe ingurune hori. Guztiak joan behar dira autoz. Badaude pertsona batzuk, nagusiak direnak eta bakarrik daukatenak aukera autoan joateko, badaude seme-alabak dituzten familiak, eta horiek ere ez dute aukerarik bertara hurbiltzeko. Zergatik sortzen da bidegabekeria hau? Doakoa da beste batzuentzat getxora heltzea eta doan aparkatzea. Guk inguruko beste hondartza batzuetara joaten garenean, ordaindu behar dugu, eta gure udalerrian ez. Taoaren baldintzak eta onurak handiak dira, kolapsoa saihesten da, autokopurua murrizten da, eta adibide gisa pandemia garai honetan, taoak kendu zen, areetan, eta oso zaila izaten da aparkatzea pandemia gora behera, tao kendu zenean guztiz ezinezkoa zen aparkatzea. Garai hauetan distantziak mantendu behar ditugu eta aglomerazioak eta jendetzak saiestu behar ditugu eta denontzako onura bat izango litzateke eta plentzia eta gorleizen adibideak ditugu. Agian danak daude oker, ematen du danak daudela oker eta gu ez, baina ematen du hobera goazela. Ez dut uste, nire ustez ez zarete gai aitortzeko udako taoaren kontuan oker ibili zaretela eta ezin duzuenez aitortu eredu horrekin jarraitzen dugu. Ereagaren arazoa udan larria da eta beharrezko distantziako garai hauetan are larriagoa da. Hala, tao esartzea beharrezkoa da eta zalantzarik gabe hasiera ona da arazoari konponbide bat emateko. Zalantzarik gabe, horrek ez du konpontzen hori ez da konpontzen aparkalekuak kentzearekin. Eta gainera, esan beharra dago, gobernu taldeak zigortzen dituela autoa behar duten pertsonak, eta ez dute merezi. Guztiz kontrakoa, bestelako neurriak merezi dituzte. Elorza jauna, Amio Anderea, bai. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, esta moción nos genera... Mozio honek kontraesana sortzen digu. Azalduko dut, batetik, tao eskatzen da ingurune hauetan, Askorrin eta Ereagan txandakatzea sustatzeko, baina bestetik ez dugu ulertzen doakoa izatea udalerrikoentzat. Izan ere, horiek animatu behar ditugu oinez, bizikletas edo modu jasangarriago batean joaten. Animatzen ditugu autoan joatera, hurbilen dauden horiei. Eta gainera, arautu beharko genituzke gune horiek aglomerazioak saiesteko. Haiek joangoa dira bertara paseatzera. Kontraesana da eta zaila da hori gainditzea aipatutako neurriekin. Gainera, esan bezala, bilera hori izan dugu ingurumen sailarekin eta bertan aipatu da neurri desberdinak aplika daitezkeela paseatzeko leku gehiago edukitzeko eta bizikleta erabili ahal izateko. Gainera, murriztu nahi badugu autoen kopurua paseatzeko guneetan edo hondartzetan, adibidez, hau da, aisialdirako guneetan, agian ez da desberdina bertako edo kanpoko autoak edukitzea, neurri desberdinak bilatu behar ditugu. Edonor datorrela, garraiobide publiko bidez, bizikletas edo oinez etor dadin airearen kalitatea eta azken finean, bizitzaren kalitatea hobetzeko. Guk uste dugu errazagoa dela hemen beste udalerri batzuetan baino. Horregatik gustatuko litzaidake udalak bestelako mugikortasun eredu baten alde egitea eta hori aipatu dugu aurreko mozioan. Bakarrik aipatzen da nola murriz daitekeen autoen kopurua gune batzuetan eta txandakatzeaz hitz egiten da. Horregatik guztiagatik, azaldutakoagatik, abstenitu egingo gara. Amio Anderea, Diaz Anderea, zeurea daitza. Mi esker. Bueno, yo creo que queda patente que es... Argi dago, denok gaudela ados, ezta? Keskatutak gaude, jende asko etorriko delako gure hondartzetara. Uda guztietan gertatzen da, eta are kezkagarriagoa da osasun egoera honetan. Denok keskatutak gaude. Ereagaren kasuan, hiri ingurune bat da, eta espazio txikia izan arren jende asko etortzen da. Beraz, uste dugu, tao esartzea bertan, udan, neurri ona dela. Hori da gure iritzia. Esan bezala, guk hori esarri nahi dugu. Gobernu taldeak hori egingo dugu etorkizunera begira. Taok disuasio helburua du, ez bilketa helburua. Beraz, eraginkorra izatean nahi badugu, tao unibertsal sistema bat ezarri behar dugu. Horregatik ezin gara ados egon bigarren puntuarekin. Sedea da pertsona gehienek beste bitarteko batzuen bidez etortzea, hau da, hondartzetara, oinez edo bestelako ibilgailu batzuen bidez joatea. Emisio basuak igortzen dituztenak. Badaude beste pertsona batzuk, seme-alabekin edo adinekoekin joaten direnak, eta hori badute aukera autoarekin joateko. Hori alderdi sozialistatik
hobetu nahi dugu eta udako autobus sistema bat jarri nahi dugu. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara mozio honetan. Díaz Andrea eta Bejarrubi Andrea zeure da hitza. Bai, eskerrik asko. Lehen esan dudan bezala, gai hau erabat lotuta dago aurreko mozioaren gaiarekin, mugikortasuna ardatza baita. Eta mozio honek, lehenera aipatu dut, pistak edo ebidentzak ematen dizkigu, edo are gehiago sargi uzten du, zein den Alderdi Popularrak defendatzen du mugikortasun eredua. Izan ere, guk ulertzen duguna behintzat da, zuek sustatu nahi duzuena da, getxostarrak hondartzara autoz joan alizatea. Edo behintzat hori egiteko inolako zailtasunik ez izatea. Si estábamos diciendo que hay que poner... Neurriak jarri behar direla esan dugu. Hain zuzen ere autoaren erabilera murrizteko gure udalerritik mugitzeko. Eta Alderdi Popularra inoiz baino popularragoa eta populistagoa da. Eta hondartzarako tao esartzeko eskatzen du, baina getxokoentzat doan. Hau da, oinez joan aldirenek, aukera izango dute doan aparkatzeko eta aukera emango diegu doan jateko autoa hartzeko eta aparkalekuak betetzeko. Aukera hori emango diegu, guretzat ez dauka zentzurik. Eta Alderdi Popularrak esan bezala, espero dugu hori izatea, edo gustatuko litzaiguke hori izatea gobernuaren proposamena. Oinez edo bizikletaz joatea, bidegorriak seguruak izateko eta bidegorri sarea oso izateko, baina gaur egun ez daukagu. Gure iritzia da oso simplea dela mozioa eta oso populista, eta kanpainan gaudenez oso populista eta erakargarria da, baina guretzat arriskutsua da horrelako jarrerak sustatzea erakundetik. Ez du bat egiten guk defendatzen dugun ereduarekin, ez behintzat bizikletari edo oinezkoari lehentasuna ematearekin. Aurretik EH Bilduk udalak herrian dituen egitekoekin uste duela oso argi daudela zeintzu diren, eta ez doan hondartzara joateko doan ematea aukera herritarrei, baizik eta uste dugu beste zeregin batzuk daudela, lehentasun handiagokoak, lehenik eta behin mugikortasun eredu berria sartzeko plana, jasangarria eta jendarte osasuntsua sustatzen duena, egokitzapen espezialak egitea, eta hor sartzen dugun ideia berriz ere oinezkoi lehentasuna ematea, bizikletei lehentasuna ematea, eta azkenik autoei erdian sartuko genuke garraio publikoan noski. Eta arauetan beharrezko araudietan egin beharreko egokitzapenak egitea. Zergatik ez proposatu bidegorri sarea osatzea hondartzara segurtasunez bizikleta joateko, edo espaloiak handitzea oinez joan alizateko. Hori uste dugu izango litzatekeela une honetan, egoera honetan egin beharko genukeen proposamena. Jakin badakigu herritar batzuek zailtasunak izan ditzaketela, baina horiei ere egokitutako aparkalekuak izaten dituzten normalean, zailtasunak dituztena, mugikortasun arazoak dituzten herritarrek ere egokitutako aparkalekuak izaten dituzte, beraz ez dugu inondik inora uste bia libre utzi behar danik herritar guztiak kotxez joan daitezela hondartzara, ez dugu inondik inora zentzuzkoa iruditzen. Onartu halko genuke, eta bai uste dugula aztertu beharra dagoela, hondartzen guruetan ota jartzea, baina bestelako baldintza eta neurriekin batera. Eta proposatzen duzuena errepikatzen dut, inoiz baino zentzugabekoa iruditzen zaigu momentu honetan, eta uste dugu badaukala oso konnotazio elektorala kasu honetan. Uste dugu gurean zabaltzen ari den joera eta ohitura berrien aurkakoa dela erabat, eta errepikatzen dugu baldin eta mugikortasun jasangarria eta osasuntsua nahi baldin badugu, ezinezkoa da uztartzea zuek proposatzen duzuenarekin. Ustea bia libre, getxostar guztiak, hondartzara joan daitezela kotxez. Ez dauka zentzuri gainera, badaude irisgarritasun mekanismoak ere badaude kasu askotan hondartzetara joateko, kasu honetan Ereagakoa izango litzateke irisgarriena dena, igogailu bat baldin dagoelako bertan, eta ez dugu ulertzen inondik inora zein den mozionen zentzua. Ez bada autoaren erabileraren sustatzea egitea. Eskerrik asko, Bejarrubi Andrea eta Ozi Andrea zeure da hitza. Eskerrik asko, Alkate Andrea. En su moción Mozioan zenbait kontu proposatzen dituzue. Lehenengo puntuan proposatzen da beste bi tao gune esartzea, Ereagan eta Askorrin. Lehen esan bezala, kontratua berritu beharko da. Taoren kontratua berritu beharko da hurrengo urtean, eta horretarako kontratu berriaren pleguak idazten ari dira. Eta hurrengo urtearen hasieran eskuragarri egongo dira. Kontratu berrian aurreikusten da tao gune berri bat ezarriko dela, hori da
hirugarren gunea, Ereagako hirugarren gunea izango da, eta aurrengo urtean ezarriko da. Hala, bakarrik arautuko da udan, hau da, hondartza denboraldia, ekainetik irailerakoa da, eta 4 hilabete horietan egongo da aplikagarri, baina bi gune desberdin dira Askorri eta Ereaga, eta guk uste dugu neurri desberdinak aplikatu behar direla. Ereaga eta Askorri oso hondartza desberdinak dira. Askorri bestelako hondartza bat da, eta ezaugarri desberdinak dituenez beste gauza batzuk aztertu behar dira. Guk uste dugu Askorrin ezin dela tao ezarri. Horrela, ez litzatekelako aparkalekua arautuko. Autoaz gain badaude beste bitarteko batzuk Askorrira heltzeko. Badago Bizkaibusen autobusa, garraiobide publikoa, eta lurraldeko informazio batzordean esan bezala, Euskotrenek beti helarazi du kexa hori, linearen azken geltokia zein den ikusita. Horrez gain, hori kentzeko eskatzen zuten. Teknikoki aztertu zen arazoa, eta azkenean, konponbiderik egokiena eman diegu. Biribilgune bat eraiki da, eta Goienetxe eta Sintoetxe artean estrada murriztu egin da. Bigarren puntuari dagokionez, esan beharra dago ez dudala ulertzen. Eskatzen duzue, tao jartzeko. Uste duzuelako, autoek ordaindu behar badute, trafikoa murrizten dela, eta aldi berean eskatzen duzue, getxostarrek, doan edukitzea sistema hori, hau da, tao ordaindu behar ez izatea. Datu bat emango dizuet. Aparkalekuen kopurua Ereagatik Arriluzeko kaitik Portu Zaharreraino 600 plaza baino gehiagokoa da. Getxon, autoen errolda atzo, 56.000 auto baino gehiagokoa zen. Horiek dira udalerrian dauden ibilgailuak, eta horiek guztiek doan aparkatu ahalko lukete zuen ustez. Datu hauekin pentsatzen dut sustatuko genukeela autoaren erabilera. Horrela, herritarrak animatzen ditugu autoz joatera. Horrela, sustatuko genuke autoen erabilera eta kolapsatuta egongo litzateke aparkalekoa, eta zuek proposatzen duzuenaren aurkakoa lortuko genuke. Hau da, txandakatzea eta disuasioa aipatzen dituzu eta hori ez genuke lortuko. Udalak mugikortasun jasangarriaren eta eraginkorraren alde egiten du. Eta hori helarazi dizuegu ingurumen bileran, apirilean izandako ingurumen bileran. Bestelako neurri batzuk proposatu dira garraio osasungarriagoa ezartzeko, autoetatik aldentzeko eta bestelako garraio modu aktiboak sustatzeko, adibidez, oinez joatea bultzatzeko. Eta gainera mugikortasun pertsonalerako autoaren erabilera sustatzen da. Horregatik guztiagatik, guk aurka bozkatuko dugu, mozio honen aurka, mila esker. Eskerrik asko, Mozio Anderea. Bai, Elorza jauna. Gracias, señora. Eskerrik asko alkate Andrea, lehenik eta behin, nire buruari zorionak eman nahi dizkiot, behingo zentzun dudalako gobernu taldeak, guri gehien gustatzen zaigun eredua ez bada ere, gutxinez pentsatu dute berriro idazten denerako, tao zerbitzuaren kontraktua, Ereaga eremuan ezarriko dela, eta hori pauso bat da. 2008 diaz geroztik egon gara eskatzen eta zain egon gara. Bestalde, harrituta geratu naiz, gobernu taldeak eta zehazki Carmenek esan duelako lanzadera edo minibus antzeko neurri bat hartu zela, hori Alderdi Popularraren neurri izan zen, denbora asko daramagu hori eskatzen. Gurasmoa nola ez da jendea oinez joatea alduen leku guztietara, egogailuak erabiltzea eta garraiobiderik edo baliabiderik ekologikonak erabiltzea. Baina gauza da jende askok ezin dutela hori erabili, Romokoi zer esango diegu? Nola esango diegu Romokoi joateko, aurrei joateko edo bertako adineko pertsonei, bertako andra nagusi bati nola esango diegu ondartzara oinez joateko Romotik ekologikoa delago. Gauza da mugikortasun urriko pertsonentzat erreserbatuta ditugun plazekin oso zaila dela txartel hori ateratzea eta minusbaliotasunen bat duten pertsonen plazan aparkatzea. Gauza da, badagoela jendea baita ere adin kontuengatik ezin dela Ereagaraino oinez joan. Esan bezala, aldaketa egon da, gobernu taldearen jarreran, eta hori zoriontzeko moduka da, baina jarrera honen berri berandu eman digute eta hori deitoratzen dugu. Nik mozio hau aurkeztu dudan momentuan ez duzu zuek idei aldatu, eta baita ere eskerrak eman nahi
dizkiegu egindako ekarpenengatik. Guk udako autobusen kontua aipatu behar izan dugu, urtero eskatu dugu, eta orain begira. Besterik ez esateko, bakarrik zain gaudela, eta zerbitzu bat noiz jartzeko, zain. Berrio diot, udalerria oso garestia da. Eta oso zerga altuak ordaintzen ditugu berton. Beraz, beharrezkoa da bizilagunek doan aparkatzeko aukera izatea. Ozio Andrearen kontuari dagokionez, garrantzitsuena badakizu zertan jakitea eragan dauden autotatik zenbat diren getxostarrenak. Ziur ez dela 100% ere. Ziur nago ikusten dudalako, eta ikusten dudalako gure hondartzetara datozenakotzean ez direla hemengoak. Ziur nago. Hona datozenak kanpokoa dira. Eskerrik asko. Eskerrik asko Elorza jauna. Ami banderea, hitz egin eduzu, bai? Bai, eskerrik asko, alkate Andrea, brevemente. Bai, nik labur Elorza jauna, Romoko jendeak, gehiangoa anima dezakegu oinez joatera ez dago horren urrun, eta mugikortasun urria duten jendearentzako plaza konkretua daude kotxez joaten badira. Bestela, zuk esan bezala, kasuistika ugari daude, bai. Eta nahi baldin baduzu, udal autobusaren kontua landu dezakegu, hemen atera da noiz, bai. Eta ez lantzadera bezala metrotik. Ez hori bakarrik. Orain planteatzen ari direla dirudiela, esan duzuela, eta berretasun batzuk ari garantzuten harrituta gaude. Gauza da, Getxoko auzo desberdinak batzeko planteatu dugula, eta ez bakarrik udan hondartzara joateko, baizik eta mugikortasun osoa eta unibertsala izateko herritar guztientzat. Izan ere, mugikortasun urria duen jendeaz gain, Romon eta Algortan eta leku guztietan egon daiteke eta guztio dituzte eskubide berberak. Udalerri barruan hondartzez gozatzeko eta beste bat espazioz gozatzeko ere. Gainera, badakigu, pertsona guztiek ez daukatela ere mugietara joateko ahalmen bardina, urrun daudelako edo mugikortasun urriko pertsona dielako. Horren bestez, litekena da beste mugikortasun mota bat behar izatea. Pertsona hauek ezin moto oinez edo bizikletaz joan edo aibotutako baliabideen bitartez joan, zerbait zabalagoa planteatu beharko dugu, ezta? Nirekin ados egongo zarete ziurrenik, hondartzetara joateko eta udan batez ere, beste irtenbide goiago batzuk egon daitezkela gure auzo guztietarako. Eskerrik asko, Amiba Anderea. Ez? Ijarrubia Anderea. Bueno, esaten da, hori, nola joango diren herritar batzuk, ezin dutenak mugikortasun arazoak izan ditzaketenak, alternatibak egon daitezke, baina alternatibak egon daitezke ere autoari, eta horretan ari gara, edo behintzat nik uste dut, horretan ibili beharko ginatekela ikusita zein den gaur egungo egoera. Horretarako alternatibak badaude, eta badaude ja batzuk jasarrita daudenak, izan daiteke metroa, eta guk ere proposatu izan dugu beste batzuetan, eta holan egin izan dugu hemen, eta beste espazio eta marko batzuetan auzoak lotzeko garraio publikoa sustatzea, herri mailako garraio publikoa sustatzea. Udal gobernuaren erantzuna askotan izan da kontrakoa, esaten duelako badagoela Bizkaibusetik ezarritako lineak betetzen duena funtzio hori, baina ezberdina litzateke izan ere auzoak lotzeko garraio publikoa litzateke zirkularra erabat eta auzo batetik bestera ibiliko litzateke, eta ez bakarrik udan urte osoan zehar. Hori alternatiba bat izan daiteke. Garraio publikoa sustatzea, kalitatezkoa eta herritarren beharrak asetzen dituena. Hemendik hemengo jendearentzat, ez? Eta horrela hori izan daiteke iniziatiba ekimen importante bat. Baina inondik inora ez dugu konpartitzen berriz ere Alderdi Popularrak mozio honen bidez jartzen duen eredua, mahai gainean jartzen duen eredua eta simplifikatzen hauxe da. Hau da, sustatzen ari zaretena da, getxostarrak ere autoz joan alizatea hondartzara, eta justo kontrakoa da uste dugu sustatu beharrekoa. Bestelako aukera batzuk badaude, badakigu herritar batzuek zailtasunak izan ditzaketela, baina horientzako ere alternatiba jasangarriak bultzatu behar dira. Eta inondik inora pertsona horiengatik edo arazoak eduki ditzaketen pertsona horiengatik sustatu herritar guztiak joan daitezela hondartzara autoan. Beraz, ez dugu konpartitzen eta gainera zalantzan ere jartzen dugu ia benetan aurreko proposamenak ere mugikortasun eredu honen baitan kokatzen dituzuen. Horregaitik ere aurrekoan abstenitu gara, baina oraingoan ja ezezkoa bozkatzen dugu, ze uste dugu justo kontrakoa egin beharko litzatekeela kasu honetan. Eskerrik asko, Gijarrubia Anderea.
Ozio Anderea, ez, beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, bai, Partido Popularrekoak ditugu, abstentzioak, Elkarrekin Podemos, eta aurkakoak, kontrakoak, EH Bildu eta PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Ai, parkatu, ez dut ikusi ondo. Abstentzioa izan duzu. Beraz, berriro egingo dugu, bale? Bai? A ber. Badaukagu kontrakoak dauzkagu Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu, abstentzioak Elkarrekin Podemos eta Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta aldekoak Partido Popularra. Bai? Ederto. Eta orain, bai proposatzen dizuet, bero egiten du, maskariakin gabiltza, eta aireatzea pixkatxu bat osoko bilkura, 5 minutu besterik ez dira izango, ze oraindikan ordu dexente falta zaizkigu, beraz, bagoazen lehioak irekitzea eta guztea abize pixkat sartzen.
pixkanaka, tokietara goaz. A ber, bai, falta zaigu, bai. Andrade jauna falta zaigu, nos falta el señor Andrade. Aquí está. Bueno, pues reanudamos. Osoko bilkurari ekingo diogu berri. Puntuan utzi dugu, ezta? Beraz, 76 puntura pasatuko ginateke. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa edukiontzietan pedala instalatzea. González de Lekerika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on. Instalación de pedal en los contenedores. 2016ko amaieran Getxoko kaleetako edukiontzi guztiak aldatu ziren. Oraindik, inork ezagutzen ez dituen arrazoiengatik aurreko legealdiko gobernutaldeak edukiontziak pedalik gabe instalatzea erabaki zuen. Gobernutaldeak funtzionamenduari dagokionez oso edukiontzi erabilerraza zela esan zuen. Popular Udaltaldeak uste dugu errealitate oso bestelakoa izan dela. Frogatuta geratu dela edukiontzi horiek deserosotasun handiagoa sortu dutela, eskuarekin ireki behar direlako. Deserosotasun hori nabarmen areagotzen da euria egiten duenean, eta horiekiko irisgarritasuna zailtzen du. Pertsona askorentzat deserosotasun hori antihienikotzat ere jotzen da, eta hilabete hauetan arazoa larritu baino ez da egin COVID-19aren egoeragatik. Edukiontzien estalkiak kutsatze foku izan daitezkelako. Duela gutxi, ahokak jarri dira paperaren, kartoiaren eta ontzien edukiontzien estalkietan, hau da, urdinetan eta horietan. Irtenbide hau adabaki bat baino ez dela uste dugu. Aurreko guztiagatik, Popular Udaltaldeak uste du edukiontzietan pedala instalatzea beharrezkoa eta ezinbestekoa dela oraindik, gure bizilagunentzat irisgarritasun, higienizazio eta erosotasun handiagoa lortzeko. Horregatik guztiagatik Popular Udaltaldeak honako proposatzen du. Lehenengoa, Getxoko udalak pedal bajar dezala edukiontzietan eta bigarrenik mozio honen berri udal komunikabietan ematea. De comunicación municipales. Sí, ahora, bueno. Ez dakigu zergatik, ez dugu lertzen, behintzat guk ez dugu lertzen, baina edukiontziak aldatzea erabaki zenean, udalak edo gobernutaldeak erabaki zuen pedalik gabeko edukiontzia jartzea. Eta harrigarria izan zen, izan ere, enpresa lehipendunaren eskaintzan pedala agertzen zen, ikus dezakegu. Hemendik ez da ikusten behar bada, baina abantaila tekniko eta funtzionalen baitan aipatzen da beste gauza batzuen artean pedala. Jartzen du tapatik at geratzen dela eta asatik ireki daitekela edukiontzia pedala mugitu gabe, baina gero ikusten dugu ez dakatela pedalik. Edukiontzi hau, Santurtzin ere dago, enpresa berdinak, mota berdina jarri du, eta hile badaukate pedala. Guk ez. Eskaintzari dagokionez, egia esan osoko bilkura monografiko bat egingo bagenu, hirikondakin solidoen bilketaren kudeaketan egon diren ez betetzaren inguruan, ez genuk astirik ere izango haie guztiak aipatzeko. Baina hori beste zerbait da. Gobernu taldeak momentu hartan esan zuen edukiontzia erabilerraza zela. Egin beharreko gauza bakarra indar gutxirekin tapaltzatzea zela, baina gure ikuspegitik ez da egia. Izan ere,
ez da erabilerraza. Eskuarekin irekitzen badugu, beste eskua ezin dugu erabili. Bakarra daukagu poltsa botatzeko, eta ere zailago egiten da kontua euria egiten duenean. Ganera, mugikortasun urriko pertsonek oraindik ere zailtasuna dituzte zaborra botatzeko orduan, ezin dituztelako edukiontzak ireki. Orain gainera, pandemiarekin, COVID-19 pandemiarekin, eta hau edabidetan irakurtza besterik ez dago, pentsatu da, tapak kutsatze foko bat izan liratekeela. Eta horregatik, udal asko bere garaian erabaki zuten tapak kentzea edukiontzi hauei. Gobernu taldeak ematen duen arrazoietako bat, gure mozioak alde batera uzten dituenean, izaten da ez dagoela eskaririk. EAJak ezetz bozkatzen du ez dagoelako eskaririk. Beraz, horrek esan bengan nahiko luke, baiezkoa emango dutelako eskaria dagoenean. Eta badago, eta diogu badagoela, ziurrenik udalan ganera jakingo dute, hainbat eta hainbat kesa aurkeztu dituztela bizilagunek, esanez, edukiontzik ez dutela pedalik, ikusi baita ere sare sozialetako protestak esatzen dira esanez edukiontzik ez dutela taparik, eta gainera udalak berak emandako informazioaren arabera aurrekontu parte hartzailetan 2018koetan zein 2019koetan gehien eskatu zen gauza aurrekontuetan sartzeko, gehien eskatu zena pedala jartza izan zen. Gehien eskatu zena. Edozein gaitan, edo edozein saietan. Pedala jartzeko eskatu zuten gehienek. Hauteskunde parte hartzailetan. Ez da proposamen berria. 2020 ekitaldi honetako proposamenetan barne hartu genuen, baina ezetzi egin zen proposamena, baina guk ez dugu itxaropena galtzen, eta gobernu talde espezialista denez, gaiak aztertzean, gaiak analizatzean eta lantzean, pentsatu nahi dugu behar bada, mirariren baten bidez edo, irizbidez aldatu dutela, eta behar bada baiezko emango diotela gure proposamenari. Eta bukatzeko, uste dugu, pedala jartzea edukiontzietan oraindik beharrezkoa dela, irisgarritasuna hobetzeko, higienizazioa hobetzeko, eta erosoago izateko gure bizilagun guztientzat. Eskerrik asko. Eta orain daukagu Amiba Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate. Lehenik eta behin esan nahi dizuet aldeko bozka emango dugula, nola ez. Uste dut guztiok ezagutzen duzuela zein jarrera dugun gu kontu honetan, baina berriro azalduko dugu, uste dugulako aurrekontuen osoko bilkuran oso gutxi eztabaidatu zela hau, eta gure emendakinetako batean ere eskatzen genuen hau eta ezetzi egin zen. Gaur egungo edukiontzietan ez dakigu jada orain aldatu direnak aipatu behar diren edo ez, batzu zuloa dituztelako, beste batzuk ez, eta kasu batzuetan oraindik aldatu gabe daude, baina gauza da ez dela esaten den modukoa. Zoazte gure kaleetatik eta ikusiko duzuen norbait edukiontziak erabiltzen saiatzen, eskuetan poltsa dituela eta protestatzen lehen baino zailago egiten zaiolako zaborra botatzea. Eguneroko ohitura bat inkomoditate hutsa bihurtu da. Gadena edukiontziak haizea baino arinagoa dira eta hala da, haize bolada badagoenean askotan bide publikoaren erdian geratzen dira. Gainera, erabiltzeko zaila dira batez ere adinekoentzat. Gutako askori gertatu izan zaigu noizbait norbait laguntza eskatu behar izan digula tapa irekitzeko, altuegia zelako aurrekoa baino gainera. Zalantzarik gabe ez dirudi oso irten bide praktikoa, eta orain zuzendu egin behar izan dute, behar bada konturatu direlako, esaterik izan ez badute ere, okertu egin direla, duela 4 urte inguru modeloa aldatu zutenean, eta gaia zulo berri hauen kontuak ez du konpontzen arazoa, oraindik pedala nahi duelako jendeak egunero eskatzen dute. Eta hau ez da pandemiaren arira egin, hau hasieratik erabakita eta onetsita zegoen. Ziurrenik lehenago jarri behar ziren pandemia baino lehenago. Honetaz konturatzen zaretenean behar bada beste irtenbide bat bilatzen saiatuko zarete, baina ez duzu pedala jarriko, hauekin begira zer egin zuen, eta guztia bertoko alderdi batzuek eta herritarrok arrazoia genuela ez onartzearren.
gomendioak jarraitu ordez, eta gainera irisgarritzat jo diren edukiontzien alde egin gabe, guk insistitzen jarraitu beharko dugu eta eskatuz eta eskut behingoz hondakinen lantaldera martxan jartzeko, izan ere aurreko legegintzalditik ez da bildu eta bada garai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amio Anderea, Diez Anderea. Mila esker. Bueno, yo creo que en este tema es importante ajustarse. Nire ustez kontu honetan egia esan beharra dago. Eta ez kontakizun paraleloak aurkeztu. 2016an zuk esan bezala edukiontziak aldatu ziren, eta pedalgabeko sistema aukeratu zen, baina ez da izan kontu ez ezagunengatik, mozioan esaten duzuen bezala. Gauza hondakinen foroan planteatu zela. Eta bertan teknikariak, bizilagunak eta politikariak egon ziren, baita alderdi popularrekoak ere, beraz, foro parte hartzaile batetik atera zen ideia. Aurreko gobernu taldaren lanaren emaitza gisa, gaur egun datu diote asko hobetu dugula hondakinen gaikako bilketa eta birziklapen tasak igo direla. Beraz, esfortzu kolektiboagatik eskerrak eman beharra dago. 2018an lantalde horretan aztertu ziren, hobekuntza proposamen desberdinak. Eta azkenean, edukiontzietan ahoa jartzea erabaki zen, eta EAJ, PSE eta EH Bildu alderdi politikoen aldeko bozka egon zen. Hala, edukiontzen irisgarritasuna urtez hobetu zen. Hala ere, uste dugu oraindik zer esana ematen duen kontua dela, eta horregatik uste dugu pedalen instalazioaren kostua ezagutu beharra dagoela, hauekin bateragarria dena, eta horrela ikusteko herritar guztiei erantzuten diela edukiontzi ereduak, baina gu horregatik guztiatik abstenituko gara. Bai, Rodríguez jauna. Bai, gauza da, mozionetan zertaz ari gara. Eta gure ustez oportunismoaz ari gara. Baina baita ere esan behar diogo intxe alderdi sozialistak esan duenari, berak nahi du benetazko errelatoa, orduan esan dezake ere, hori ere benetazko errelatoa da, hondakinen foroak ez daukala erabakitzeko ahalmenik. Hau da, gomendioak ematen ditu. Erabakia ez da bertan hartzen. Hori da ere benetazko errealitatea. Baina egia esateko, kontenedorea, hausizarra izan da, kontenedorea bihurtu da gure ustez ikono bat. Da ikono bat politika iteko, da ikono bat benetan garrantzitsua den eztabaida baztartzeko, edo bakoitzak dituen jarrera mozorrotzeko, eta baita ere kudeaketa kaskarraren ikonoa, ez da? Eta guzti hori oinarritzen da oroimen manipulatu batean. Zer denok gogoratzen dugu pedala, eta orain iruditzen zaigu pedala zoragarria zala. Baina nik pedalaren daukadan oroimena da gehienetan txarto zebilela. Eta pedala sakatu ondoren gero esku erabili behar nuen estalkia igotzeko txarto igotzen zalako. Baina esan bezala, oinarrizko eztabaida guretzako ez da izan pedala. Ez da izan behar pedala baizik eta beste bat. Hau da, zein izango da gure hondakinak biltzeko erabiliko dugun eredua. Edo zein izango da gure jarrera hondakinekiko. Edo zein izango da dauzkagun ardurak gure herritarrekiko edo gure herriarekiko baita ere hondakinen kudeaketan. Eta errealitate gordina izan da ere, aipatzen genuen, batzuen benetako jarrerak ardurgabekeriaz eman direnak ikusteko. Zekaro, hemen alderdi popularra ikusten dugu oso kezka handiarekin, baina alderdi popularrak berak gobernatzen dituen udalerrietan inplantatuta dagoen sistema piloto bat boikoteatu zuen udalerri honetan, hondakinen bilketarako sistema piloto bat. Beraz, esan bezala, ikonoa bihurtua pedala, eta ez horren beste pedalaren obariak ala txarto dakarren gauzen inguruko eztabaida. Baina ikonoa da ere kudeak eta kaskarrera. Aipatu duzu akordioa, egia da. Gu akordioa sinatu genuen, okerrez banago 2018 urtean. Akordioaren ardatza ziren, konpostaje planta ezartzea Getxon. Eta horretarako jarritako epeak gainditu dira erabat. Baina esan daiteke ez eske aldundiaren zain egon gara, eske bi epe jarri ziren. Eta lehenengo epeak esaten zuen, aldundiak 6 hilabeteetan ez badu erantzuten, Getxoko udalak ekingo dio konpostaje plantari. Orain, entzun dugu, igual, konpostaje planta hori esan dezakegu urte honen bukaeran. Ikusiko dugu, baina oraindik ez daukagu. Akordioan ere, aipatzen zen, zarramaintasen azterketa egingo zela ikusteko nola zaritu genezaken, benetan, birziklariaren aldeko politikak bultzatzen dituela.
esaten digute ikerketa eginda dagoela, baina ez digute esaten ez dugu ikusi ikerketarik, ezta ere ez dugu ikusi zein izango dan zaramatasen aldaketarako proposatuko diren ereduak, batez be, birziklaia laguntzeko. Organikoen erabilerako bultzatzeko kanpaina berezia, COVID izan dugu orain, baina COVID heldu zen 2008ko martxoan, eta akordioa sinatu zen 2018an. Oraindik ez dugu kanpaina hori ikusi. Eta esan bezala, Zaramontzin irisgarritasuna hobeto, zuro famatu horiek, oraindik ez dira bukatu eta berandu ere. Beraz, EAJ berandu dabil, eta horregaitik pedala ere bada, sinatutako akordioaren edo EAJaren gestio berantiarraren ikono bat. Eta askotan entzun dugu aldundiak hartu beharreko erabaki baten zein ari ginela. Bai, baina eske aldundia nor kudeatzen du. Ni dakidan ez be, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak. Orduan, gure ustez, honetan datza benetako eztabaida. Hau da, pedalak ikonoa bihurtu da eta hor segituko du. Baina zein izango da erabiliko dugun hondakinen kudeaketa eredua. Eta zein da benetan bakoitzak horren inguruan dakon jarrera. Eta popularrek lehen esan bezala, popularrek populismoari eutsi diote eta berriro atera dute hori. Labur bilduz, el pedal es un icono. Lo que de verdad nos interesa a nosotros es el debate sobre qué vamos a hacer con los residuos. Guri benetan interesatzen zaigu zer egingo dugun hondakinekin eta horretan jarri behar dugu arreta. Ikono bat da politika egiteko eta beste batzuetan organikoi egindako porrota eskutatzeko. Naiz eta beste udal batzuetan haien gobernatzen duten gobernuetan hori esartzen duten. EAJ beti dabil berandu badago akordio bat, bai, noski, baina epe batzuk daude. Hala ere, ez da epe bakar bat ere bete. Eta epe guztiak ez ziren aldundiaren menpekoak, aldundiaren erabakiaren menpekoak. Bestalde, aldundia EAJ kudeatzen du, baina guztiak ez zeuden aldundiaren erabakien menpe. Epe batzuk betetzeko aukera genuen, eta beti bezala berandu gabiltza, baina benetan guretzat eztabaida garrantzitsuena da hondakin eredua eta kontsumo eredua. Hori delako hondakin horiek sortzea eragiten duen eredua. Rodríguez jauna eta Arregi jauna zeurea da hitza. Bueno, voy a empezar Desberdin hasiko naiz, eta Ibonen azkenengo esaldi hartuko dut. Hondakinaren kontzeptua, esan behar da, zaborra hilda dago. Hondakinak berriz ere erabiltzeko moduko baliabide bat dira. Eta moziora joko dut orain. Egia da, hor dago gakoa. Hortik aurrera eztabaida dezakegu partzialki, osorik eta interesesko bereiziak diren eztabaidak egiten ditugu, baina beno, moziora noa, berriz ere pedala jartzeko eskatzen duzue. Hitzez esango dut mozioan dagoena. Ez da hain erosoa, eskuarekin ireki behar direlako, deserosotasuna da mozioaren oinarria. Berriz ere errepikatu nahi dut, gaur egun, merkatuan ez dagoela ezin hobea den edukiontzi bat. Hau da, ez dago guztien asmoak, helburuak eta premiak betetzen dituen edukiontzirik. Horregatik guztiagatik, 2014-2015 gutxi gora bera, erabaki behar zen zein zen aukerarik onena merkatuan dagoen horren artean. Eta mozioan aipatutakoak baino beste alderdi askoz gehiago hartu behar ziren kontuan. Eta gogoratzen badugu, 80ko hamarkadan edukiontzi desberdinak ezarri dira. Eta soberakoa bakarrik kendu behar da kaletatik. Gaztelaniaz frakzion resto deritzona. Hau da, paper kartoia, ontziak, beira, etxeko olioa eta arropa hartzen dituzten edukiontziek ez dute inoiz pedalik izan. Lehenengo laurak dira papera kartoia, ontziak, beira eta etxeko olioa, horiek dira lehenengo edukiontziak. Eta beti izan dute aho hori. Izan dute ahoa eta gaur egun badute aho hori. Lurperatutako edukiontziek bezalase. Horiek eskuz irekitzen dira. Arropa edukiontziak bezalase eta hori da hondakinen bilketari buruzko errealitatea eta ez pedalarena. Hain zuzen ere bakar batean zegoen hori. Zazpi edukiontzitatik bakarri batean zegoen pedala. Dakizuen bezala, denok gaude ukituta, baina esan behar da Europako araudiak 2018an zera esartzen zuela. Horren helburua zen Europa birziklapen kontinentea bihurtzea eta
orain, estatu mailako araudiaren menpe dago. Hondakinen legea aldatzear dago. Alderdi Popularra da Europan lehenengo erantzulea, eta bigarrena Alderdi Sozialista eta Elkarrekin Podemos estatu mailan. Badaude bi bete behar funtseskoak direnak. Hau da, kutsatzen duenak ordaindu behar du. Hori da, lehenengo printzipioa, eta udalari dagokionez eta hondakinen bilketari dagokionez sortzen dudana ordaintzen dut. Hori da printzipioa. Eta gainera maila batzuk lortu behar dira. Berriz ere erabiltzeko hondakin horiek. 150era heldu behar da, eta 2035ean 175era heldu behar da 100 hori. Eta hori da esparrua. Horretan, alderdi guztiok esan dugu hori dela esparrua, baina berriz ere itzuliz edukiontziaren gaira, edukiontzi eredu aukeratu zen 2016an. Hala, teknikariek, udal teknikariek, kontratua egikaritzen dutenek, erabaki zuten zein zen edukiontzi egokiena. Eta lantalde horretan denok zaudete ordeztuta. Hain zuzen ere, 2016ko ekainaren 2an erabaki zen, eta azaldu zen zergatik aukeratzen zen edukiontzi hori. Eta inork ez zuen inolako eragozpenik jarri. Hurrengo bileretan, inork ez zuen esan horren inguruan. Besteek bai, barkatu, baina Alderdi Popularrak ez zuen ezer esan 2018ko martxoaren 22 arte. Orduan, pedala eskatu zuten. Erabakia hartu eta 2 urte beranduago, sistema ezarrita zegoen, baina 2 urte beranduago orduan aipatu zuten pedala. Erosotasunaren gaia eta errastasunaren gaia ezarrita zegoen. Hori mahaiaren gainen jarri zen, eta orduan hurrengo bileran jorratu zen. Ekainean, hau da, 2018ko ekainean, gaia jorratu zen, eta orduan aurkeztu egin zuten arduradunek proposamen bat. Hondakinako etatzea errasteko erosotasuna sustatzeko poltzen kontua aipatu zen, eta EH Bilduko ordezkariak esan bezala, aurreko arazoa hori zen. Pedala zen arazoa. Arazo asko ematen zituelako, mantentze lana handia zelako, eta beste udalerri batzuetan sistema hori dago eta arazo berberak izan dituzte. Gainera aipatu egin dira udalerri horiek areto honetan. Bide batez, azterlan semiotiko bat egin zen getxostarren artean, eta orduan esaten zen garrantzitsua zela palanka emozional gisa erosotasuna sustatzea. Eta horren ondorioz, hau da, Alderdi Popularrak eskatu zuen eta beste talde batzuek ere bai, eta kontuan hartuta azterlanen ondorioak, 2018ko urrian, lantaldeak pedalaren eta ahoen artean, aho batez erabaki zuen. Hau da, bozeramaile guztiek erabaki zuten ahoak jartzea eta pedala ez jartzea. Hori izan zen erabakia, guztion erabakia, eta hauek egitateak dira, aktan jaso dira, eta hor daude, eta nahi duenak, aktak ikus ditzake. Bai, jarraitu, bai. Bai. Proposamen honen ondorioz, akordio politiko bat sortu zen Carmenek aipatu du eta ez dut errepikatuko. Sistema parte hartzailea ezarri zen gobernantza berriaren barruan, eta gainera, akordio handiak lortu nahi izan dira. Hori guztia, bilketa selektiboa lortzeko, bilketa selektiboaren 150 zehazki. Horrela, erreferentziazko udalerri bat gara arlo honetan. Adierazleak eman ahal ditugu, 13 puntu igo ditugu, birziklapenean orain 130 baino gehiago lortu dugu, eta horrek esan nahi du, 4.000 tona ez doazela frakzio horretara, resto deritzona gaztelaniaz. Baizik eta birziklatzeko frakziora. Hala, edukiontzi askoz gehiago ditugu. 1.200 ingurutik, 2014an, orain, 2.000 baino gehiago ditugu. Eta horietatik, 1.800 baino gehiago, bilketa selektiboa egiteko dira. Eta bakarrik 500 baino gehiago dira, frakzio resto horrenak. Hala, zerbitzuek ondo baloratzen dute, eta gainera, Espainiako 6. hiririk onena gara, okuren txostenaren arabera zerbitzu hauei dagokienez. Sistema berritzaileak aplikatzen ditugu, gainera, lantaldearen lanari esker 3 proiektu ezarri ditugu, herritarrekin konektatzeko aplikazioa, informazioa eguneratzeko, katalogo bat konponbideak emateko etxerako, eta etorkizuneko edukiontzi bat garatzeko. Automatikoa izango dena, kongresuetan parte hartu dugu, udalak parte hartu du kongresuetan, eta nik uste dut merituak gurea dela. Denok parte hartu dugu, udal talde guztiek parte hartu dute, eta gainera hori egin dugu gastuak murriztuz. Beraz, nik uste dut nahiko positiboa dela. Horregatik guztiagatik, pertsona asko daudenez inplikatuta proiektu luze honetan, ibilbide luzea izango duena, aurka bozkatuko dugu. Eta nik ez daukat bestelako txandarik, baina Paulari esan nahi diot. Zertarako nahi duzu taldea geroz badituzu emaitzak onartzen? Carmeni?
Ez nahaztu irisgarritasuna eta erosotasuna, mesedez. Ez nahaztu. Esaten dut oso garrantzitsua delako hori argi edukitzea eta ez nahaztea. Eta EH Bilduri, bai, lantaldetik atera dena, gobernu taldeak babestu du, une oro. Beste kontu bat da, berandu gabiltzala, bai, gauza batzuetan, berandu gabiltza. Mila esker. Eskerrik asko, Arregi jauna. Bai, González del Kerika jauna, zurea daitza. Gracias, señora alcaldesa. Bien, bueno. Eskerrik asko, alkate anderea, sozialistei eta EAJ-ari, nik dakidala, erabakitzeko organoi dagokienez, Getxon, bi daude. Pleno hau, osoko bilkura hau, eta tokiko gobernu batzordea. Ez dago besterik. Hala, lantaldeak badaude eta foroak ere bai, baina kontsulta organoak dira, bere lana egiten dute. Baina organo horiek ez dute erabakitzeko ahalmenik, txostenak idatz ditzakete, noski, eta gomendioak ematen dituzte, baina zinegotzi guztiak gaude hemen osoko bilkura honetan, eta gero tokiko gobernu batzordea daukagu. Besterik gabe, hori da legeriak esaten duena, eta ni ez naiz abokatua. Eskerrik asko, Elkarrekin Podemos, benetan. Elkarrekin Podemosi, eskerrak eman nahi dizkiogu, bestiagatik, oportunismoa aipatu du, EH Bilduk eta guk, saiestu dugula hori beste leku batzuetan. Beno, bai, arro gaude. Guk Getxon eta zehazki areetanetan egurin. Etxez etxeko sistema geldiarazi genuen, eta gure aukeren barruan lortu genuen geldiaraztea sistema hori. Arro gaude horretaz, hemen esango dugu, eta edonon esango dugu, arro gaudelako. Penagarria da, benetan, tamalgarria da. Pena da, gobernu taldeak iritzia ez aldatzea. Hala, edabideetan berriki irakurri dugu, Gipuzkoako udalerri batzuetan adibidez Elgoibarren, Eibarren, Deban, Mutrikun, Mendaron edo Plasentzian Soraluzen, pedalak jarri dituztelako edukiontzian. Albistea, 2008ko martxokoa da. Hau da, ez da oso kontu zaharra. Oraingo hau berri bat da. Beraz, ez dakit zergatik horrela jarraitzen dugun hemen. Sozialistei, zer esan nahi diet? Abstenituko da alderdi sozialista, eta egia aipatu du, ez dakit egia sari garen, baina abstenituko zarete. Hala ere, zuen hauteskunde programan, ingurumenari eta mugikortasun jasangarriari dagokienez esaten da Getxo Animalien Laguna, eta hondakinen kudeaketari buruz esaten da edukiontzi berri irisgarriak egongo direla pedalarekin, eta gaur, alde ez bozkatzea, benetan gauza bera da. Benetan, beraz ez dakit nork esaten duen egia eta nork ez duen esaten egia. Hauze da zuen hauteskunde programa, eta gurea ere bada hori zentzu horretan. Hori zin egin genuelako, eta EAJ-ari benetan posten gara. Pozgarria da ikustea zifrak hobeak direla, nola ez? Herritarren lanari esker eta enpresen lanari esker hoberagoaz. Haiek direlako funtsean zaborra botatzen dutenak. Eta edukiontzi desberdinak zailkatzen dituztenak, haiek dira, baina uste dut bateragarria dela guztiz. Hau da, bateragarria da pedala eukitzea eta zifra honak lortzea birziklapenari dagokionez. Ematen du, ez daukagula pedala eta hala ere zifrak nabarmen hobetu direla. Zifrak errealak dira ados, baina nik uste dut bateragarria dela. Esan diguzu oso berandu ibili zaretela edo garela lantaldean, gutxienez zerbait egin dugu. Zuek, ez dakit benetan zer egin duzuen. Hauze da zuen aurkezpena, hauteskunde programarako. Nos mueve Getxo, hori zen leloa. Getxok mugiarazten gaitu, hori zen leloa. Beraz, koherenteak izateko eskatzen dizuet, zuen leloarekin eta mugitzeko eskatzen dizuet. Mesedez, mugitu apur bat. Atera ez horretatik. Akatsa aitortzeko ez dizuet eskatuko pertsonalagoa delako, baina zuzendu eta atzera egin. Zuzenketa hori ona izango da, Getxorentzat eta Getxostarrentzat. Auzo guztietako Getxostarrentzat. De las arenas, guztientzat izango da onuragarria, aretakoentzat, algortakoentzat, andramarikoentzat, guztiontzat, Getxosta guztiontzat izango da onuragarria, zuek zeuen burua zuzentzea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bai, hondakinen foroak ez du erabakitzeko ahalmenik. Eredu berria aurkeztu zen eta Arregi jaunak esan duen bezala, besterik gabe aurkeztu zen edukiontzien eredu berria. Eta zuek aukeratu zenuten, irizpide teknikoekin, beste batzuekin alderatuta, noski, bai, hori sinesten dugu.
foro horretako besteok ezin izan genuen alderatu ez genukelako informazio bera, eta ni bertan egon nintzen, zalantzak egon ziren eta galderak egin genituen, eta ez genuen partekatzen informazio hori, naiz eta eskasa zen. Ados nago, eztabaida harago joan behar da, eta bilketa, hondakinen bilketaren eredua jorratu behar dugu, jakin behar dugu zer egingo den proposamen guztiekin, horiek guztiak egin ditugu foroan, eta pedala aipatu zen, baina beste gauza asko aipatu eta proposatu ziren. Horrez gain, aztertu behar da orain arte egindakoaren emaitza, hobetzeko, zurruntasunik gabe, eta geure burua zuzentzeko, irisgarritasuna, erosotasuna, kontuan hartu behar dira, beste faktore askoren artean. Eta naiz eta zuek esaten duzuen behin eta berriro esela horrela gertatu, esela hori gertatu, hondakinen foroan berriz ere esango dizuet, ez geneukan, zuek zenuten informazio bera aurretik, ez esan berriro ere, erabaki kolektiboa izan zela, esen ezer erabaki. Eredua aurkeztu zen, besterik gabe. Agian egokia zen, ez dut hori esaten, baina bakarrik aurkeztu zen, eta noski, lantaletik ateratzen dena onartzen dugu, baina agian ez gaude ados, eta ditugun bideetatik aurkezten ditugu gure proposamenak. Espero dugu ez esatea, ezin dugula egin, jarraituko dugulako hori egiten. Falta zena, horretarako ditugun bideak. Gauza bat da, onartzea eta beste gauza bat da, ados ez egotea eta beste bide batzuk baliatzea, aztertzen jarraitzeko dauden proposamenak, batez ere, kontuan hartuta foro horren bilerak bertan bera utzi direla momentuz. Kasko Amaia Mia Banderea, Diaz Anderea. Gogorarazi nahi diot Alderdi Popularraren bozeramaileari ez duela alkate anderea aipatu. Gobernu organo gisa alkate anderea daukagu. Eskerrik asko, gure programa aztertzeagatik. Beti aipatzen duzue, eskerrik asko aztertu izana benetan. Begibistakoa den bezala alde gaude eta beti egon gara horren alde. Guk programan jaso genuen. Hau da, edukiontziak irisgarriak izan behar dira eta pedala behar dute. Hala eta guztiz ere, kasu honetan eskatu duguna eta horregatik ez dugu mozioa bozkatu, eskatu duguna da kostua jakitea. Besterik gabe bideragarritasuna aztertzeko. Eta orain baino gehiago orain oso garrantzitsua da kostuak aztertzea, krisialdi garaian gaudelako, eta kostua oso garrantzitsua delako. Horrek ez du esan nahi gure iritzi aldatzen dugunik, eta horregatik gainera aztentuko gara. Eskertzen dugu egindako lana, orain arte egindako lana, eta zuek ez duzu inoiz aitortzen egindako lana, eta guretzat garrantzitsua da mahai gainean jartzea areto honetan, osoko bilkura honetan, eta ados gaude Bildurekin eta besteekin. Beti ekartzen duzu eztabaida populista, guri ondo iruditzen zaigu, baina hori ez da guretzat eztabaidarik garrantzitsuena hondakinen gaian. Rodríguez jauna. Lo he dicho al principio. Hasieran esan dut, baina gero baieztatzen da. Eztabaida honetan parte hartze foroen erabakitzeko ahalmena eta nola justifikatzen diren erabaki batzuk. Horrez gain, kezkatzen nauena zera da. Badago alderdi bat, esan duena, harro dagoena, hau da, bilketa selektiboko sistema bat geldiarazi zuen eta harro daudela esan du. Badago, aplikatuta eta sarrita sistema hori bere gobernuko udalerri batzuetan. Ez da etxez-etxeko sistema edo bilketa selektiboko sistema bat. Kontua ez da ikono bat bihurtzea ez da bai dago. Ez da lehenengo aldia boikoteatzen dutena zerbait, gero gauza bera egiteko. Eta aitortu behar da, udalerri honetan EAJak edo EAJko batzuek benetan aitortu dituztela bere akatsak. Badago hemen, alderdi bat, esaten duena, harro dagoela geldiarazi zuelako bilketa selektiboko sistema bat, eta hori sustatzen da Europa, baina bakoitzak jakingo du eta norbera jakingo du zertaz dagoen harro. Hori jorratu behar dugu, eta fijatu behar gara benetan, zer gertatzen den edukiontziekin. Ez gara fijatu behar edukiontzien zehetasun horretan. Kezkatuta gaude, zergatik. Defizit bat dagoelako, oso zaila delako poltsak aurkitzea supermerkatuetan, eta bukatzen direnean organikorako poltsak oso zaila dela lortzea. Horrek, kezkatzen gaitu, oraindik ez daukagulako tasen azterlan bat. Jakiteko nork sortzen duen gastu handiena, hau da, nork sortzen dituen zaborrak ez duelako birziklatzen eta zergatik. Zergatik pertsona horiek berbera ordaintzen duten, horrek kezkatzen gaitu. Eta hori atzeratuta dago, eta horrek kezkatzen gaitu. Kompostaje planta ez dago, eta horrek kezkatzen gaitu. Eta bai, kezkatuta gaude. Benetan, alderdi bat harro egotea,
aurrerapena geldiarazi duelako eta atzera begiratzen egoteaz, harro egotea, kezkagarria da, baina orain asko egiten dute. Josebak esan bezala, ez dago zaborrarik. Orain dela asko ez zirela egon behar, gure erantzukizuna dira, eta esatea administrazioak egin behar dituela gauza guztiak, hori ez da egia. Nik sortzen dudan kaka, nik sortzen dut nire zaborra, nire kontsumitzeko ereduarekin, eta hortik hasi behar gara. Hor asko daukagolako egiteke, beraz, oso kezkatuta gaude. Zuek hori esan duzuelako, hau da, harro zaudete bilketa selektiboko sistema geldiarazi zenutelako, eta horretaz harro egotea benetan kezkagarria da. Egin du Rodríguezek amaituta, beraz bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu, aurkakoak, badaukagu EAJ, PNV, eta abstentzioak, EH Bildu, PSE, Euskadiko Ezkerra. Eta honekin, 77. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa Juan Carlos Borboikoaren bustoa Getxoko udaleko osoko bilkuran aretotik kentzea. Maseda Andrea. Bueno, son especialmente los distintos casos de... Bereziki larriak dira Juan Carlos Borboikoari eragiten dioten ustelkeria kasuak, iruzur fiskala eta diru zuriketa. Joan den martxoaren 3an, La Tribune de Genève egunkari suitzarrak Suitzako fiskaltzak egindako ikerketaren berri eman zuen. Bertan, Saudi Arabiako erregeak Juan Carlos Borboikoa erregeari emandako $1 milioi dohaintzaren nondik norakoak agertzen dira. Kopuru hori herrialde horretako banku batean sartu zen Mekara abiadurandiko trena eramateko kontratuaren bitartekaritza lanengatik. Duela gutxi, Espainiako ustalkeriaren aurkako fiskaltzak ere, auzitegi gorenera igorri ditu Juan Carlos Borboikoa forudun izateagatik obra hau gauzatzean nazioarteko transakzioetan izandako ustezko ustelkeria delitu bati buruzko eginbideak. Horregatik guztiagatik, Getxoko EH Bilduk honako akordio hau proposatzen dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Juan Carlos Borboikoaren bustoa Getxoko udaletxeko ekitaldi aretotik kentzea. Ezin dut asko gehitu, denok dakigu zertaz ari garen, zer egin duen pertsona honek, denok dakigu. Ez dakigu zergatik dagoen ordezkaritza. Hau da, Juan Carlos Borboikoaren busto bat hemen. Osoko bilkura areto honetan ez dugu lertzen zergatik dagoen oro har. Guretzat, guztiz ulertezina da honako hau. Jakinak dira zenbait egitate ustezko delituak direnak bere aldetik. Hau da, Juan Carlos Borboikoak zenbait ustelkeria kasuengatik, barkamena eskatu behar izan du, gauza batzuengatik, ez dakit inmorala den, ez gomendagarria, adjektibo asko erabil ditzakegu. Berak egindakoa deskribatzeko, baina badaude beste egitate batzuk ez direnak egiaztatuko eta ikertuko hain zuzen ere horregatik. Alderdi politiko batzuek ez dutelako nahi eta alderdi horiek hemen daude ordeztuta. Guretzat ez da ulergarria bustoa hemen egotea, hau da aitortza hori jarraitzea hemen, honorifikoa da eta udalak ohore hori eskaintzen dio Juan Carlos Borboikoari, jakinda gainera getxostar gehienok bere aurkak gaudela, pertsona honen eta bere irudiaren aurka, horregatik alderdi honek eskatzen du busto hori kentzeko. Hemen dago osoko bilkura areto honetan eta hori kentzeko eskatzen dugu, mila esker. Andrea. Eskerrik asko, Alkat Andrea. Bueno, una moción... Mozio laburra eta zehatza. Noski alde bozkatuko dugu, oso labur esango dut eta nire konbentzimendu errepublikarrarekin esaten dut. Gainera, Republika Plaza kolektiboak esaten du non grato izendatu behar dela, baina lehenengo urratz bat izan daiteke benetan ateratzen bada aurrera. Ez da bakarrik arkaikoa eta zaharkitua bere monarkaren irudia. Gure monarkaren irudia eukitzea hemen gainera ez da duina. Ez da erregea orain eta gero eta kausa gehiago ditu bere aurka.
Gainera, ustelkeria kasu askotan egonda implikatuta ustez eta gero eta ikerketa gehiago daude horren inguruan. Beti aipatzen ditugu gardentasuna eta jardunbide egokiak. Horregatik, ez dauka zentzurik horrelako busto bat edukitzea. Pertsonaia publikoa da eta ez du irudi ona ematen eta ez da eredugarria erakunde honentzat. Horregatik guztiagatik proposamenaren alde bozkatuko dugu. Díaz Andrea. Ez gara sartuko eztabaida horretan, ez gara sartuko justifikazioan. Justiziak aztertu behar du egoera hau, gure posizionamendua argia da. Proposamena egiten da, bustoak entzeko, eta aldekoa da gure bozka orain ez duelako kargu hori. Alderdi sozialistak badaki eta gehienok jakingo duzue zeintzuk diren lege bete beharrak. Tokiko erakundeen araubideak esartzen du derrigorrezkoa dela estatu buruaren irudia erakustea. Eta gehiago edo gutxiago gustatu arren, sozialista beti egongo da indarreko legezkotasunaren alde. Horrez gain gustatuko litzaidake aipatzea eztabaida hauek ez direla interesgarrienak herritarrentzat. Badaudelako beste lehentasun asko momentu hauetan, baina hala ere alde bozkatuko dugu. Eta Elorza jauna? Bien. Siguiendo al hilo que acaba de decir la portavoz del Grupo Socialista. Alderdi sozialistako bozeramaileak esandakoaren ildotik lehenik eta behin zera esan nahi dut. Osoko bilkurari eta gobernu taldeari, alkate andereari, idazkariari, zera gogorarazi nahi diet. Errege dekretu bat dago, 1986 urtekoa eta orduan onartu zen tokiko erakundeen antolamendua arautzen duen legea eta artikulu batek hauze esaten du. Osoko bilkurak egingo dira udaletxean eta jarraitzen du. Beste artikulu batean esaten da, busto bat jarriko dela, hau da, estatu buruaren erregearen irudia egongo dela. Hori esaten du dekretua, gustatzen bazaigu edo ez, hala da. Ahalik eta lasterren eskatzen dizuet Felipe Seigarrenaren irudia jartzeko, gure legeriak esartzen duen bezala. Hori guztia, esan eta gero, moziora joko dut. Hemen bagaude, askatasuna daukagu nahi duguna esateko. Eta hain zuzen ere, Juan Carlos Borboikoari eskertu behar diogu hori. Berak gure estatuaren aldaketa sustatu zuen. Orain, gizarte modernoa eta homologarria gara, berari esker eta bere lana funtsezkoa izan zen, guk modernitate hori lortzeko eta nazioarteko mailan daukagun lekua lortzeko funtsezkoa izan zen bere lana. Mozioan aipatzen dena lotuta dago ikerketa batzuekin, Suitzan egindako ikerketa batzuekin eta gainera, horrek Espainiako fiskaltzara jo du eta ustezko delituak aipatzen dira. Baina oraindik ez dakigu zertan bukatuko duen horrek. Ez da osoko bilkura honen lana erregearen ekintza pribatua edo bizitza pribatua aztertzea. Gure lana beste bat da, publikoa dena kudeatzea eta zentzu horretan ez diogu ezer leporatu behar erregeari guztiz kontrakoa. Zuek esaten duzue bere aurka zaudetela eta ustezko kasuak dira. Orain instrukzio fasean daude. Oraindik ez diozue zalantza eskubidea ematen, kontuan hartuta bere bizitza pribatuaz ari direla. Eta bakarrik zuen lagunen edo hurbilekoen errugabekeria printzipioa jarraitzen duzu. Eta hau totalitarismoa da. Agian zuen aldetik interesgarriagoa izango litzateke beste gauza batzuk sustatzea. Etak 500 heriotza baino gehiago ditu oraindik ikertzeke. Agian hori da larriagoa, oraindik ez duzue terrorismoa kondenatu eta ez dituzue egileak kondenatu. Bakarrik beste gauza batzuk eskatzen zaituzte. Eta niretzat ez da ulergarria, motxila handia daukazue eta pisutsua bizkarrean. Eta benetan eskatzen zaituena da hori, hau da, hemen irudi hori egoteak eskatzen zaituena da. Hasierara itzuliz, eta nire hitzaldiaren hasierara joz, eskumena duenari eskatzen diot Felipe Seigarrenaren irudia jartzeko osoko bilkura honetan legeak esartzen duen bezala. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Elorza jauna. Amigo Andrea, bigarren bueltan nahi duzu, norbaitek gehiago nahi du hitz egin, bigarren bueltan? Bai, bigarren bueltan? Zuek ez duzue hitz egin, ez dugu hitz egingo, guztiz ados nago, Paularekin, izen asko eta adjektibo asko aipa ditzakegu, izen asko
esan ditzakegu, non grato bezalase, baina urratze desberdinak eman behar ditugu eta oso ondo legoke busto hori kentzea. Esan bezala ez dugu lertzen jaun honen irudia hemen egotea. Alderdi sozialistari dagokionez, eta alderdi popularrari dagokionez zehazki, bai, nahitaezkoa da bere irudia jartzea, estatu buruaren irudia jartzea, nahitaezkoa da, osoko bilkura aretoetan. Zar gaitezke eztabaida horretan, justizia, legezkotasuna azter ditzakegu. Nik dakidala, Juan Carlos ez da estatu burua. Hori, hasteko. Eta alderdi popularrari ez diote zer gehiago esango. Ez naiz hartuko jaun honen paperean, ez naiz hartuko horretan, ez naiz hartuko demokraziaren eraikuntzan duen paperean, ez naiz hartuko etaren izena atera da, beti bezala, errugabekeria, presuntzioa, ustea, beti hartzen dugu kontuan, eta beste gauza bat oso garrantzitsua dena. Ni ez nago hemen, honen inguruan hitz egiten, eta beste gauza batzuen inguruan hitz egiten jaun honi esker. Beste meritu eta gauza batzuengatik nago hemen, ez berak egindakoagatik, eta hori da, besterik gabe, hori izan nahi nuen. Eskerrik asko, Maseda Anderea, norbait gehiago hitza hartu nahi du? Bai, Mio Anderea. Bai, de forma muy breve. Oso laburki. Ez naiz hartuko alderdi popularrak aipatutako horretan. Aurreko erregea da eta argi dago zer bozkatzen den. Gustuak kentzea arrazoi desberdinak eman ditzakegu alderdi sozialistaren arrazoia da ez dela oraingo estatu burua. Eta EH Bilduk aipatu du. Gure jarrera desberdina da, arrazoi desberdinak ditugu hori esateko, baina proposatzen dena da bustoak kentzea eta zuek ere esaten duzu ez dela oraingo estatu burua. Eta gainera eskatzen duzue Felipe seigarrenarena jartzeko. Beraz, alde bozkatu beharko zenukete eguneratzeko. Zuek ikusiko duzue eta nik uste dut ez dela egokia beste eztabaida batzuk ateratzea oraingo gaia aldentzeko eta baztertzeko. Mila esker. Norbait gehiago? Bozketara pasatuko gara orduan. Mozioaren aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta EAJ ditugu. Aurkakoak, Partido Popularra. Beraz, mozioa bertan aurrera ateratzen da. 78. puntura pasatuko gara, EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa Portuzarreko etxetxu babestea. Maseda Anderea. Algortako portu zaharrean dagoen etxetxu eraikina egoera larrian dago gaur egun. Kanpotik ematen duen itxura ikustea besterik ez dago egoeraz jabetzeko. Azken 3 urteetan bere egoerak okerrera egin du eta urtarriletik erabilera publikoa duen estalitako plaza itxita dago. Portu zaharreko auzokideek eta bisitariek beraz ez dute bertan batzeko aukerarik. Ezi batek plazara sartzea eragozten du eta erakinaren zutabe nagusiak apuntalatuta daude. Plaza hau da Portu Zaharreko auzokideen topaleku nagusia. Bizilagunekin batzeko, euria egiten duenean bertan elkartzeko, jarduerak antolatzeko, auzokidearen eguneko bazkaria, Portu Zaharreko jaietako kartelaren aukeraketa eta abar. 6 hilabete hauetan, beraz, plaza horren erabilera publikoa ez da bermatu. Eta auzokideek ezin izan dute erabili. Ez dago gogoratu beharrik zein den etxetxuaren balio historiko eta simbolikoa. 17. mendean sortutako eraikin honek arrantzaleen kofradia eta Getxoko udaletxea hartu zuen, besteak beste. Algortako Portu Zaharreko erreferente nagusia da, zalantzarik gabe. 2016. urtean etxetxua salgai egon zen eta Getxoko udalak aukera galdu zuen eraikina erosi eta babesteko. Geroztik ikusi ahal izan dugun bezala, eraikinaren egoerak okerrera egin du, gaur egungo egoerara arte. Ezinbestekoa da erakunde publikoek gure herriko nortasuna eta historia osatzen duen ondare historikoa babestea eta bere erabilera publikoa bermatzea. Are gehiago gainera, ondare publiko hori arriskuan dagoenean, etxetxuaren kasuan bezalase. Gauzak horrela eta bere egoera larria ikusirik honako akordio proposamena aurkezten diogu osoko bilkura honi eztabaidatu eta adostu dezan.
lehenengoa, Getxoko udalak berehala eta era subsidiarioan eraikinaren osotasuna eta jendartearen segurtasuna bermatzen aldera beharrezkoan diren konponketak egingo ditu. Bigarren puntua, Getxoko udalak eraikina bereganatzeko eta bere izaera publikoa bermatzeko beharrezkoa urratsak emango ditu. Eta hirugarrena, Getxoko udalak eraikin horretarako erabilera publikoa bermatzen duen erabilera proiektua egingo du Portu Zaharreko auzokideekin elkarlanean. Etxetxuaren gaia ekarri dugu berriro osoko bilkura honetara, benetan oso kezkatuta gaudelako eraikinaren egoerarekin. Otsailean mozioa ekarri genuen urgentziaz lantzeko, baina ez zenuten urgentzia onartu nahi izan. Hilabeteak igaro dira eta urgentzia hori larriagoa da orain. Eraikin historiko honen egoerak okerrera egin du. Etxetxuak apuntalatuta eta hezituta jarraitzen du eta erabilera publikoa duen plaza itxita. Auzokideek izan dute plaza erabili bertan elkartzeko eta ezin da bertan inolako jarduerarik antolatu. Hau da, plazaren erabilera publikoa ukatzen ari da. Auzokideen artean ere, nabarmena da kezka, are gehiago inguruan obrak egin direnetik eta horrek eraikinean vibrazioak sortu dituenetik. Horregatik guztiagatik erabaki dugu gai hau plenora berriro ekartzea. Uste dugulako udalak arduraz eta erantzunkizunez jokatu behar duela gai honetan. Mozioan aipatzen dugu zein den eraikin honen balio historikoa. Uste dut denok gaudela ados horretan, inork ez duela hori eztabaidatzen. Creo que todos y todas estamos de acuerdo en... Uste du guztiok ados gaudela, guztiok etxetxuk balio historiko handia duela, eta Getxoko udalaren propaganda turistikoan iragartzen den legez etxetxu da Portu Zaharreko zentroa, zalantzarik gabe. Folleto turistiko horietan esan liteke baita ere, eraikin historiko apuntalatuta, hezituta eta arrakalaz beteta dagoela, eta plazara ezin dela joan eraisteko arriskua dagoelako. Bere garaian defenditu genuen, uste dugu garrantzi historiko hau duen eraikin bat publikoa izan behar dela, Getxoko udalak erosteko beharra zuela salmentan egon zenean, eta udala arduratu behar dela udalerriko ondare historikoaz eta ere gehiago arriskoan dagoenean, kasu honetan bezala ze. Duela 4 urte aukera galdu genuen, ez dezagun orain ere galdu. Badakigu udalak aukerak dituela etxetxu erosteko. Zaila gaitezen. Eraikin historikoa daukagu tapiatuta, atzeratzen ari diren lanekin, erabilera publikoa duen plaza bat itxita eta egoera okerrera doa, eta bizilagunak eskatuta daude. Aukerak daude, udalak eraikina erosteko, birgaitzeko, plazaren erabilera publikoa bermatzeko eta bizilagunekin batera eraikinak zein erabilera izango dituen erabakitzeko. Eskerrik asko, Masede Anderea, Amelo Anderea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Esan bezala, eztabaida hau pandemiaren aurretik egiteke geratu zen, urgentzia ezelako honetzi eta antza denez, udalbatzak ez zuelako interes handirik erakutsi eta orain hilabete batzuen buruan egoera kritikoan dago eraikina. Gero eta egoera okerragoan dago, badakigu erortzen ari dela, literalki. Eta irtenbide bat bilatu behar dugula. Eztabaidatu dugu sarritan Neguriko kantinaren egoeraz, eta gainera ez genuen lana kontu hori landu nahi izan, erortzen bazegoan ere. Orain beste eraikin emblematiko bat daukagu, erortzeko zorian. Egin dezagun zerbait edo hortze utziko dugu gero beste batzuei errua botatzeko. Proposamena lehenengo irtenbidearen alde egingo dagoa zen aukerak bilatzera, eta ez da lehenengo aldia eraikin eta ondare historikoaren ingurua haien babesteko garrantziaz eta mantentzeaz ari garela osoko bilkura honetan. Ez eraizteaz eta gure ingurua eta auzoen nortasuna babesteaz. Horregatik, ados gaude ikusita etxetxuren jabeek ez dutela aurkitzen eraikina edo egitura mantentzeko modurik egokina, eskuar dezala udalak eta jarditzala baliabideak ahalik eta azkarren desastrea ekiditeko hurbil dagoelako.
Gainera, auzoko jarduerei eragiten die, eta saltoki eta plazari batez ere. Lagun dezagun, egin dezagun aldugun guztia Portuzarreko bizia mantentzeko, eta albada eman ditzagun aurrera pausoak erabilera publikoa mantentzeko. Martxan jartzea jada ez da aukera. Etxetzuk arreta behar du irtenbideak, eta mimo asko. Sentikortasunez jardun dezagun gure historiarekin eta auzoekin. Amigo Anderea, Aio jauna? Sí, muchas gracias. Eskerrik asko. Como ya se ha dicho, ¿no? El año Esan den bezala, 2016an Itsasok esan duen bezala, eraikin honek gainera badakigu Portu Zaharrarentzat garrantzi handia duela eta udalerriarentzat oro har baita ere, partikular batzuk erosi zuten, helburu konkretu baterako, baimena eskatu zuten, eman zitzaien, eta momentu honetan iraungitzeko zorian dago. Ez dakigu momentu hartan kontziente baziren edo erosleak zein egoeraz dan zegoen eraikina, inbertsio handia behar zuela, eskatutako jarduera aurrera eramateko, baina gauza da azken 4 urteotan, argi dagoen bezala, eraikina ez dela funtzionatzen hasi, horren bestez jakitun gara, egoeraren jakitun. Hain zuzen ere, esan da baita ere, apuntalatu egin behar izan dela eraikina, eginda. Eta gainera, gobernu taldetik badakigu bilerak egin direla jabekin, duela gutxi, gainera, irtenbideren bat eman alizateko arazoari, eta batez ere abisatu ditugu, esan diegu lizentzia iraungitzeko zain dagoela. Ikusita zein egoeretan dagoen eraikina. Eta gobernu taldearen pretentzioa, gure gobernu taldetik uste dugu logikoena orain kalteak ebaluatzea dela, eraginaren kalteak, hori lehendik eta behin, eta gero berriro ere jabei eskatzeak haiek konpontzeko. Horregatik mozioaren kontra egingo dugu ez gaudelako ados, ez dugu uste udala jabetu behar dela zuzenean eraikin honen konponketa lan ez izan ere, titulartasun pribatukoa da, jabeak arduratu beharko dira. Eta udalak eraikina erostari dagokionez esan bezala, Portu Zaharrerako eraikin emblematikoa da, lehenengo udaletxea bertan egon zen, eraikin horre beti eman izan dio bizia auzoari, erabilera publikoarekin, hori ezin dugu ukatu, beraz ez dugu gaizki ikusten, aukera hori aztertzea. Eta berak ze akordio dagoen ikustea, zein akordiotara iriz gaitezkeen jabekin batera, eraikinak erabilera publikoa izan dezan. Momentuz esan bezala kontra bozkatuko dugu. Ez dugulako uste egokia denik udala zuzenean konponketa lan arduratu behar izatea titulartasun pribatukoa dela jakinda eta duela gutxi erosi zela gainera eraikin hori. Nola nahi ere, emblematikoki garrantzitsua denez eraikina, bai, akordio bat lortu behar dugu, eta nik uste dut espekulazioan oinarritu gabe, benetan akordio horrek erabilera publikoa bermatu behar duela, bizilagunek erabilizateko baldintzarik onenetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko Agontza. Aio jauna. Eta Andrea jauna, zeure da. Sí, gracias, señora Aldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, gu ere kezkatuta gaude, bizilaguna bezala. Kalimotxoaren museoa izatekoa zen, baina obra geldiri daudantza. Baina guk uste dugu ez dela egokia udal arduratu behar izatea udal eraikin bat. Udal titulartasuneko ez den eraikin bataz. Gauza da, hori gertatu bakotxan, desastre bat izan dela udalaren desidia eta abandonoagatik. Ikusi, lehengo... Totalmente abandonado, un edificio 3 plantas. Maizuen eskola zer gertatu duten, ikusi. Eta orain emakumeretxeare begira hor dago, zer gertatu den, orain Portu Zaharreko bizilagunekin zer gertatu da. Jabetza badagoela hor, abandonatu da 100 metro gorago. San Martin eraikina, gauza bera. Udal jabetzakoa eta abandonatuta. Benturillena eraikina, Benturillena kalean, gauza bera. Fuerte la Galea, gauza bera, udalarena da eta gauza bera, abandonatuta. Usategiko kafetegia, zer esan? Abandonatuta, ruinetan, okupen etxea da orain, abandonatuta. Antzokiko aparkalekua, itxita, abandonatuta, eta udaletxe honetako funtzionarientzat baino ez da. Eta nahi du dena egin dezakete bertan, gainerako bizilagunek egin ezin duten bitartean. Getxoko Andramari Elizaren azpikoa, komunak ezin dira erabili. Getxo bi, Institutu Zaharra, hori guztia ere,
hainbat elkartek erabiltzeko ondo zegoena, hori ere itxita. Bide hezkuntzako eskolare itxita. Beraz, udalak, udal eraikin bat bere gain hartzea, horrek ez du esan nahi konponduko denik, kontrakoa. Nik uste dut eraitsi egingo zela eta hortxe bukatuko zela eraikinaren historia. Hori gertatzen delako udal honekin. Behar duguna zera da. Jabeei eskatzea, birgaitze lanak egiteko. Udaletxetik jarrira prebentzio elementuak, baina orain haiei izan behar zaie lan egin behar dutela, baina berreraiki ostean, garrantzitsua da baita ere, eraikinaren balioa mantentzea, eta idiosinkrazia mantentzea, eraikina bera mantentzea, izan ere Arrantzalen plazan, beste eraikin bat zegoen, beste eraikin zar bat, eraitsi zena, etxe batzuk egin dira orain, eta antza plano batzuk izan zituen udaletxe honetan, gero beste batzuengatik ordezkatu ziren, eta azken etxeak guztiz desberdina dira. Eskandalo izugarria egon zen udalean. Beraz, jabe horrek bete behar izan zuen Portu Zaharreko araudia, baina kasurik ere ez, eta urte batzuk igaro dira. Gainera orain, ondoan, apartamento turistiko batzuk eraiki nahi ditu, egiten ari da. Gana esaten dute bertan lur batzu daudela udalaren jabetzapekoak, hor dauden eraikinak ere bota eta bertan apartamentuak egin nahi dira. Beraz, gauza da, konpontzera behartzea, baina ero mantentzera ere behartu behar dira, Portu Zaharreko eraikin eredua mantenduz. Gauza ez da nahi duten eraikitzea. Gertatzen den bezala, etxen torre bat, Portu Zaharretik urrun dagoena. Guk ezezkoa emango dugu, ez dugulako bermerik ikusten. Nik uste dut udalaren jabetzapekoa izango badala, desastrea izango dela, galduko dugula eraikina. Eskerrik asko Andrade jauna, González jauna, zeure da hitza. Egunon. Es incuestionable que el etxetxu Zalantzarik gabe, constituye un elemento sentimental, etxetxu eraikina, elementu sentimental eta historikoa da Portu Zaharraren bihotzan, eta haren oraingo egoera ez da nahi duguna bezalakoa. Gainera, eraikin pribatua da. Gonzalok eta Eduardo Andradek esan duten bezala. Baina gainera, beste hainbat eraikin daude udalerri honetan ezaugarri berbera dituztena, titulartasun pribatukoa direnak eta babes arkitektonikoa dutenak. Nolabait ondare historiko, kultural eta sentimentala osatzen dute. Hori dela ete, udala ez da aiez arduratu behar, udal ondarean sartu gabe. Zer egin behar dugu baina? Eta baita Eusko Jaurlaritzak eta Aldundiak ere? Haiek babestu da gauza 2016az geroztik, ikuskapen eta esku hartze desberdinak egin dituztela udal teknikariek eraikin horretan, eta hori egiaztatu dezakezue. Hirigintza sailean egiaztatu dezakezue. Eraikinaren mantenimendua eta kontserbazioa landu dira bertatik. Baldintza guztiak betez. Eta ikusta zein proiektu eta eskaera aurkeztu dituzten jabeek, eta bata ere ez dela beste, nik uste dut Bilduk mozio honetan egin duena da, inbertsio bat erreskatatzea eta bertan arriskua hitz egiten digu. Eta behar bada orain zailtasunen bat izango dute, eta ezin dute kontserbazio behar izanei aurre egin. Azkenean irten bidea zein da, herri administrazio arduratzea hau da udala. Jakin gabe zein izango den helburua, erabilera, aldez aurretik esku hartuz. Jabeen kasuan, esan bezala, udalerrien baditugu egoera berean dauden eta jabea dituzten 100 eraikin, eta udalak ezin ditu guztiak erreskatatu, ezin ditu pribatuak publiko bihurtu. Edo nola ere, esku hartuko du udalak, zerbitzu teknikoek ala eskatzen badute. Eta zuen mozioan esaten duzuen bezala, berehala eta modu subsidiarioan egingo dute jabeek egiten ez badute. Eta mozioan ez duzu esaten jabeek ordainduko dutela. Eraikinaren kontserbazio eta mantenimendua bermatzeko. Lehen ere esan dut, edozein erosketaren inguruan hitz egin aurretik, eztabaida publiko bat egin beharko dugu. Eta beraz, erosketa hau planteatu aurretik hitz egin beharra dago. Nola nahi ere, Eduardo Andradek ere esan bezala Portu Zaharrean badaukagu eraikin bat, laizter 180.000 euro inbertituko dira, egokitzeko, eta nik ustot horrela erantzungo dirala elkarte desberdinek
aurkeztutako beharrizanei. Eskerrik asko, Gonzalo jauna. Masede Andrea, bigarren txanda. Bueno, claro, sí, sabemos que tiene dueños. Badakigu bai, jabea dituela, proiektu bat dagoela, eta gauzatu nahi dutela. Ez dugu orain eztabaidatuko egoki iruditzen bazaigu edo ez, baina egia da 4 urte igaro direla, erosi zenetik, eta hor dago oraindik, gero eta egoera okerragoan, beraz nik uste dut udala dela arduraduna. Udalak arazoa konpon lezakela. Eta kasu honetan uste dut erostea dela bidea, jabeak eskaintza jasotzeko prest daude, eta kontuan izan da, ze goratzarrean dagoen, ze balio historiko duen eta plaza itxita dagoela, nik uste dut udalak gutxienez jabeekin, bizilagunekin hitz egin behar duela. Eta arazoa konpontzen saiatu behar duela. Ez da EH Bildu izan behar mozio hau aurkeztu behar duena osoko bilkura honetan. Gobernu taldeak berak egin beharko luke erosketa honen inguruko lana. Jabeekin harremanetan jarri behar da eskaintza bat egiteko eta udalerriko ondarearen alde egin behar du otxetxu edo beste eraikin horin alde. Baina ikus dezakegu beste adibide batzuen kasuan Norromoko nagusien etxean Oiarretzeko baserriaren da beste eraikin historiko batzuen kasuan, antza denez ondarea ez da oso garrantzitsua gobernu talde honentzat. Esandakoa. Hilabeteak pasatzen dira, denbora aurrera doa, eraikinak gero eta goera okerragoan dago, beraz saia gaitezen. Saia gaitezen eta babes dezagun gure udalerriko ondarea. Eskerrik asko, beste norbaitek, ez? Orduan bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu ditugu. Aurkakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak ditugu. Honekin, 79. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu alderdiko udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxoko kultur sortzaileekin egitaragua sortzea. Zeinek, Jarrubia Andrea, zeurea da hitza. Bai, noa. Bizitzen ari garen osasun krisiak oso ondorio larriak sortu ditu gure gizartearen arlo guztietan. Larrienaz lantzari gabe herritarren osasunarekin lotutako ondorioak dira eta horrek izan behar du erakunde eta eragile sozialen lehentasuna. Herritarren bizitzak babestea, elkarlan eta zaintzaren bidez. Osasunean eragindako krisiaz gain egoera berezionek ere ondorio larriak sortu ditu gure herriko ekonomian, dendari txikiak, autonomoak, industria, zaintzetako langileak, eta baita kultur sortzaile eta artisten kasuan ere. Kultura da lantzari gabe krisi honek gogorren kolpatu duen sektoretako bat. 4 hilabetez ikuskizun guztiak bertan bera geratu dira, jaietako egitarauak bertan bera geratu dira, eta horre guztiak berez oso prekarizatua dagoen sektore batean prekaritatean ditzea ekar dezake. Soinu, argiztapen, estenografia eta bestelako teknikarien egoera ere nabarmendu nahi dugu. Itzalean lan egiten duten normalean, teloiaren bestaldean eta orain ere itzalean geratzen ari dira. Diru laguntzetatik kanpo, online egitarau askotatik kanpo eta abar. Eurentzat ere beharrezko da konponbide duinak bilatzea. Diru laguntzak onartzerako orduan ere kultura bigarren mailakotzat joda erakunde askotan. Lehen mailako lehentasuna izango ez balitz bezala. Horren adibide dira Eusko Jaurlaritzatik onartu diren diru laguntzak kulturgintzarentzat, zozketa bidez esleitzeko asmoa eta abar. Hurrengo hilabeteotan gainera egoera orokorrak okerrera egin dezake, hainbat erakundek murrizketak egin ditzaketarako kulturaren arloan, azpiegitura faraonikoen eraikuntza bultzatzen jarraitzen duten bitartean. Gure herriari dagokionez, orain arte antolatu diren ekimenez gain, Getxoko balkoia, Getxo arteren artista bat auzoan, beharrezkoa da Getxoko artista eta kultur sortzaile begira beren beregi plangintza eta egitarau propio bat sortzea. Beste hainbat udalerrik eta eragilek formatua aldatu eta kultur jarduerak antolatzen hasi dira da. Streamen bidezko zuzeneko jarduerak aretoetan, ohiko kultur programazioa baina aforoa jaitsita eta abar, hori guztia kontuan hartuta honako akordio proposamena aurkezten diogu Getxoko osoko bilkurari. Lehenengoa, Getxoko kulturretzek, musika barrik eta musika eskolak programazio berezia sortuko dute. Getxon arrolatutako kultur sortzaileekin.
Egitarau horrek disiplina ezberdinekin osatuko da, musika, dantza, antzerkia eta abar. Egitarau hori ere modu presentzial edo streaming bidez eskainiko da. Streaming bidez egitekotan zuzenean grabatuko da udal areto batean. Horretarako beharrezkoak diren soinu, argi, eszenografia eta bestelako teknikariak kontratatuko dira. Hirugarren, Getxoko udalak deialdi publikoa egingo du herrian erroldatuta dauden kultur sortzaile eta artistek euren proposamenak bidal dezaten. Ekoizpen gastu guztiak, laugarren ekoizpen gastu guztiak kulturretzeak hartuko ditu ere gain. Artista bakoitzaren aurrekontua onartzeaz gain sarreren bidez jasotakoa sortzaileei bideratuko zaie. Sortzaile bakoitzak ez du bere sarreren dirua eskuratuko. Poltsa mankomun bat sortuko da sarreren diru guztia denon artean banatzeko. Mozio hau ekarri dugu bilkura honetara, uste dugulako kulturgintza bigarren maila batean geratzen ari dela osasun krisiaren kudeaketa honetan. Apurka-apurka, gizartaren hainbat arlotako ohiko jarduerara bueltatzen ari gara, terraza batean egon gaitezke, bidaiatzen hasi, uztailaren 12an bozkatzera goaz, baina badirudi oraino ez dagoela osasun baldintzarik gure herrian antzeslan bat antolatzeko, bertso saio batez gozatzeko, kontzertu bat ikusteko, dantza ikuskizun bat antolatzeko eta abar, kontraesankorra erabat. Tira, hori guztia Getxoko kasuan, izan ere inguruko herrietan kultur jarduerak antolatzen hasi dira udari begira. Eta gehienek Getxok baino baliabide ekonomiko gutxiago dituzte. Uribe Kostan bertan, sopelan esaterako, hurrengo astetarako antolatu dute sopela uda kalean egitaraua. Eta bertan izango dituzte bertso saioak, antzerkiak, kale jirak, dantza ikuskizunak, boleroak, zinea aire librean, magia ikuskizuna, bakarrizketa gaua, umentzako zinea, zirko ikuskizuna. Durangon ere, Uda Kulturaz Blai, udako kultur programazioa prestatu dute. 38 ekitaldi eta 59 jarduerarekin. Eta gauza bera beste hainbat herritan eta kultur aretoetan. Pabellon 6, La Fundición, Arriagantzokia, Euskalduna Jauregia, Santurtziko Serantes kulturaretoa. Getxon ostera momentuz kulturegitaraurik ez daukagu. Arro esan duzue askotan, Bizkaiko bigarren aretorik handiena daukagula, Mutxike Barri. Hori lortzeko ere sekulako inbertzioa eginda 10 urte luzetan. Handia da bai, inbertzioari ere handia izan zen, eta denbora asko ere egon ginen aretorik gabe gure herrian. Eta zarterako balio izan du hori guztia, horren eraikin handia eta faraonikoa, utzik mantenduko badugu. Edukiz beteko ez badugu. Benetan ez du gaitasunik udako gitarau bat antolatzeko kulturretze Musike Barri eta kalean ere bai? Benetan alternatiba bakarra izango da dena bertan ustea? Eta holan geratzea, lasai asko? Esango diguzue, agian horretan ari zaretela, proposamen bat lantzen ari zaretela. Horrela bada, gurekin behintzat ez duzue kontatu, horretarako prest agertu garen arren. Martzoan, proposatu baikenuen lehen aldiz, herriko artistekin kultur egitarau online bat sortzea. Eta 40 aldia amaitzean herriko sortzaileekin egitarau bat ere osatzeko ideia proposatu genuen. Eta, ikusita ez duzuela kazurik egin martzoan proposatu genuen hori, gaur ere berriro ekarri behar izan dugu osoko bilkura honetara. Ekainaren 25ean gaude, uda hasi daia da, eta kultur sortzaileek, itzalean dauden teknikariek eta kulturzaleok ere ezin dugu gehiago itzaron. Ikusten dugunez, agerian geratu da zoritzarrez behin ere, arlo honetan ere beste askotan bezalaze berandu eta gaizki gabiltzala. Beraz, hartu ditzakegu orain hartu beharreko neurriak hori uda osoan zehar ez luzatzeko eta egitarau bat, kulturan ere egitarau bat sortzeko herritarrei begira noski. Esan gabe doa, neurri guztiak bermatu daitezkela. Segurtasun eta osasun neurri guztiak bermatzeko moduak badaudela, protokoloak badaudela, eta aldi berean ere kulturaz gozatzea. Eskerrik asko, Gijarrubi Anderea, Amio Anderea. Eskerrik asko, Alkate Andrea.
Gracias, señora alcaldesa. Bueno, guk bat gatoz mozioan esandakoarekin egia da, kultura izan da krisiak gehien kolpatutako sektoretako bat, eta udalerri mailan ez da irtenbiderik jarri mahai gainean. Orain ikusten dugu datozen hilabeteotan egoerak ez duela hoberantz egingo, okerrera egingo duela, eta beraz beharrezkoa da oinarri batzuk ezartzea, lankidetza bat lantzea sektore desberdinekin batera. Horrela erabakiak hartu ahal izango ditugu, azkarrago eta ziurtasun handiagoz. Badirudi, prudentzia handiz jokatzen ari bagara ere, berandu gabiltzala instituzio modura. Eta nik prekautzio eta empatia handiz diot, badaki zein komplikatu den egoera eta zein zaila den hori kudeatzea. Baina gure inguruan arinago ari diragu baino, eta ez bakarrik ekimen kultural alternatiboak abiarazteko orduan, baizik eta neurriak hartzeko orduan. Hemen ematen du beste modu batera ari gara eta batzuetan ezinezko eskatzen dugula. Batek daki, baina bai, faltan botatzen du kulturaren inguruan gehiago aritzea, zein diagnostiko egon daitekeen ezagutzea, zein irtenbide egon daitezkeen. Sektoreko eragileak zer dioten, konparatzen ari ote diren beste irtenbide batzuk beste udalerri batzuekin, ingurukoekin, zer bai. Eta EH Bilduren proposamen hauekin bat gatoz neurri handi batean, eta ziur beste hainbat egin ditzakegula guztion artean, eta adostasunak bila ditzakegula kulturaren alde egiteko, bertoko hurbileko kulturaren alde, ekitaldi handiekin eta ikuskizun handiekin hasteko berri izanik gabe. Ziurrenik esango digute hori aztertzen ari direla, guztiok egiten dutela da, ez dakigu zer, baina bai, antza denez horretan ari dira. Eta espero dugu aurrera pauso bat izatea eta ahalik eta azkarren martxan jartzea sektorari laguntzeko, ja behar duelako. Eskerrik asko, Amio Andrea. Aio jauna. Sí, muchas gracias. Bueno, lo primero... Bueno, lehenik eta behin datu bat zuzendu nahi dut, lehen hitz egin dudanean esan dut Etxetxu izan zela lehenengo udaletxea. Bai izan zen udaletxea, baina ez lehenengoa. Uste dute hori zuzendu barra zegoela orain udaletxean egonda. Mozioni dagokionez, osasun krisiak argi dagoen bezala, ondorio larriak ekarritu sektore askorentzat, gizartean, osasun arloan, enpresen arloan eta baita ere ekonomiaren arloan. Arlo azken horren barruan egia da sektore kulturala kolpatuenetako bat, eta horregatik uste dugu kultur sortzaileak babestu behar ditugula. Eta horretarako hartu ditugu Pedro Sánchezen gobernutik neurri batzuk. Errege dekretu bat eman zen, pasaden hilean onetsi zen diputatuen kongresuan, eta gure udalerriaren kasuan esan bezala, duela gutxi, EH Bildutik ekarri zenuten artezkaritza batzordera, kulturaletoko artezkaritza batzordera horrelako proposamen bat, eta esan genizuen, da lanean ari gilera, kultur sortzaileekin, bertoko kultur sortzaileekin. Que compaginándolo con otro tipo de autores, que aunque no sean del municipio, que también necesitan trabajar, por supuesto. Seguramente, no quiero extenderme porque seguramente esta explicación la dará mucho más al detalle y mucho mejor que yo la presidenta del Aula de Cultura en su intervención, por lo que, bueno, como decía, no me extenderé más. Simplemente manifestar que no vamos a votar a favor de la moción, sino que lo que vamos a hacer va a ser abstenernos porque lo que proponen es, en definitiva, en la línea de lo que ya se está trabajando y no queremos condicionar el modo en el que se está haciendo este trabajo por parte de los funcionarios, de los trabajadores del Aula de Cultura. Nada más. Eskerrik asko, Aio jauna. Eta zuengandik, no la veía. Barkatu. Muchas gracias, señora alcaldesa. González del Valle. Sí. Euskal Herria Bildu udal taldeak proposamen bat ekarri du kultur sortzaileekin programa bat esartzeko, eta bai, osasun krisialdiak bereziki eragin die kultur sortzaileei eta oro har sektore guztiei. Larritasun desberdinarekin sektore bakoitzaren kasuan. Mozioa zentratuta dago kultur sortzaileetan eta artistengan. Eta teknikarien munduan zentratzen da, arte disiplina desberdina kontuan hartuta. Egoera gogorra da, baina sortzaile desberdin askorentzat da gogorra, autonomoentzat, eteentzat eta eteetako langileentzat. Ez naiz hartuko Eusko Jaurlaritzak ezarritako irizpidean industria kulturalari diru laguntzak emateko edo ez, haiei dagokielako. Besterik gabe gustatuko litzaidake Getxoko proposamena aztertzea. Hain zuzen ere hemen konpondu behar ditugulako getxostarren arazoak.
Lehenik eta behin, nabarmendu nahi dut, ez dagoela Getxon erroldatutako artisten zerrenda. Ez dakit hori existitzen den eta hala bada, hori badago, gustatuko litzaiguke zerrenda hori bidaltzea. Beraz, ez dakit zenbatei eragiten dien egoera honek. Agian batzuk, enpresa batzuen parte dira, beste batzuk autonomoak izango dira, eta kasu horietan galdera da, zergatik ez dituzte diru laguntzak eskatu, zergatik ez dute erterik egin? Kultur etxearen bileran esan ziguten aukerak aztertzen ari zirela, ekitaldiak ordezteko. Hau da, antzokiko ekitaldiak ordezteko, musike barriko ekitaldiak. Denok dakigu azterlanak luze ematen dutela, hau da, luze behar dela horiek argitaratzeko. Hala, zergatik ez dituzte proiektuak helarazi artistek eta kultur sortzaileek bere obrak garatzeko, hori da gure galdera. Ezin badira musike barrin egin, ideia bat da, adibidez, horiek garatzea eta horiek ospatzea ide zabalean, kalean. Adibidez, ikuskizunak, antzeslanak, kalean, erakusketak, pintura, erakusketak egin daitezke kalean bertan, besteak beste. Zergatik eman behar dizkiegu udalaguntzak horiei eta ez beste kolektibo batzuei? Haiek dira sortzaileenak eta bitartekoak oso ondo kontrolatzen dituzte. Eta gauza bera esaten dizuet bihotz-bihotzez, modu positiboan, ez dut esaten kritika gisa. Haiek bitartekoak oso ondo kudeatzen dituztelako. Proposatu da programa bat sortzea kultur sortzaileentzat eta artistentzat. Eta lehen esandakoa errepikatuko dut. Egileek kulturetxera jo beharko lukete, ez dakigulako zenbat dauden disiplina bakoitzean, zenbat diren elkarte baten parte adibidez. Azkenik, ez dakit zergatik ordaindu behar diren produzio gastu guztia, kolektibo bati ordaintzen badizkiegu, kolektibo guztiei ordaindu beharko dizkiegu eta beraz ez dut ulertzen zergatik eman behar diegun privilegio hori. Poltsak komun bat sortzea aipatu da, sarrerekin lortutako dirua denen artean partekatzeko eta hori haiek erabaki behar dute, kontratu oso desberdina izango litzatekeelako eta pribatua gainera, beraz udalak ez dauka zeregiterik horretan. Pertsonalki ez da modurik egokiena nire ustez sortzaileen lana eta ingenioa sustatzeko. Sentimenduak adierazi ahal izatea, ametsak, ilusioak adierazi ahal izatea, artistak mugitzen duen zerbait da. Eta hori, diru-sarreretan islatzen da. Publikoari obra bat gustatzen bazaio lehenengo emanaldian, publiko gehiago egongo da bigarrenean. Eta nik uste dut neurri hau aurka dagoela, artearen aurka dagoela, eta ez duela hori bultzatzen. Horrez gain, badaude artista batzuk diru-sarrerak aitortzen dituztenak, eta beste batzuek ez. Beraz, nola azter ditzaket diru-sarrerak baldin eta batzuen ekonomia informala bada? Nola baita esatearren. Hori da esan behar nuen guztia, mila esker. Muchas gracias, eskerrik asko, González del Valle Anderea. Eta Uriarte Anderea zeure da hitza. Bai, egun ondan hori. Bueno, joan dan astean, doina egun gitxi batzuk normaltasun barrian deritzon sasoian sartu ginen. Sasoi honek baldintza barri batzuk ekarri deuskuz, bai gizartearen egunerokotasunean, bai kultur munduan jarduterakoan. Kultura bai kalean zein aretotan egin ahal izateko mugatuta daukagu gure bizimodua baldintzatuta dagoan moduan. Pertsonen osasuna lehen etzidalako normala dan lez. Osasun barik ezin da ez ere egin. CBB mozinoan aitatu dozuen lez, konfinamendu sasoian zaren bidezko ekintzak egin doguz. Lehiaketak zein gure inguruko artistak ezagutzera emonez. Artista bat auzoan, Getxo Arte programaren barruan sartuta, zein Getxoko balkoiak lehiaketa. Azken hau, oraintzu amaitu da, alarma egoera amaitzerakoan. Dagoeneko aurreratu geinke, 109 bideo heldu dirala kulturretxera. Bideoak aztertuta dago zanean momentuan, irabazleak nortzuk izan diran iragarriko da. Getxoko kultura alkarteak diru laguntza deialdia indarrean mantendu dugu. Eta oraindino herriko alkarteak sasoian dagoz bakotzak norbere proiektu aurkeztu dagian. Eta batzordetan azaldu dugun moduan, beste diru laguntza deialdi bat prestatzeko konpromeso hartu genduan, sektore kulturala indarbarretzeko asmotan. Eta horretan gagoz, diru laguntza oinarriak idazten. Kulturgileek, antolatzaileei krisi sasoi honetan eskatu deusku esan konpromesuak honek izan dira.
batetik ekitaldiak ez kantzelatzea, data barriak birnegoziatzea, eta bestetik ekitaldi data barria baino 80 egun lehenago katzetaren 130 ordaintzea. Horrek izan dira eskatu duzku esan baldintzak edo konpromesuak eta betetzen gabiz, horretan gagoz. Eurekaz adostu doguz data barriak eta ordainketa egunak betetzen. Ez doguz ekitaldiak bertan bera, beraz itzi. Datak aldatu doguz artistekaz adostuta. Beraz, sasoi honetan disfrutatu behar genduzan ekitaldiak disfrutatu ahal izango doguz. Gaur egun daukaguzan normaltasun barri honetako baldintzokaz, dagoeneko Getxo udarako agenda kultural barria sortzen hasita gagoz. Arrazoia zeunkien, esaten zenduenean, hau esateran inoiala. Baina, bueno. Ohikoa dan lez, Getxoko kultura eta inguruko artistak aurrea daukielarik beste inondiko artisten aurrean. Hortaz, mozinoaren espirituari eutziz eta ez ekintza konkretuak dinoenari eutziz, abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Uriarte Anderea. Beste, bai, Jarbia Anderea. Bai, abstentzioa, baina geratzen dena da, 2 hilabetez, azkenean ondorio gisa, geratzen dena da, 2 hilabetez kultura eskaintzari gabe, behintzat udal instituziotik kultura eskaintzari gabe geratuko garela. Ez garelako gai izan, oraindik ere ekainaren 25 da, esaten duzu ari zaretela antolatzen, baina uste dugu berandu goazela berriz ere. Berandu goaz, udan gaude. Agenda aspaldi edo behintzat orain dela aste pare bat argitaratu beharra zegoen. Herritar guztiok jakin dezagun zelako eskaintza kulturala egingo den udalaren partetik. Beraz, hori hor geratzen da. Bestetik esatea, lehenik ere aipatu dugu, baina kultura ez da 2. mailakoa inondik inora, eta uste dugu hemen, udal honetan, hori horrela hartu izan dela. Izan ere, gure bizitzaren lehenengo mailakoa bihurtu da etxetik atera gabe ezin izan dugunean, eta pelikulak ikusi, artea eta kulturak eskaintzen dizkigun hainbat ikuskizunez gozatu ahal izan dugulako. Eta uste dugu pisu eta garrantzi hori eman behar zaiola, eta hori ere politiketan itzuli behar dela. Hau da, politikek demostratu edo erakutsi behar dute zenolako pisua daukan kulturak kasu honetan. Eta uste dugu 2 hilabete hauetan edo behintzat datozen asteotarako dagoeneko eduki beharko genukela udal egitarau bat. Peperi, no lo he entendido bien. Ez dut ondo ulertu. Ez dut ulertu zein den Alderdi Popularraren mesua. Ez dakit zein den arazoa, lehentasuna ematea getxostarrei, artista getxostarrei, ez dakit. Ematen du zuk badakizula oso ondo Getxoko artistek kulturetara jo duten edo ez, zuk guk baino gehiago dakizu. Proposamen hauek egin genituen, bere garaian, esparru egokietan, eta ez digute erantzun bakarra eman digute, eta azkenengo batzordean esan zen aztertzen ari zela, hori da erantzun bakarra, eta horregatik iruditu zaigu oso egokia zela mozio hau ekartzea ona, mozio zehatza. Zehaztapen hauek egiten ditugu oposiziotik eta uste dugu gobernu taldeak zehaztu behar duela eta hori eskatzen dugu. Ezin da etengabe gauza bera erantzun. Aztertzen ari gara, ez da etengabeko erantzuna izan behar, jardun behar dugu eta hori egin behar du gobernu taldeak. Gobernu taldeak dituelako eskumen, gaitasun eta mekanismo guztiak bere esku. Beraz, uste dugu, eremu honetan berriz ere esan nahi dut, askotan bezala, krisialdiaren ostean, Getxoko udalak, eremu honetan ere bai, ez duela gainditzen, orain uda da dagoeneko, eta oraindik ez daukagu egitarau oso bat kultur jardueren inguruan. Ez dakigu zeintzuki izango diren, Getxon egongo diren ekitaldi kulturalak. Hau eginda egon beharko litzateke orain dela aste batzuk. Mila esker. Beste norbaitek, beraz bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu, aurkakoak, Partido Popularra eta abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJkoak ditugu. Beraz, aprobatzen da mozioa.
Ez da, PP kontra atera du, beraz ez da aprobatzen. A ber. Empate. Ostera botatu behar da. Berriz ere, bozkatuko dugu. Mozioaren aldeko bozkak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos aurkakoak, Partido Popularra eta abstentzioak PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Beraz, bertan bera geratzen da. Eta 80. puntura pasatuko ginateke. EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa ostalaritza sektorearekin negoziazio maila sortzea. Zeinek hitz egingo du, Rodríguez jauna, zeura da hitza. Bai, Getxoko ostalaritza sektorea, beste herrien kasuan bezala, bolada txarra pasatzen ari da. Konfinamendu osoan zehar, taberna eta jatetxeak itxita mantendu behar izan dituzte, gastu asko bere horretan mantentzen zirenean. Eta Getxoren kasuan gastu hauek ez dira gutxi. Gainera, badago oraindik ere pertsiana igo ezin duenik. Getxo neurriak berandu hartu dira. Ostalari etzaiek azurik egin eta itxakiak magilendu dira. Zerga eta tasa asko ere, oraingoz behintzat, bere horretan mantendu dira. Gure proposamena jakina dira, eta berez ez gara arlo honetan inguruko eztabaidan sartuko. Leku batzuetan egin dena hemen ez da egin, ez behintzat tamaina berean. Ezin izan delako, ez delako jakin zelan egin, edo ez delako nahi izan. Honek guztiak sektorean azerra eta zinegonan handia sortu du. Ez derrigorrez udal gobernuaren kudeaketarekiko naiz eta batzuen kasuan aladen. Badaude, beste barik, egoerak berak zutzen dituen ostalariak. Dena delakoa Getxon duen pisua ikusita arrazoizkoa iruditzen zaigu arlo honetan hartu beharreko erabaki eta neurrien inguruan beraiekin hitz egitea zuzenean, interlokutore kapazak dira eta zilegitasuna duta gai honetan proposamenak egiteko. Noski sektore honetaz ari garenean errealitatean hitzeko sektore batez ari garela. Taberna eta jatetzen jabeak, edo nahiago bada langile autonomoak daude alde batetik. Batzuek euren kabuz funtzionatzen dute, familia negozio bezala. Beste batzuek jendea daukate kontratatuta. Soldatapeko langile hauek ere kontuan hartu behar dira. Argi dago. Proposamenek gutxienez, bi errealitate hauek hartu beharko dituzte kontuan. Horren beste, Euskal Herria Bilduk honako akordio proposamena dakar. Udalbatza honek eztabaidatu eta adostu dezan. Getxoko udalak udalerriko ostalerekin batera sektorean egoera aztertu eta beharrezko erabakiak hartzeko maila osatuko du. Maila honetan gutxienez, arloko zinegotziak udal teknikari batek oposizioko alderdietako kidebanak eta Getxoko ostalarien elkarte bakoitzeko kidebanak hartuko dute parte. Egia esateko ez dago gauzandirik esateko honen inguruan. Pleno honen zehar, azaldu dugu zein da gure jarrera, duela gutxi ikusi dugu, gero bakoitzak beste gai batzuetan bakoitzak ematen ditu nahi dituen adierazpenak, baina gure jarrera da krisia gogor datorkigula gainera, esan bezala ostalariak txartua dire pasatzen, badakigu esan bezala lehen ostalarekin bildu zaretela, badakigu nola hartu duten bilera horiek, eta ezer gutxi gehiago dakigu, da beti bezala. Eta zoritxarrez, horrelako markoen beharrak ikusten ditugu, ze azken finean pleno hauek izaten dira nola izateko antzerki kontua handia daukate. Guztioi kostatzen zaigu onartzea beste kondo egiten dutena edo beste kondo esaten dutena. Are gehiago, kostatzen zaigu onartzea akatsa sartzen dugunean akatsa sartu dugula. Eta horrek akordioa zailtzen du. Y seguro que más de uno... Ziur askok pentsatuko dute ingenua naizela edo oso optimista naizela edo sinikoa naizela ere bai. Norberak nahi duena pentsa dezake. Benetan uste dugu lan egiteko modua beste bat dela. Hau da, akordioa bilatzea, denon artean. Eta bestelako marko batzuen gandik aldentzea, antzerkia sustatzen dutenak. Denok mantentzen ditugu gure jarrerak akatzak egin arren. Askotan, esaten ditugu gauza batzuk ez direnak bat ere zuzenak.
edo batzuetan ez dira gauza zuzenak interpretatzen. Beraz, ez naiz gehiegi luzatuko. Uste dugu mahai bat sortu behar dela, ostalariekin, ostalaritzaren arazoaren inguruan hitz egiteko, eta mahai horretan nola ez, egon behar dira ostalariak, Getxoko ostalariak, ostalaritzaren sektoreko langileak, jabeak izan edo ez, eta horrez gain, uste dugu, orain egin behar dela, berehala egin behar dela, gauza asko egiten ari dira, etengabe ari gara lanean, eta Aznarrek hori esaten zuen Texaseko rantxo horretan, denak ari ziren lanean, baina noiz egingo da. Atzerapena etengabea da, eta bukatzeko, zera esan nahi dut. Argitzeko eskatzen dut, mesedez. Horrela ulertu dut lehen eta zalantza bat sortu zait. Argitu nahi dut momentu honetan. Eztabaida batean egon gara, eta aurretik esan da, Getxoko udala gai izan dela datuak gurutzatzeko eta titulartasuna jabetzeko. Banku kontuen titulartasuna ezagutzeko. Agian eztabaidan hori okertu egin da, agian hori ez da datua, beste datu bat daukagu, baina bestela jakin nahiko nuke datuen babesaren legearen arabera, Getxoko udala gai den datu horiek gurutzatzeko, jakiteko nortzuk diren ordaindu behar dutenak, jakiteko zein den banku kontuen titulartasuna. Gauza bata edo bestea, nik uste dut, akats bat izan dela eta hobeda esatea akatsa izan dela, alde batera ustea eta hastea. Akats asko egiten ditugu denok. Badaude gai batzuk, fokoetatik kanpo jorratu behar direnak. Denok egiten ditugu akatsak, hori jakin behar dugu eta denok egin dezakegu zerbait. Gustatuko litzaiguke argitzea zer esan den, agian ez foro honetan, agian beste batean, baina hala bada, esan dena hala bada, larria da. Bueno, Amiga Anderea, zeure txanda. Bai, eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, decía antes precisamente que en Getxo de las... Lehen esan dut, Getxon ematen duela berandu gabiltzala erakunde gisa, eta ez bakarrik kontu batekin baizik eta askorekin. Eta ez dugu guk bakarrik pentsatzen ikusita zer pentsatzen duen oposizioak oroar. Laguntza batzuk eman zaizkie ostalari eta saltzaileei, baina zalantzan jartzen ditu herritargoak oroar. Eskatzaile bakoitzak aurreikusitakoa baino gutxiago kobratuko du. Banakatuko delako, prorrateo bat egingo delako. Eta guk batzordeetan dagoeneko eskatu dugu laguntza hori emateko, zehatz mehatz ezarrita dagoen bezala. Ziurazki, akats desberdinak egin dira, eta horiek saiestu ahal ziren elkarrizketa gehiagorekin, ostalariekin eta saltzaileekin, eta batez ere kontuan hartuta diru gehiago behar dela. Ahulenak babesteko, eta beti esaten da, harremanetan zaudetela saltzaileekin, merkatariekin eta sektore desberdinekin, eta ez dugu zalantzan jartzen, baina hobe litzateke horiek entzutea. Eta praktikan jartzea zuek eskatzen duzuen hori, ez duzue pentsatzen? Empatiagatik, eraginkortasunagatik, ulermenagatik, arrazoi asko daude, noski, eta arrazoi eta iritzi desberdinak entzungo ditugu gaur, eta espero dugu benetan zilegi eta benetakoak izatea. Hau ez da zirku bat, eta ez litzaidake gustatuko zirku bat egitea. Egoerak eskatzen du gehiago egiteko. Kasu honetan, alde bozkatuko dugu mozioaren alde. Hain zuzen ere, ez dakigu noiz aktibatuko den enpresen kontsulta foroa. Eta hori da partzialki hemen eskatzen denaren antzekoa. Edo hori esango dute. Ikusiko dugu benetan honek emaitza honak ematen dituen. Amiga Anderea, Díaz Anderea, zeure txanda. Bueno, es evidente que la... Begibistakoa den bezala, krisialdiak nabarmen eragin dio ostalaritzari, eta horregatik administrazio honek neurriak hartu ditu krisiaren neurriak eta krisiaren egoera horiek arintzeko. Espazio guztietan jakinarazi den bezala, arrazoi guztiak eta neurri guztiak aipatu dira. Laguntza horiek bat datoz gobernu zentralak esarritakoarekin. Erteak esarri ditu gobernuak eta gizarte segurantzako kuotak barkatu ditu gobernuak, estatu mailako gobernuak, eta berandutu dira hipoteken maileguak, interesak, bestelako zerga neurri batzuk hartu dira bezari dagokionez, adibidez, eta horrez gain maileguak eman dira hildo horretan, eta bestelako neurri batzuk, adibidez jarduera eteteagatik. Beraz, zailtasunak egon badaude, baina neurriak hartu dira. Eta ziurazki, historian hartutako garrantzitsuenak izan dira neurri hauek. Eta
ikusten da gobernuek esfortzu handia egin dutela eteak mantentzeko, eta nola ez, hori egin dugu eta egiten jarraitu behar dugu. Negoziazio mailari dagokionez, EH Bilduk proposatu du hori ezartzea ostalaritzarekin eta badago kontsulta foro bat, enpresekin, elkarrizketa eta elkarrekintza zuzena bultzatzen duena. Eta konponbidea ez da foro eta espazio gehiago sortzea, baizik eta hurbil egotea eta sektorearen premiak entzutea. Hori da beharrezkoena, ostalariak entzutea eta merkatari guztiak entzutea, gure udalerrian. Gobernu taldeak hori esaten du eta hori egiten du eta sustapen ekonomikoko zinegotziak hori egiten du dagoeneko. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Andrade jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko alkate anderea. Zoritzarrez, ez nago bat ere ados entzundakoarekin. Udalak ez du ezer egin saltokien eta ostalaritzaren alde. Denbora galdu duzu Madrilen alderdi sozialistak egin duen hori azaltzen. Espero dugu bertoko EAJak esatea aldundiak egin duena, baina getxon oso gutxi, bi gauza. Ezoiko funts hori esarri da eta eskasa da, ez da nahikoa, ostalariek 1.500 euro kobratuko dituzte gutxi gora bera eta berandu helduko dira. Haiek asko gastatu dute itxita egon diren 3 hilabete hauetan eta gainera oso garestia izan da jatetxeak berriz irekitzea. Asko gastatu behar izan dute berriz irekitzeko eta gero getxobonoak ditugu eta lehen aipatu dugun bezala 180 establezimenduk eskatu dituzte eta asko tabernak dira eta 9 jatetxeak. Beraz, getxobonok ez du behar bezala funtzionatu jatetxeekin eredu horregatik. Dirutza gastatu behar bada edatean, inork ez du gastatuko, hori edatean. Sopelan 5 euroko bonuak eman dira. Oparitu ditu eta hori bai kontsumituko da. Hain garestiak direnez hemen oso gutxik hartuko dute parte 18 establezimenduk. Asko edan behar da taberna batean bonu hori gastatzeko. Ikusi dugu horrez gain, ezitzaiela kendu zaborren ordainagiria. Itxita egon dira 3 hilabetez eta guk hori egiteko eskatu genuen. EAJak eta alderdi sozialistak ez dute beheratu nahi, ez dituzte tasak jaitsi nahi sektore horientzat. Getxokoak dira altuenak lehen aipatu bezala eta urrian, azaroan eta abenduan eskobratzeko eskatu dugu eta aztertuko dela esan dute. Ikusiko dugu zer gertatzen den hurrengo urtean. Zerbait egin zen, terrazen kontuarekin, aukera eman zitzaien handitzeko, bai, teorian handitzeko aukera zeukaten, baina kobratu egin diegu. Eta oso garestia izan da, itxaropena zela ematen zuen baina, gero errezeta bidali diegu fakturarekin eta guk proposatu genuen terrazen ordenantza aplikatzeko jaietan bezala, kanpoko barrak jartzeko aukera ematea, baina nola ez, doan. Bilbon, bide batez, aukera eman zaie terrazak handitzeko eta espazio publikoa handitzeko jaietan bezala eta doan. Hori da ostalariaren alde egitea, hori da. Nola nahi ere ostalaritzaren mahai bat sortzea ezaigu ondo iruditzen. Badago merkataritza foro hori, ez da elkartzen baina badago, eta badaude beste sektore batzuk eraginpean, ileapaindegi askok itxiko dute, adibidez, eta beste sektore batzuek ere kalteak dituzte, eta ezin ditugu mahai pilo egin. Nik uste dut hobe dela sakonki hitz egitea guztiekin batera, baina hitz egitea. Udalak ez du ezer egingo, ez da elkartuko mahaia, ez da foroa bilduko, ez da laguntzarik egongo. Gaztelaniaz esaten den bezala, salbeze quien pueda izango da, bakoitzak bere bitartekoak. Baliatu beharko ditu aurrera egiteko eta bizirauteko. Eskerrik asko, Andrade jauna, eta Urkitza jauna, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Zuek dakizuen bezala, badago foro hori, existitzen da, gai hauek jorratzeko, eta badago enpresen kontsulta foroa, eta bertan ostalaritza mahaia dago. EH Bilduk aipatutako, mozioan aipatutako hori existitzen da. Kronologikoki urrats batzuk eman dira. 2019ko azaroan kontsulta foroa aurkeztu zen. 2019ko abenduan ere bai, ohar bat argitaratu zen, erabateko babesa erakusteko, ereduarekin ados geundela erakusteko, eta hori da egitura egokia lankidetza publiko-pribatua esartzeko administrazioaren eta enpresa pribatuaren artean. Proposamen tekniko batean oinarrituta dago, eta ekarpen desberdinak entzun dira eragileen,
ekarpenak entzun dira, elkarteenak, enpresa desberdinenak, eta alderdi politikoen ekarpenak entzun dira. Hala, alderdi politikoekin adostu eginda. Hau da, azkenengo udalbatzarekin eta oraingo udalbatzarekin hori kontsultatu da. Enpresen foro honek uste du lankidetza hori bultzatu behar dela eta badauka mahaien egitura bat, sektoreen arabera antolatutakoa, eta hori batator eskatutakoarekin. Enpresak proposamenak egiten ditu, enpresaburuek proposamenak egiten dituzte, sektore desberdinek proposamenak egiten dituzte, eta ordezkariek adostasunaren bidez lehenetsi egiten dituzte proposamen desberdinak. Hala, jarduketa batzuk esartzen dituzte, hau da, guztientzat interesgarrienak direnak bideratzen dira. Eta azkenik, tokiko udalbatzak proposamena jasotzen ditu, aztertzen ditu, eta erabakitzen du horiek onar daitezkene edo ez, eta aurrekontu zuzkidura zein den esartzen du. Publizitate asko egin da foronen inguruan eta mahai sektorialetan soilik parte hartzen dute teknikariek eta enpresek. Eta adostutako ereduan soilik aurre ikusten da politikarien parte hartzea egiaztatzeko mahaian. Ibilbide horria esarri egin zen lehenengo hiruhilekoan eta dakigun bezala maiatzaren 12an eratu egingo zen, baina denok dakigun bezala ospatuko bagenuen ere, bertan behera utzi zen kontuan hartuta COVID-19aren edapena zer nolakoa zen. COVID-19ak osasun krisialdi larria ekarri du, eta enpresekin eta ostalaritzarekin lan egin dugu. Martxan jarri dira zerbitzu eta ekintzak gehigarriak ahalik eta hoberen laguntzeko horiei guztiei, eta aholkularitza berezia eman dute. Irekita egon dira enpresa guztiak, eta 30 establezimendu baino gehiago hartu dute parte. Higiene neurriak aplikatzeko prestakuntza eman da, eta bestelako neurri batzuk abian jarri dira. Aipatu den bezala, beste bilera batzuk egin dira egoera aztertzeko. Teknikoak izan dira batzuk, Bizkaiko ostalaritza elkartearekin bildu gara, Getxokoekin ere bai, eta Getxo enpresarekin ere bai, eta proposamen tekniko politikoak egin dira ostalariekin. Esan bezala, prestakuntza eskaini da, azken aldian, online, noski, kontuan hartuta egoera, maiatzaren 29an, segurtasun neurrien aplikazio praktikoa eman zen, diru sarrera berriak, neurri berriak, eta azken finean, eta azkenik komunikazio plana egokitzeko eta berritzeko ikastaro bat eskaini zen. Hala, Getxobono programa aipatu egin da, eta haiek horretan parte hartu dute beste elkarteekin batera, eta horien lanketan, Getxobonoen lanketan parte hartu dute. Beste urrats batzuk emango dira, etorkizunera begira. Uztailaren 6tik 10era, komunikazioa egingo da, kontsulta foroaren komunikazioa egingo da, eta 13tik 17ra bilduko dira, elkartuko dira sektore desberdinak, hau da, bilera sektorialak egongo dira, eta gero, uztailean, itzuli egingo dira, hau da, itzulketa hori egingo da, eta aipatuko dira zeintzuk izan diren egindako ekarpenak eta proposamenak, ondorioak aterako ditugu, premiaz gainera, merkataritzarekin eta ostalaritzarekin, eta ziurazki, irailean, egiaztatzeko mahai politiko hori eratuta egongo da. Horrekin guztiarekin nik uste dut badaukagulako adostasunerako tresna egokia. Orain sortu berri da arazo honi aurre egiteko. Mozio honetan aipatzen den gaia larria da. Ostalariek eta beste sektore batzuek hori antzematen dute. Eta guk uste dugu tresna egokia izango dela, aktibatu behar dela, eta biderik egokiena dela. Adostasunik handiena lortzeko eta beharrezko erabakiak hartzeko. Eta horregatik guztiagatik guk aurka bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko Urkitza jauna. Bigarren bueltan. No acabo de entender la idiosincrasia de los hosteleros. Ez dut ulertzen haien idiosinkrazia. Ez dakit, hainbeste egin badu udalak, ez dakit zergatik ez dauden pozik. Alderdi sozialistak gauza bat esan du eta ados nago. Kontua ez da espazio gehiago sortzea, ados. Kontua da jarrera ona edukitzea eta espazioek funtzionatzea. Zer gertatzen da zuek sortutako espazioekin? Zuen irudiaren arabera sortzen dituzue? Zaborren edo hondakinen eztabaidan gertatzen den bezala, azkenean aitzakiak dira. Aitzaki bihurtzen dira. Inigo, bai, ona da. Prentsa oharrak irakurtzean, zalantzan jarri. Aipatu duzu prentsa ohar bat, eta esaten da, gehiengo adostasuna zegoela, baina horrek arazoak sortu zituen gure artean. Zuk eta aurreko udalbatzak badakizue foro horrek ez duela Euskal Herria Bilduren babesa eduki. Eta horren inguruan, prentsa ohar horren inguruan hitz egin genuen, esateko ez dugu oztopatuko, baina ez esan egia ez dena. Ondo dago, bai.
nabardurak egin behar dira, eta gauzak zehaztu behar dira. Ez dugu ekarpenik egin, gustatzen ez zaigulako, komplikatua delako, ez dela kooperatiboa, hori pentsatzen dugulako, ez dugu ekarpenik egin. 2019 aipatu da, baina zenbat bilera egingo ditu foro honek martxotik? Orduan, saltzaileek eta ostalariek itxita izan dituzte lokalak. Berdin dit, foroa ez da publikoki aurkeztu, ez da eratu, berdin dit horrek guztiak. Ez ditugu kanapeak jan eta ez dugu argazkia atera, baina zenbat bilera egin ditu foro honek? Zenbat egin dira martxoaren 15-etik? Zenbat? Erantzuna zuk emango didazu, baina ez dakiz zergatik uste dut badakidala. Gauza bera esango dut, foroak funtzionatzen badu, ados. Guk zera esan genuen, ez gaude ados, baina ez gara oztopo bat izango. Hala ere, ez dugu utziko eta ez dugu baimenduko zuek aitzakia gisa erabiltzen. Funtzionatzen badu, funtzionatzen duela esango dugu, baina behar dugu funtzionatzen duen zerbait. Ez esan, egiten ari gara, aztertzen ari gara, urrengo urratsak dira. Ez, hori ez dugu nahi, beti gaude horrelako gauzak entzuten. Baina urrengo urratsak etorri bidartean, tabernek izten dute, batzuek gizarte laguntzak eskatu behar dituzte, negozioa itxi dutelako, urrats horiek guztiak abian jarri aurretik, jendea krisialdian dago eta gaizki bizi da. Ahaztu urratsak, foroak, ahaztu hori guztia eta goazen zerbait egitera. Ez bazaizu hau gustatzen, hau egin dezakegu. Eduardo Andraderekin ados gaude. Ostalaritzaren mahaia aipatu dugu, kesa horiek jaso ditugulako, baina denetarik egin behar da, eta denon artean lan egin behar ditugu, eta landu behar ditugu kontu desberdinak eta sektore desberdinen arazoak, eta denon artean lan egin behar dugu, gauzako beto egiteko, etengabe esaten dugu, baina ez dugu ikusten, zuek esaten duzu zer egingo duzuen kulturan, ez dakiz zer egingo duzue, baina egingo duzuen horrekin ez goaz, inora. Zenbat bilera egin dira, foro honen zenbat bilera, martxoaren 15-etik, ez gurekin. Bozeramaileen bilera bakarra egon da, astean behin. Zerbait esaten genuenean, esaten zenuten oso ondo, eta beste gauza batera pasatzen zenuten. Ostalariekin, turismo, eragileekin, zenbat bilera egin dira martxoaren 15-etik. Bai, bukatu dut. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du, Ami Banderea. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, Bueno, ella esan niretzat guztiz ulergarria dira hau bezalako mozioak eta proposamenak izan ere, benetan ez geneukan inongo informaziorik ekonomi sustapen arloaren asmoaren inguruan ez genekien ezer. Eta guk uste dugu arranke honek gauza gehiago moteldu ditzakela, eta bueno, kasu honetan mahai errazago bat, sinplago bat proposatzen da, azkarrago erantzuteko. Nik esango nuke, aurkezpen berrirako hau eskakizuna da, kontu handiagoaz egin izan ere martxorako proposatu zenuena ez zitzaigun guztioi gustatu udal batza osoaren izenan ari zelako eta amaitzeko eskerrak eman nahi ditut izan ere mozio honi esker aurrera aterako bada ere gutxienez orain badaukago informazio gehiago foroa sortzeko daten inguruan orain arte ez genekien ezaraz, beraz espero dezagun data horiek betetzea eta berandu joan arren martxan jartzea. Eskerrik asko Ami Banderea, beste norbaitek. Ez, Urkitza jauna, hitza nahi duzu, ez, beraz, bozketara pasatuko gineateke. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioak, Partido Popularra eta aurkakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Eta honela, 81. moziora pasatuko gineateke. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa 3 udalekoak aktibatzea. Bai? Bueno, sobre la activación de las colonias urbanas de verano. Neurri handiagoan edo txikiagoan herritar guztiak ari dira pandemiaren ondorio jasaten eta pairatzen. Haur nerabe eta gazteen kasuan, konfinamenduaren beraren ondorioa jasateaz gain, beren hezkuntza erritmoa ere aldatu zaiela onartu behar da. Eta horre guztiak ondorioaren larriagoak ditu familia zaurgarrienengan eta ahulenengan. Kasu askotan horiek eskolatik erabat deskonektatuta geratu baitira. Kontuan hartuta uda hezkuntza aisialdirako aldi garrantzitsuenetako bat dela, uste dugu une egokia dela udako aldi hori aprobetxatzeko eta
erakunde publikoetatik astialdiaren eta aisialdiaren arloan lan egiten duen hirugarren sektorari laguntzeko, gizarte eta hezkuntza arloko alternatibak eskaini ahal izan daitezen. Gai horretan espezializatutako erakundeen arabera, hiri udalekoak dira laguntza jarduera sustatzeko eta euskararen erabileran eskola beharrak, premia afektiboak, emozionalak eta abar indartzeko gune aproposenak. Gainera, egungo testuinguruan haurrek, nerabek eta gazteek aisialdirako duten eskubidea ziurtatzeak lagundu egingo du aurreratzen zaila den uda honetako gizarte arraiak arintzen eta Getxoko familia gaitasun gehiago izango dute lana, familia eta zaintza uztartze konplexuari aurre egiteko. Laboral, familiar y de cuidados. Por todo Hori guztia dela eta Getxoko udaleko osoko bilkurari honako erabaki proposamen hau helarazten diogu. Bakarra, Getxoko udaleko osoko bilkura gobernu taldeari eskatzen dio aktiba ditzala hiri udalekuak. Datozen hilabetetan Getxoko haur, nerabe eta gazteei gizarte eta hezkuntza arloko alternatibak eskaini ahal izateko. Une oro dagozkion osasun neurriak eta protokoloak betetzen direla bermatuz. Eta eragiketa eta jarduera horiek astialdiaren eta hezkuntza hesialdiaren eremuetan lan egiten duten hirugarren sektore sozialeko eragileen aholkularitza eta parte hartzearekin gauzatzea. Bueno, durante el confinamiento, la infancia Konfinamenduan zehar aurrak eta nerabeak benetan invisibilizatu diren kolektiboa izan dira. Egokitzeko gaitasun handia dutela erakutsi dute. Etorkizunean zer gertatuko zen ez genekien. Konfinamendu global honek 50 egunez etxean konfinatzera eraman zituen. Eta oraindik ere zenbait espazio hezkuntza zentroetan ezin dituzte erabili. Horren ondorioz, lotura afektiboa galdu dituzte lagunekin eta inguruarekin. Horrek zer esan nahi du antsietatea, motivazio falta eta atzerapenak izango dituztela garapenean hori kasu batzuetan. Horregatik garrantzitsua da ahalik eta arinen eta alden neurrian, egungo egoera soziosanitarioa kontuan hartuta, jardueri berriro heltzea, errutine berriro heltzea, eta baita ordutegi haien familia ingurutik kanpo. Belaunaldirik gazteenek autonomia, garapena eta alduntza sustatzeko. Eta udaleku hauek aktibatzea nahi dugu badakigulako gazteria arlotik bertan bera usta erabaki dela. Badakigu foru aldunditik esan dela ez direla beste urtetako gauza udaleku berberak martxan jarriko, baina guk ikusi dugu beste udalerri honetan honen jakitun direla, familia asko itota daudela dakitela eta alduten guztia egin dutela erantzukizunez familien denbora eta etxeko txikienen aisialdia uztartzeko. Esate baterako Leioan ireki da, uda Leioan, kanpainan izena emateko epea. 3tik 6 eta 7tik 13 urtera bitarteko gazteentzat. Ohiko udalekoak egiteko zedez, Leioako udalak aukera berri bat eskainiko die familiei. Uztarketa errazagoa izan dadin uztailean, aurrentzako ekintzak egingo dira horrela, udalerriko hezkuntza zentroetan. Eta argitzi dute jarduera hauek osasun agintaritzen arau guztiak betetzen dituztela. Bilbon beste adibide bat. Udalak segurtasun neurriak zorroztuko ditu jarduera mota hauetan eta 3 programaterako ditu. Gainera dio, Bilbon haur eta gazteekin aritzen diren erakundeek programa bat eratu dute 4.000 plaza ingururekin. Baina ez beste urte batzuetan bezala, gauza dalik eta denbora gehien pasatzea airesabalean eta parte hartzaileen maskarak erabili beharko dituzte. 6tik 18 urtera bitartean egingo dituzte jarduerak. Ezagutzen duzu hau? Eta hau ez bakarrik. Baditute uztarketa errazteko eta gizartetik baztertuta geratzeko arriskuan dauden familientzat izango die plazen 100%. Haiek ere kontuan hartzeko. Gainera, jantoki zerbitzua ere eskainiko da. Kontsultatu nahi baduzue, El Correoko albiste bat da, pasaden ekainaren 17koa. Beraz, ikusten duzuenez, nahi bada alda. Borondate kontua da. Mesedez ez gomendioez hitz egin ezagutzen ditugulako, eta hori baino ez dira gomendioak. Zuek, bate baino gehiagotan esan diguzue, aginduak ez diren bitartean ez direla derrigorrez bete behar. Zuen alderdiek, aipatutako bi udalerritan gobernuan daudenak eta beste batzuk ez aipatzearren, ekimen hauek aurrera eramaten ari dira osasun neurri guztiekin, beraz zergatik ez dugu Getxoan egingo. Beste behin atzetik goaz. Garaiz gabiltza, hausnartzeko garaiz, zuzentzeko garaiz eta uztartzetaren alde zerbait egiteko garaiz. Arlo pribatuak egingo du, begiratu interneten zer nolako eskaintza dagoen Getxorako, politika publikoak baino ez dira falta. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Amio Anderea. Bueno, aio jauna ez? Bai, hori da.
Le cedo la palabra. Sí, muchas gracias. Bueno, Paula, en cuanto al Paula, diagnóstico, en cuanto a la parte expositiva zuk diagnostikoa egin duzu eta zure mozioan, ez dakiz ere esan, nik zuku esan bezala, aur asko eta asko konfinamendua sufritzeaz gain eta beraz haien hezkuntza ritmoen alterazioa pairatzeaz gain, orain ez dute aisialdirako eskaintzarik. Mugatuta dago eskaintza hori eta gainera gurasoek lan egin behar dute presentzialki eta beraz zailtasunak daude. Uztarketarako gobernu talde honetatik hilabete daramatzagu kontu honi bueltak ematen eta zenbait ondorio lortu ditugu alde batetik, hiriko udalekuei dagokienez, apirilean irekitzekoa zen izena emateko epea, apirila hasieran, eta pandemia momentu horretan zein egoeratan zegoen ikusita, guztion egoera ikusita da etxean konfinatuta geundela ikusita, bertan bera utzi genuen momentu batarako. Itxaropen faltsuak ez sortzeko. Gainera kontutan izan da ez genekiela zer gertatuko zen etorkizunean osasun arloan. Orain sartu gara normaltasun berriaren fasean, eta maiatzaren erdialde amaiera partean, eudelen gomendioei jarraituz, benetan gomendio zorrotza ziren eta esaten zuen, hau bezalako jarduerak ez egitea, eta erabaki genuen bertan bera guztea. Pasaden astean, 17an, argitaratu zen Eusko Jaurlaritzaren foru araua, eta gure paradigma aldatu zen, eta orain gauza da, aurrera ez eramatea erabaki dela, udal koloniak aurrera ez eramatea, bi arrazoi direla medio, lehenik eta behin, uste dugulako, osasun publikoa beste guztiaren gainetik dagoela, eta momentu honetan ere garrantzitsuena dela, bigarrenik, hau bezalako araudi aldaketak, edo gomendio aldaketak lehen komentatu bezala, eraman gaituzte egoera batera, non ez daukagun denporarik, 17az geroztik, 17an erabaki zelako egin zitezkela, antolatzeko kolonia horiek, esan bezala, apirila erdialden hasten normalen antolatzen, eta behintzat, berme guztiekin egiteko, ez daukagu astirik datorren astean hasiko liratekelako gainera, erabaki bera hartu dute foru aldunditik, udalekoen inguruan, eta beste hainbat udaletxek edo udalek hartu dute gure inguruan. Gobernu desberdina dituzte arren, Barakaldon esate baterako, Galdakaon ere. Uste dut gainera beste gobernu bat dutela, baina erabaki berbera izan da. Bestalde, gaztentzako aisialdi jarduera kontuan izan behar dira, 3. sektore sozialeko erakundek antolatzen dituztela, eta saiatuko gara ikastetxe publikoetako jolastokiak haiei uzten jarduerak egiteko, eskakizun guztia betetzen badituzte. Gainera, laguntzeko prest gaude, kontuan izan da zein zaila izango den erakunde horientzat jarduera hauek antolatzea, eta udaletik aldugun moduan lagundu nahi diegu. Hezkuntza zerbitzutik, esate baterako, eta maskara, gelak, eta emango dizkiegu. Zalantzarik gabe eta laburbiltzearen guk hartu ditugun erabaki guztiak administrazioen gonbendioetan oinarrituz hartu ditugu, helburu nagusi batekin, guztion segurtasuna bermatzea. Eta momentu honetan esan dezakeguna da, hezkuntza zentroetako jolastokiak utziko ditugula hiri udalekoak egiteko, eta erakunde batzuk egingo dituztela segurtasun neurri guztiak, betez, beraz, gu abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Aio jauna. Zeinek, Zamora anderea. Eskerrik asko, señora alcaldesa. El confinamiento nos ha sometido a cambios importantes. Konfinamendua dela eta aldaketa garrantzitsuak egin behar izan ditugu familiako eta norberaren errutinan. Jakitun gara honek izandako eragin emozional eta psikologikoan, batez ere aurretan eraben kasuan. Uda honetarako aukeretako bat, udalekoak dira, daukaten potentzialagatik, jarduera pedagogiko zein sozioedukatibo bezala. Badakigu hainbat kirol klubek eta getzoko elkartek erabaki dutela, udalekoen eskaintzak ateratzea segurtasun neurri zorrotzak betez. Baina zalantza badugu.
Elkarteek eskaintza hauek egin ditzakete bai, orduan zergatik ez udalak? Udalak baimendu du udako kanpusak egitea udal instalazioetan. Baina ez dituzte baimendu aurrentzako edo nerabeentzako jarduerak, jakinda ezinbestekoa dela familiara uztartzeko. Udalak irtenbide bat aurkeztu beharko luke jarduera mota hauek antolatuz eta hori beti segurtasun neurriak mantenduz. Kulturaren kasuan bezalaxe hau bezalako jardueran segurtasun neurri guztiak betez egin daitezke. Eta egin duen gauza bakarra, jarduerak bertan behera guztia izan da, aukera berritzaileak aurkeztu ordez, eta jolaserako zein hesialdirako eskaintzak mantendu ordez. Aitzakia gisa osasun protokoloak erabili ditu ekimenik aurkeztu gabe. Bilboko eta Sopelako udalek deialdiak ireki dituzte udalekuetarako, eta hori egin ez dutenek, Paulak esan bezala, leioaren kasuan, egokitu egin dituzte. Era berean, ezin dugu ulertu udal honek inongo ekimenik ez aurkeztea udalekuetarako. Normaltasun berriak egoera zailean uzten gaitu aurre egin beharrekoan ahalik eta modurik egokienak eta EH Bildutik apustu garbia egingo dugu benetako esperientzia ludikoa eta seguruak bizi ditzaken nerabezaro eta haurtzaro baten alde. Benetan uste dugu udalak honen aldeko apustua egin behar duela. Ezer egin gabe geratu ordez. Udalekoak baimendu behar ditu segurtasun osasun protokolo batekin. Horren bestez, baiezko botoa emango dugu. Eskerrik asko, Zamora Anderea, González Lekerika jauna, zeurea da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko. Es el apellido. Es que lo he dicho ya 3 veces. Ya he dicho, como esta va a ser la última vez que voy a hablar, por lo menos ya lo digo. Y me quedo... Nire abizena ondo esan mesedez, Zorrilla Lekerika da eta, 3 aldiz esan duzu eta, jakitarren bakarrik. Esan da guztia gutxi gora bera. Gu bat gatoz planteatutako guztiarekin, Elkarrekin Podemosek esandako guztiarekin, eta EH Bilduk esandakoarekin ere. Baina, bere garaian erabaki bat hartu zuen Bizkaiko Foru Aldundiak, erabaki zuten udalekoak bertan bera ustea, eta gero baita ere, udale, getxokoak tartean, erabaki zuten bertan bera ustea, bertako hiriko udalekoak. Momentu honetara arte, guk ezin izan dugu erabaki hori kritikatu, osasun arrazoiak oinarri hartuta erabaki direlako horre gauzak, baina arrazoizkoa zen bai, baina orain arrazoa dago, eta hemen konparazioan sartzen gara. Udal batzuek zerbait egin dute, hemen adibideak eman dira, ez da, zenbait udalenak aie jarduerak egingo dituzte. Jarduera batzuk antolatuko dituzte, gure ustez, ulertzen dugu normala dela horren beste aurre sartzea udalekuetan. Gelak erabili behar dituzte, maskarekin, aforoa daude, azken finean kontraesankorra da udalek bertan bera ustea, udalen gomendiengatik eta gero ez gotzalok esan du, Eusko Jaurlaritzak dekretu bat plazaratu zuen ekainaren 7an, lehendakaritzatik etorri zen justo 3. fasora igaro ginenean, jada utzi dugulatzen, baldintzetako bat zen, aisialdiko jarduerak, aurrentza zein erabentza zirenak, berriro egin zitezkela, baina aforo muga batzuekin. Beraz, kontraesankorra dirudi, Eusko Jaurlaritzak oniritzia ematea, nola ez osasun baldintza batzuk beteta hori delako garrantzitsuena, baina ikustea gero udalak eta zehazki getxoko udalak geldiri dagoela ikustea, kontraesankorra da gure ustez, gai hau delikatua da. Baina ikusi dugu baita ere, ez dut egoera sozioekonomikoa esango. Gauza da, zailtasuna dagoela, bizitza pertsonala eta lana uztartzeko. Eta kontuan izan da, aurreko urteetan erabilien baliabidetako bat izan zela, aurrak aititan monakin egotea, orain COVID-aren egoera dela eta arriskutsua da hori. Horregatik nik nabaritzen du, nik aur txikia ditudalako, parkera noalako, eta ikusten dut aititan monak gitziago daudela, ilobekin, eta ikusten dut hor mugatu direla gauzak. Horregatik ikusten dut hiriko udalekuak, aforo txikiekin, hori aire zabaleko espazioetan eginda, hori normala da, baina nik uste dut egin behar direla.
Eta ez aurrengatik bakarrik, behar dutelako 3 hilabete egon dira konfinatuta eta gero eskolara doaz, da bai, jolastokian egoten dira, baina atera behar dira. Eta guk uste dugu arrazoizkoa dela egitea udaleku hauek. Elkarrekin Podemosek testuan dio, bermatu behar direla €1 protokoloak eta osasun neurriak, horregatik guk ados gaude eta aldeko botoa emango dugu. Eskerrik asko, Zurria Lekerika jauna. Bueno, eta bai, Uriarte jauna, zeurea da hitza. Eskerrik asko, Andre, alkate andrea. Bueno, desde luego, tal y como dice la orden que saca el gobierno vasco, Eusko Jaurlaritzaren aginduak dioen legez, deseskalada honetan neurriak hartzeko orduan, familia uztarketa garrantzitsua da bai. Horretan pentsatu dugu EAJ-tik, nik behintzat interesa dut hori ala izateko, zure bera, baina bat gehiago daukat ni. Eta familia askotan gertatzen da udalerri honetan gauza bera, ezta? Ohiko eskaintza oso zabala izaten da udalerri honetan, biztanle asko ditugulako, eta osasun baldintzengatik, oraindik hemen ditugun osasun baldintzengatik, zailagoa da hau bezalako udalekuak egitea. Gainera, presioa zegoen epeak ixteko, eta, udalerri honek neurriak garaiz hartu zituen, itxi zuen, jakin zuenean zer gertatuko zen pandemiaren kontu honekin, gero garai hartan uste genuena baino luzeagoa izan zen, baina, klaro, gero deseskalada dator, eta hori bezalako gauzak ere martxan jarri beharra dago. Normalean lankidetzan aritzen diren erakundea dira garrantzitsuenak, Getxo Kirolak esate baterako daude, gero beste elkartea batzuk lankidetzan aritzen dira euskara arloan, eta, eskaintza pribatua bera ez da inoiz ohiko zerbitzuaren mailakoa izango, eta behar bada eskaintza zabalagoa egin beharko genuen, baina eskaintza badago udalerri honetan, eta ganera gaitasun handia daukagu, tipologiagatik, gizartearen tipologia zein lanaren tipologiagatik, oroar gaitasun handia dago uztarketa aurrera eramateko. Zaila izango da, oso zaila, guraso garenontzako zaila. Eta gainera, familia nitza dugunontzat gehiago. Baina, nik uste dut, zenbait pertsonaren kasuan azkar ahaztu zaiela mundu mailako pandemia dugula oraindik. Birusa hor dagoela, eta oraindik kontu handiz ibili beharra dagoela. Eta prekauzio guztia beharrezkoa direla. Prekauzio hauek kudeatzea arlo publikoan eta epeak errespetatuz, oso zaila da. Horregatik, elkarte batzuei eskerrak eman nahi dizkiegu gurekin lankidetzan aritzeagatik, zerbitzua ematen laguntzen dutelako. Elkarteak zein enpresak. Eta ezer gutxi gehiago. Hori da realitatea, presa hor dago, pandemia hor dago, zailtasunak hor daude kudeaketa arloan, mesedez ez ahaztu batzuetan, badirudi eta ahots berberek esaten dute, presioz, gehiago izteko presio hori dagoela, itxi behar omen zen guztia pandemiagatik, eta orain ahots berberek diote, eta ez diot osoko bilkura honengatik, baina ahots hoiek diote orain presionatzen dute guztia ireki behar dela, lehen itxi, doain ireki. Eta bide publiko oso hartu, leku guztiak hartu, esageratuz, eta antza, ahaztu egin dute pandemia badagoela, virusa dagoela, oraindik jendeak hiltzen jarraiten duela, eta zenbait herrialdetan egunero, 150.000 pertsona kutsatzen ari direla. Eta gizakea garenez, hori Brasilen gertatzea, antza denez urrun dago, ez da, baina hemen ere gerta daiteke. Horregatik neurriekin jardun behar dugu, horregatik dekretu bat atera du Jaurlaritzak uztarketari mesede egiteko, baina kontua zibili behar dugu irismen mugapena duelako. Mugapen bat du, irismen mugapen bat, eta horrekin bizi beharra dago. Pandemia honetan zehar, horrela gertatuko da, eta kontuan izan krisi ekonomikoa datorrela. Uriarte jauna, beste norbaitek hitza, bai? Amio Anderea. Eskerrik asko alkate Andrea.
Bueno, creo que nadie ha dejado de hablar en Bueno, ningún momento nik de la uste dut precaución inok ez duela necesaria momentu de bakar gestionar batean la ere esan crisis. prekauzioz jardun behar dugula, eta zein egoera dugun ere ez dugu ahaztu, era berean uste dut epen kontu hau ez dela aitzakia izan behar, gu badaukagu gaitasuna. Eta 15 egun barru preskripzio atera behar bada, egin dezagun batez ere familiengatik. Eta nik uste dut egiteko gai garenez benetan ez duela zentzurik eta ganera arduragabekeria hutsa da gure partetik, eskaintza pribatuari bakarri bide ematea. Eta familia zaurgarrenak alde batera uztea, beste neurri batzuen bitartez hartatu nahi izan ditugunean, nik ez dut ulertzen. Aukeratzen dutenak hori egitea, bueno, osasun neurri guztiekin egiten dute, horren bestez ez du guzti hori oztopoa denik, bai, saltasun bat, bai, baina oztopo bat ez. Esate baterako, begiratu nortzuek bai egiten dituzten kolonian, nortzuek aurkitzen duten horiek egiteko bidea. Zergatik ez dituko egingo gainera jaurlaritza jarraibideak eman badizkigu argi eta garbi. Nahi baldin badugu pertsonak eta familia zentroan egotea, egin dezagun emandako pauso bakotzean, bestela ez du zentzurik zaintza, uztarketa, prebentzioa, laguntzak eta bara aipatzea. Gaur, udalbatza honek erabakitzen badu badela garaia udaleko hauei hasiera emateko, hasi lanean. Ikusi duzuenez babesa izango duzue eta gainera familiek asko eskertuko dute, udal honetako politika publikoek eskaintza hori beraiek ematen badute guztiontzat. Bilbon zuzendu zuten akatsa eta ikusiko duzue, pentsatzen duzuena baino posibleago dela, eskerrik asko. Anderea, beste hitza hartuko du? Bai, Aio jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Labur. A lo que ha manifestado la portavoz de EH Bildu. EH Bilduko bozeramaileak esan duenaren inguruan, elkartak egin albadu, zergaitik ez duen udalak egingo, nik uste dut azaldu dela. Lo he dicho antes. Lehen esan dut. Lo primero es el primer motivo por el que se ha tomado esto es la conservación. Lehenengo arrazoia osasuna bermatu beharra delako. Osasun publikoa ezinbestekoa da. Bigarrenik. Evidentemente no tienen el mismo tamaño, el mismo volumen. Ez dute tamaina edo volumen berbera, elkarte jakin batek antola ditzaken jarduerak eta udalak antola ditzakenak. Normalean udalaren jarduerak apirila hasieran antolatzen hasten dira, eta ekainaren 17ko aginduarekin, gero ikustea, uztaila hasieran egin beharko liratekela koloniak, oso pixka komplikatua da, eta hori dira arrazoiak. Gero sopelaren kasuan nik ez dakit, benetan ez dut kasu ezagutzen, baina ez dakit erabaki aldatu badute eta gero udalekuak egingo badituzte, ez nekien, baina eta gero Bilboko udalaren kasua daukagu, ni kasu honetan eren luzatuko, baina uste beste kasu badela, desberdina, arrazoi desberdinengatik. Eta aurrekoaren arira, Paulak esan duenaren arira, preskripzioa ateratzen badugu 15 egun barru normalan apirilean ateratzen denean, 15 egun barru egiten badugu, beraz, udalekuak, udazkeneko udalekuak izango dira. Eta horrela ez da posible. Ezin dugu 15 egun barru egin, denbora gehiago behar duen zerbait. Ez da oso nire partetik udazkeneko kolonien zatea, baina argi utzi nahi du zergatik ez ditugun antolatu ezin direlako berme guztia bete. Beste norbaitek? Zamora Anderea. Eskerrik asko, señora alcaldesa. Bi kontu aipatu nahi ditut. Batetik, uste dut denok genekiela osasun krisialdi batean geundela. Mundiala, tokikoa, bai, osasun krisialdi batean geunden, eta hori zen testu ingurua. Baina zerbait egin behar genuen, planifikatu, aurre ikusi, hori egin behar genuen. Uda, etorriko zen, eta udalekoak egon behar ziren, eta aurre ikusi behar genuen. Ez da entzuten, hori da egiten ez dena, ez da entzuten. Ez da jesartzen, ez da elkartzen, udala, proposamenak egiteko. Zailtasunak baditugu, hau da, ezinezkoa bada, dana ikustea, horretarako gaudegu. Ekarpenak egiteko, ezin bada, guk ekarpenak egin ditzakegu. Alderatu da Brasil eta Getxo. Eta ez dago alderik. Ez dago konparaziorik. Ez dago alderik. Ez dauka zentzurik konparazio hori egitea, oso egoera desberdinak direlako. Udalonek hori egin ditzake. Horiek egin ditzake. Hau da, elkarteek jarduerak egingo badituzte, promozio hau egingo badute, udalak gaitasuna dauka hori egiteko. Ez badu nahi, hori beste gauza bat da.
nahi ez izatea beste gauza bat da. Aitzakia hori eman nahi badu, hau da, osasunagatik ez duela egingo, ados, baina errealitatea da, eta horri egin beharko diogu aurre. Errealitatea hori da. Gure familiek aukerak behar dituzte lana eta familia bateratzeko. Beraz, zer egingo dugu horren aurrean? Zer egingo dugu egoera horri aurre egiteko? Badago erantzukizun bat eta hori gure gain hartu behar dugu. Mi esker. Eskerrik asko. No. Ez, guk ere ez, beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Elkarrekin Podemos, Partido Popularra eta EH Bildu ditugu. Aurkakoak ez daude, eta abstentzioak PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Eta honela, 82. puntura pasatuko ginateke. Bai. Namio Anderea. Bai, eskerrik asko, Alkate Andrea. Moción sobre la adopción de incentivos económicos para impulsar el uso de la Bizikletaren erabilera bultzatzeko pizgarri ekonomikoak hartzea. Oro har, bizikletaren erabilera izugarri handitu eta zabaldu da, eta egungo egoera soziosanitarioaren aurrean ibilgailu mota honen erabilera indartzea aukera historikoa da. Adostasun handia dago bizikleta egungo pandemia geldiarazteko garraiobide privilegiatua dela aitortzeko. Baita klima aldaketak eta kutsadurak eragindako arazoak geldiarazteko ere. Horregatik, aukera une hau aprobetxatu behar dugu, udalerrian bizikletaren erabilera areagotzea bilatzen duten neurri berriak garatzeko eta hartzeko. Baita bizikletaren erabilera ludikoa eta noizbehinkakoa eguneroko erabilerara aldatzea lortzeko ere. Getxo bizi zerbitzuaren erabiltzaileen kopurua handitzen lagunduko duten eta aldi berean gure udalerriko merkataritza sareari nolabaiteko babesa ematen lagunduko duten neurriak. Neurri horiek, arrakastatsuak izaten ari dira dagoeneko, ez soilik Europako beste herrialde batzuetan, adibidez Frantzian edo Italian, baita estatu mailan ere. Hala, Valentziako erkidegoan esaterako, datorren astean, 250 eurorainoko laguntzak ematen hasiko dira bizikleta elektrikoak erosteko eta 75 eurokoak bizikleta arruntetarako. Getxoren kasuan, bizikletak erosteko, mantentzeko eta konpontzeko bonu gisako laguntzak ezar litezke, udalerriko bizikleta dendetan eta tailerretan trukatzeko. Neurri zehatz eta errealista honekin bizikleta bultzatzeaz gain, saltoki txikiei laguntzen ariko ginateke. Getxotik, garapen jasangarriaren helburuak lortzen lagundu nahi badugu, bizikleta erabiltzearen aldeko apustu irmoa eta etengabea egin beharko dugu. Hori guztia dela eta, Getxoko udaleko osoko bilkurari honako erabaki proposamen hau helarazten diogu bat. Getxoko udalak, konpromiso hartzen du gainerako garraio kolektiboekiko intermodalitatea erraztu eta indartzeko, horietan bizikleta igotzeko murrizketak arintzeko eta Getxo bizi mailegu sistema garraio kolektiboko tituluekin, hau da, Metro Bilbao edo Bizkaibus garraio kolektiboetako tituluekin tarifen bidez integratzeko. 2. Getxoko udalak zuzeneko laguntzen plan bat diseinatu eta abiaraziko du Getxoko dendetan eta bizikletak erosteko eta bizikleta konpondu eta mantentzeko. Europako beste hiri batzuetan arrakasta handia lortu egiten ari den bezala. Mugikortasun jasangarriaren apustua egiteko lehenik eta behin beste hiri eredu bat ezarri behar da, eta hori bi alderdi hauetan oinarritzen da. Murriztu behar dira garraioak eta kontsumo zirkuituak tokikoak izan behar dira. Horrela bakarrik lortu ahalko ditugu motordunak ez diren edo motordun bidezkoak ez diren desplazamenduak. Mugikortasun sistema bat bideragarria eta jasangarria izango da garraio bide publikoan oinarritzen bada eta ez motorraren bidezkoa. Horiek osagarriak dira ideia nagusi honekin. Euskadin, ia pertsonen garraio osoa errepide bidez egiten da eta modalitate horrek berotegi efektuko emisio gehienak sorrarazten ditu. Horregatik, garraio bide publiko kolektiboaren apustuak ez du bestelako aukerarik ematen. Hala, beste mozio batzuk eztabaidatzean, bizikletaren erabilera areagotu da pandemia dela eta horregatik, une egokia da neurri desberdinak abian jartzeko, horren erabilera sustatzeko eta areagotzeko. Ona delako hiriarentzat eta funtzionamendu jasangarriarentzat. Zuzeneko laguntzak ematea, bizikletak erosteko, mantentzeko edo konpontzeko egokia da eta horrela, agian erabiltzen
erabiltzaile gehiago lortuko ditugu eta fidelagoak izango dira. Abagune historikoa da hau. Horrela, aprobetxa dezakegu erabilera handiago hori bizikletaren erabilera sustatzeko getxon. Pozgarria da hau gertatu izana eta ahalik eta hoberen baliatu behar dugu aukera hau. Horregatik, laguntza plan hau eraginkorra izango litzateke. Ez bakarrik bizikleta erosi nahi dutenentzat, baizik eta saltokientzat, hain zuzen ere badaude denda asko eta tailer asko bizikletetan oinarrituta daudenak. Adostasun handia dago, hau da denok badakigu privilegiatua dela bizikleta pandemia geldiarazteko eta klima aldaketaren ondorioak arintzeko ere bai. Ondo aprobetxatu behar dugu une hau, abagune paregabea delako neurri horiek hartzeko berriak dira eta bilatu behar dugu erabiltzaileen fidelizazioa eta erabilera ludikotik egunerokora pasa behar gara. Bizikletak gero eta garrantzia gehiago dauka garraiobide ohiko bezala, oporretan erabiltzeko ere bai. Bizikletan joaten direnek erabakitzen dute bizikleta hartzea ona delako, ingurumena babesten duelako, azkarre delako eta merkea delako. Arrazoi asko daude bizikleta erabiltzeko. Nazioartean bizikleta gero eta interesgarriagoa da bitarteko jasangarri bezala. Ez duelako kutsadurarik, ez da zaratarik ere sortzen. Horrela, trafikoa murrizteko aukera izango genuke eta energiaren kontsumoa murriztuko genuke desplazamenduetan. Horrez gain, berotegi efektuko gasen emisioak murriztuko genituzke eta bestelako emisio batzuen emisioak ere bai. Espero dugu ados egotea eta mozioaren alde bozkatzea. Mila esker. Amioa Anderea, Díaz Anderea, seguridad da txanda. Mila esker, Anderea. Bueno, estamos de acuerdo. Ados gaude. Elkarrekin Podemosen justifikazioarekin ados gaude. Lehenengo puntuan aipatzen da intermodalitatea eta tarifen integrazioa. Eta horiek badaude jasota PEMUS planean eta gure helburua da horretan lan egiten jarraitzea. Helburu horiek lortze aldera. Bestalde, Elkarrekin Podemosek aipatzen ditu beste laguntza batzuk, beste erkidego batzuetan ematen direnak eta ezin dira alderatu tokiko administrazioarekin. Baina horrez gain ezin dugu ahaztu getxon badaudela laguntzak. Badaude merkatari batzuk, bizikletak saltzen dituztenak eta getxo bonoan daude. Beraz, norbaitek bizikleta erosi nahi badu, getxo bono horiek lau gehienez ere erabilitzake horiek erosteko. Erosketa ez da aukera bakarra bizikletaren erabilera sustatzeko eta alokairu sistema publiko baten alde egiten jarraitu behar dugu erabilera hori sustatzeko. Ezin dugu alderagarria den esfortzu ekonomiko bat egin, ez da gauza bera estatu mailako administrazioa edo tokiko administrazioa baino hildo honetatik ari gara lanean eta horretan jarraituko dugu. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. EH Bildutik, zeinek Gejarrubia Anderea, zeure daitza. Bai, bueno, labur. Ondo ikusten dugu mugikortasun eredu berri bat helburu bizikletara biltzeko erraztasuna eta neurri ezberdinak martxan jartzeko proposamena egitea. Uste dugu neurri hauek bestelako batzuekin eragina izan dezaketela bizikleta erabiltzeko. Eta, egia da, bestaldetik, zenbait zehaztasun falta daudela uste dugula. Adibidez, bigarren puntuan ez da saltzen zeren arabera emango den laguntza, edo herritar hori emango zaion, edo ez. Zehaztasun horrek zelantzan jartzen gaitu izan ere, diru laguntza hauek imaginatzen dugu getxo bonoa baino handiagoa izan beharko liratekela, eta hori horrek bai eskatuko lukela, errentaren arabera banatzea diru laguntza horiek. Hala ere, zelantza baiezkoa emango dugu, mozioaren asmoa iruditzen zaigulako badatorla guk defendatzen dugun mugikortasun jasangarriaren ereduarekin, beraz, baiezkoa emango dugu. Eskerrik asko, Andrade jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Anderea. Guk ezin dugu alde bozkatu, ez gaude ados proposamenekin. Konpromisoa hartzea intermodalitatea sustatzeko. Udal honek ez dauka eskumenik, PEMUS horik gora behera, ez dago eskumenik hori egiteko. Intermodalitatea ez da gure eskumena beste garraiobideekiko eta tarifa bakar horretan ez daukagu eskumenik. Ere ez. Baina lotuta dago nire kideak aipatutako horrekin. Une hau egokia da mikrobus hori esartzeko, hiri mikrobus hori 2 linea izango lirateke, guk hori proposatu dugu aspaldi. Autobus horrek auzo desberdinak konektatuko lituzke, kanpokoak barrukoekin eta aukera emango luke aldapasen hartzeko autobusa Arrigunagako hondartzara joan bizikletarekin eta gero bizikletaz itzuli edo paseatzen itzuli. Badaude aldapak gure udalerrian eta badaude gune batzuk oso urruti daudenak. Eta hiri mikrobusak aukera emango liguke benetako intermodalitatea lortzeko.
aipatzen da intermodalitatea. Eta hori ezin hobea izango litzateke hiriko mikrobus horrekin. Orain ez daukagu eskumenik tarifak bateratzeko, baina mikrobus hori udalarena izango litzateke eta hori erabil genezake udalerria konektatzeko 2 linea izango lirateke eta guk hori proposatu dugu aspaldi. Zuzeneko laguntzak bizikletak erosteko hori aipatu da, hori izan da proposamena eta Carmenek esan du getxobono horrekin bizikletak eros daitezke, ez gaude ados. Horrekin Valentzia aipatzen da, autonomia erkidego desberdinak eta ez udalak, tokiko erakundeak, baina 100 euro ematen dira karneta ateratzeko, gidabaimena ateratzeko, autoaren gidabaimena ateratzeko 100 euro ematen dira eta autoak asko kutsatzen du. Eta euskaraz ateratzeko, gidabaimena euskaraz ateratzeko 100 euro ematen badira, hori ken dezakegu bizikletaren erabilera sustatzeko, baina ez gaude ados dirua ematearekin bizikletak erosteko. Guk uste dugu getxo bizi sustatu behar dela. Bizikleta elektrikoekin, aparkaleku gehiago jarriz, disuasio aparkalekuak eginez metro geltokietan, bizkaibusen geltokietan, eta bizikleta elektrikoez ari naiz. Arrakastatuak izan dira Bilbon, horiek egokituta egon beharko lirateke adingabeentzat eta familiek paseatu ahal izateko, eta hori kreditu txartelarekin egin beharko litzateke, ez da beharrezkoa izan behar lineetara atxiki behar, gure kasuan altan eman beharra dago, ez kreditu txartelarekin erabili beharko litzateke bizikleta eta konektatuta egon beharko litzateke aurreko Uribekostako zerbitzuarekin. Aukera daukazu getxoko bizikletarekin sopelaraino joateko eta alderantziz. Hori ez da existitzen eta hori da bizikleten intermodalitatea herrien artean. Eta hori beharko genuke, baina bi proposamen horiekin ez gaude ados eta ezin dugu alde bozkatu, mila esker. Andrade jauna eta Arregi jauna zeurea da hitza. Eskerrik asko alkate. Bueno, potenzial Bizikletaren erabilera sustatzea banakako garraiobide gisa gure helburuetako bat da. Hori ezarrita daukagu orain dela luze. Orain dela markada batzuk. Horri esker bidegorri sare bat daukagu. Zerbitzu desberdinak jarri dira abian, orain daukagu getxo bizi aparkalekuarekin. Hau da, bizikleta publikoa eta pribatua kombinatzen dira, eta horrez gain, 30 guneak ezarri ziren, eta espaloiak eta errepideak zabaldu ziren, hori sustatzeko eta ados gaude arrazoiekin. Hau da, motivazioarekin ados gaude eta urratsak eman behar dira, aurrera pausoak eman behar dira, eta orain dela 4 aste bilera bat izan genuen, eta orduan neurri batzuk proposatu genituen gaiaren inguruan, eta batzuk zuzenean daude jasota PEMUS horretan. Beste batzuk lotuta daude zuzenean distantziarekin, COVID-19ak eragindako distantzia horrekin. 30 udalerri bihurtzea da gure helburua, oinezkoentzako espazioa eta bizikletentzako espazioa zabaldu nahi dugu Ereagan, eta behin-behinean Sugasarteko bidegorri bat jarriko dugu hobeto konektatzeko ingurune hori. Edukiari dagokionez, lehenengo proposamenean zentratzen bagara, nahasiak dira. Agian nahi duzuna da, beste 3 erakunde batzuei helarazteko intermodalitatearen gaia. Posible dena getxon existitzen da. Bizikleta eraman daiteke metroan, Bizkaibusen ez, baina parte bat eginda dagoeneko. Badaukagu bizikleten zerbitzu publikoa eta metroan bertan dago, estazio guztietan, geltoki guztietan dago, zerbitzua eskuragarri, eta horrez gain lanean gaude, etorkizunean, getxoko sistema integratzeko Barix tarifa sisteman, hori delako Bizkaiko tarifa sistema. Horregatik guztiagatik, udalak erraztu egiten du intermodalitatea bere eskumenen barruan, noski alduen neurrian, eta noski, esan bezala, udala aspertzen ari da tarifak integratzeko aukera. Hori guztia Barix sistemaren barruan, alegia. Horrez gain lan egiten dugu eta asmoak ditugu eta elkarrizketak ditugu, ondoko udalerriekin denok partekatzeko. Alderdi Popularrak esan bezala, guk uste dugu premia bat dela eta denok egon behar gara ados. Laguntzei dagokienez ez dut errepikatuko. Orain getxobonoak daude martxan eta 4 getxobono erabil daitezke eta bizikleta baten 20% hel daitezke 4 horiek, eta guk uste dugu hori erabil daitekeela berehala. Horrekin guztiarekin eta ulertzen dugun arren ideia asko zuzenak direla, animatzen zaituztegu akordio desberdinetara heltzeko, eta horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Bai, amigo Andrea, bigarren buelta. Alkate Andrea.
Argia izatearren, beste autonomia erkidego batzuk aipatzen ditut, baina horrek ez du esan nahi erkidegoak ematen dituenik, baizik eta udal batzuek. Kasu honetan udal batzuek ematen dituzte. Eskerrik asko onartzeagatik batzuek era batera edo bestera erabaki duzue onartzea. Eta EH Bilduri esan nahi diot, ez ditugula zehatzak aipatu orokorragoak izateko. Askotan, zehatzak garenean, zehatzegiak garela esaten zaigu. Beti daude arrazoi desberdinak, baina eskerrak eman nahi dizkizuegu onartzeagatik. Eta Alderdi Popularrari zera esan nahi diot. Gure ereduak desberdinak dira, nabarmen dira. Desberdinak gainera mugikortasuna jorratzen dugunean, baina ez da, batera ezina laguntza hauek ematea hiriko mikrobus horrekin. Lehen aipatu dut mikrobus hori, agian ez duzue ulertu nik esandakoa, baina nik ere aipatu dut mikrobus hori ona delako, aukera ona delako, eta ez dut uste batera ezina denik mikrobus hori eukitzea eta laguntzak ematea osagarriak izango lirateke. Eta intermodalitateari dagokionez eskatzea esan dugu, horregatik hain zuzen ere eskumenik ez daukagulako, gutxi daukagulako. Gustatuko litzaiguke gehiago izatea, baina ez ditugu eta horregatik esan dugu hori. EAJari eta Alderdi Sozialistari eskerrak eman nahi dizkiet premiazkoa dela pentsatzen dutelako. Eskerrik asko entzuteagatik bilera horietan eta horregatik entzun gaituzuelako beste proposamen batzuk egingo ditugu kontuan hartzeko, aztertzeko patxadas. Getxo bonoa orokorragoa da eta gustatuko litzaiguke laguntza hauek osatu ahal izatea getxo bono horrekin. Abian jarri nahi badugu bizikleta lehentasunezko garraiobide gisa, gauza zehatzak egin behar ditugu bizikletei dagokienez. Mila esker. Baite gehiago hitza hartu nahi du. Orduan bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Berriz. Bai. Venga ba, berriro ingo dugu bozka. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Aurkakoak, Partido Popularra eta abstentzioak, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, bertan bera geratzen da. Eta honela, 83. puntura pasatuko ginateke. Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa udalerrien aldeko foru finantziaketak bera egitea aurreikusteari dagokionez hartu beharreko neurriak. Primero la tiene que leer y luego... Irakurri behar du eta gero zuek zeharkako aurkezten duzue. Lehen da bizi, jatorrizko testua irakurriko du. Pero bueno, agradezco. Eskerrik asko, EH Bildu abizatzearren nire txanda ezagortzeko. Udalerrien aldeko foru finantzaketak behera egitea aurreikusteari dagokionez hartu beharreko neurriak. Apirilaren 8an, Ogasuneko foru diputatua eta Bizkaiko finantzen Lurralde Kontseiluko jarduneko lehendakaria denak gutun bat bidali zien Bizkaiko udal guztiei honako hau gomendatuz. 2020ko aurrekontuko gastu kapitulu guztietan egoki iritsitako zuhurtasun neurri gehigarriak ezartzea. COVID-19ak eragin dezaken pandemiaren ondoriozko diru bilketaren murrizketaren ondorioz aurre ikus daitezkeen ondorio ekonomikoak minimizatzeko. Maiatzaren 8an Bizkaiko finantzen Lurralde Kontseiluak erabaki zuen 2019ko udalkutxa udal finantzaketarako foru funtsaren likidazioa 2020ko ekitaldian osasun larrialdiko ingurua barrengatik espero den emaitza negatiboa konpentsatzeko erabiltzea onartutako aurrekontuari dagokionez. Hau da, ekitaldi honetan udalerriei ordainketa egin beharrean eta foru aldundiaren 2020ko otsailaren 25ko erabakiaren bigarren zenbakian jasotzen zen bezala. Gertakari horien aurrean gure ustez horri buruzko neurririk hartzen ez bada, Euskal Udalerri guztiek aurrekontu murrizketak egin beharko dituzte eta 2008ko krisian gertatu zen akatsa errepikatuko da. Orduan, murrizketa sozialek krisiaren ondorioak larriagotu eta luzatu zituzten eta kostu hori herritarren eta toki erakundeen kargura izan zen. Garaiz gabiltza akatsa hau ez errepikatzeko. Salbuespenezko eta egungo krisi egoeren aurrean, gastu publikoa ez da euskurtu behar. Aitzitik, okerren daudenei laguntzera zuzendu behar da. Pertsonei, saltokitziei, autonomoei eta mikroenpresei eta ETI.
Gastu publikoa handitzeko eta zabaltzeko erabakien bidez estatuak barne produktu gordinaren beherakada konpentsatu dezake, ekonomiako beste agente guztiak gastua murrizten ari direnean. Ondorio horretarako zorpetzeko gaitasun handiena duten Euskal Erakundeek, hala nola Foru Aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak gidatu eta zuzendu egin behar dute ekimen hau. Bizkaiko Foru Aldundiaren arabera, 185 eta 200 milioi euro arteko beherakada aurreikusten da udalkutsaren foru funtsetik udalerriei egin beharreko ekarpenetan. Kopuru hori kontuan hartuta, 26 milioiko funts bat erreserbatzeak ez du inolako eragin errealik izango, 102 eta 103 artekoa baino ez delako. Aldiz, 26 milioiko kreditu erabilgarri horiek urtebete inguru iraungo lukete geldirik, eta orain bertan erabili litezke ekonomia suspertzeko eta kontsumoa sustatzeko neurriak hartzeko. Eta hori oso garrantzitsua da arestian azaldutakoagatik. Hori dela eta, Getxoko Elkarrekin Podemos udaltaldeak honako erabaki proposamen hau egiten dio Getxoko Udaleko osoko bilkurari. Bat, Getxoko Udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen die sor dezatela larrialdietarako funts bat, udal finantzaketari eusten laguntzeko edo, hala badagokio, finantzaketa horren beherakada arintzeko, Euskal Erakundeen arrisku partekatuaren printzipioan oinarrituta. Bi, Getxoko Udalak ahalik eta adostasun politiko eta sozial handienarekin bere gastu lehentasunak berrikusiko ditu. Gastu soziala esmurrizteko irizpideekin eta enpleguan, zerbitzu publikoetan, zaintzan eta arretan eta jasangarritasunean eragin handiena duten inbertsioei lehentasuna emanez. 3. Getxoko Udalak udal finantzaketarako foru funtsaren 2020ko likidazioaren ondoren itzulketak egin behar badira, itzulketa horiek malgutasunez eta hainbat ekitalditan egiteko eskatuko du. 4. Getxoko Udalak udal finantzaketarako foru funtsaren 2019ko likidaziotik dagozkion 1.829,176 euroak eskatuko ditu COVID-19aren ondoriozko krisi ekonomikoaren aurrean zikloaren aurkako neurrietan inbertitzeko. Transakzionala, mesedez. Sería una transaccional de adición. Gehitzeko zeharkakoa da, bigarren puntuan kulturaren partea gehitzea nahiko genuke. Getxoko Udalak ahalik eta adostasun politiko eta sozial handienarekin bere gastu lehentasunak aurreikusiko ditu. Hori guztia gastu soziala ez mozteko irizpideenpean eta lehenetsiz inbertsio zehatz batzuk eragin handiena dutenak enpleguan, zerbitzu publikoetan, kulturan, zaintzetan eta jasangarritasunean. Bien, ningún problema en aceptar. Ez daukat inolako arazorik, onartzen dut proposamena. Oso ondo. Orain, eztabaida dezakegu, bai, orain proposamenak defendatu behar ditugu, señora Mieba. Bai. Bueno, ante la crisis del COVID-19aren krisiaren aurrean, foru aldundiek esan bezala, 3 lurralde historikoetako foru aldundiek esan dute eta aurreikusten dute 100 baino gehiago jaitsiko dela bilketa. Batez ere kontuan hartuta COVID-19aren aurka borrokatzeko neurriak eta horrek tokiko erakundeak finantzatzeko funtsetan eragin dezake, jakin badakigu oso egoera larrian gaudela. Horregatik, ulertzen dugu premiazkoa dela sektore publikoaren aurreikuspen ekonomikoa egitea, baita zergaria eta zorpetzeari dagokienez ere. Horrez gain, jakin badakigu apirilaren 7an bilera bat egin zela eta besteak beste horretan esan zen kezka zegoela udalen artean eta aldundian jarduera eteteak eragingo zuela udalkutzan eta udalei ematen dien kopuruan. Horrek erakusten du nabarmen murriztuko direla udalkutzaren funtsak eta horrek bereziki eragingo die udalei eta horrek autonomian eragingo digu, batez ere kontuan hartuta doitutako aurrekontuak daudela udal batzuetan. Hori ez da berbera izango udal guztientzat. Zorpetzearen araberakoa izango da edo superabita izatearen araberakoa izango da. Getxo, azkenengo kasu horretan dago eta erraztasun gehiago izango ditu horri aurre egiteko. Bestalde, kezkagarria izango litzateke aldundiak modu homogeneoan ematea finantzaketa kontuan hartuta, udalerri oso desberdinak daudela Bizkaian kasu honetan. Izan ere, udal finantzaketa desberdina da udalerrien artean eta badaude desberdintasun nabarmenak gaitasun ekonomikoari eta finantzazioari dagokienez. Oso bidegabea izango litzateke eta gizarte eta lurralde araia areagotuko luke.
bilketa murrizten denean, kaltetuenak udalak izaten dira eta krisialdi soziosanitario honetatik ateratzeko funtsezkoa izango da udalen lana. Guk ezagutzen ditugulako hoberen gure bizilagunen premiak eta gainera oso lan garrantzitsua egiten dugulako zorroa garatzeko, gizarte zerbitzuen zorroa garatzeko. Orain, bitartekoak eskuragarri egon behar dira herritarrentzat eta batez ere ez ditugu iraganeko errezetak eta planak errepikatu behar. 2008an egindako ez dugu errepikatu behar eta horregatik jakin behar da udal finantzak zenbateraino egongo diren eraginpean. Zeintzuk izango diren honen ondorio larrienak, zeintzuk izango diren aldundien funtsen finantzazioa, danak berdin tratatuko diren. Hori jakin behar dugu eta neurriak hartu behar dira udal finantzazio bidezkoa bermatzeko eta hori bakarrik lor dezakegu akordio batera heltzen bagara eta oso ondo badakigu zeintzuk diren lehentasunak, pertsonetan zentratuta daudenak eta udal finantzazioa murrizten ez dutenak nahikoa egin behar dugu gizarte ondorioak arintzeko. Eskerrik asko, Amieba Anderea. Bai, Díaz Anderea. Mila esker, alkate Anderea. No vamos a apoyar esta... Ez dugu alde bozkatuko. Arrazoi desberdinengatik. Lehenengo puntuan funts bat eskatzen da, arriskua partekatzeko hori existitzen da eta udalkutza da. Arriskua partekatutako arriskuaren funtsa existitzen da eta udalkutza deitzen da, esan bezala. Puntu honetan ados gaude, ez da gizarte gastua murriztu behar eta guk hori indartu dugu krisia hasi zenetik. Eta hori da lehenetsiko duguna urrengo ekitaldian eta noski horrez gain inbertsioak lehenetsiko ditugu eta ikusiko dugu zeintzuk diren egokienak. Hirugarren puntuari erreparatuz eskatzen da itzulketak egiteko 2020ko likidazioaren ostean, malgutasunez eta ekitaldi desberdinetan eta printzipioz hori ez dator bat lehenengo puntuarekin kontraesana da. Aipatzen da arrisku partekatua. Beraz, eskatzen dena da foru aldundiak karga bere gain hartzea, ez partekatua izatea. Laugarren puntuari dagokionez, esaten da 2019ko dirua itzultzea. Hori da aipatzen dena, itzuli behar dela 2019ko dirua. Baina geldikina daukagu eta hori ezin dugu ulertu ez da partekatu ere, ez da bat ere serioa. Hain zuzen ere, urrengo urtean itzuli beharko genuke kopuru bat. Ziurazki gehiagorekin aurreikuspenak ikusita. Erabaki hau eudelek hartu du eta horrek hartu behar du erabakia eta eudelen finantzetako lurralde batzordeak erabaki du. Hor, udalerri guztiak daude ordeztuta. Elkarrekin Podemosek ez dauka udalen alkatetzarik, baina serioak izan behar gara eta argi izan behar dugu administrazio publikoetako ordezkariek ordezten dituztela gure erakundeak eta finantzetako lurralde kontseilu horretan 6 udal daude. Eta foru aldundian akordioak lortzen dira eta akordio horiek gobernura heltzen dira foru aldundian eta hori horrelakoa da. Beraz, proposamen hau ekartzea ona kontuan hartuta hemen ezin dugula eztabaidatu eta kontuan hartuta Elkarrekin Podemosek alde batera egiten duela saiolako gustatzen aurka bozkatu behar dugu. Egia esan, EH Bildurenak ez du inolako izenik. Ordeztuta dagoelako kontseilu horretan. Mozioaren alde egingo du ziurazki zeharkakoa onartu zaielako. Neurri batzuk proposatzen ditu, baina ez ditu aplikatzen. 2008ko krisialdian oso desberdin jardun zuten Bizkaiak aukera eman zien udalei itzulketa hori egiteko 3 urte desberdinetan. Hala eta guztiz ere Gipuzkoak ez zuen aukera hori eman, baina 2008an EH Bildu zegoen bertako gobernuan, besterik ez dut esan behar, mila esker. Masera Anderea, zuk, bai? Bai? Zamora Anderea, barkatu. Eskerrik asko. De acuerdo con vuestra propuesta, Ados nago zuen proposamenarekin, gastu publikoa konponente soziala izan behar du, herritarren beharrizanei erantzuteko eta aukera berdintasuna lortzeko. Genero hau desberdintasunak alde batera utziz. Eta guztiok bizitza luze duin, sortzaile eta produktiboa izan dezagun. Gure ustez, bai, ulertzen dugu murrizketak egotea eta gobernu taldeak erantzukizunez jardun beharko du eta behar izan sozial kulturalei erantzun eta garapen ekonomiko orekatua bermatu beharko du aldi berean. Aurrekontu berriak antolatzeko orduan,
Badakigu zaila izango dela, baina ez da ezinezkoa izango kontuan hartzea herritarren beharrizanak. Eta ez dugu hartu behar kulturaren sektorea izan ere ondorio dramatikoak bizitzen ari da. EH Bildutik behin eta berriro konpromiso agertu dugu kulturaren alde, mozio bat aurkeztu dugu, eta konfinamentuan zer proposamenak aurkeztu ditugu kulturaren sektorerako. Erantzunak baloratuko dugu, maiotzean esate baterako aurkeztu genuen kultur proposamen bat, deseskaladarako, kulturetxeari aurkeztu genion, eta inongo argumentorik gabe atzera bota zuten. EH Bildutik jarraitu egingo dugu kultura babesten eta haren alde egiten. Berriro ere bizirik egon dadin, inoiz baino biziago, eta gidari garrantzitsuak izan daitezen kultur sortzaileak herriaren bizitzan. Eskerrik asko. Zamora Anderea, Andrade jauna, zeurea daitza. Eskerrik asko, alkate Andrea, abstenituko gara gauza batzuekin ados gaudelako, baina beste batzuekin ez. Badago zerbait ez dugun ulertzen. Lehenengo puntuan esaten zaie jaurlaritzari eta aldundiari larrialdi bonua sortzeko, baina suposatzen da funtsaiek egin behar dutela hien diruarekin. Udalkutsaren kasuan, aurrekusten zergabilketaren arabera, banatuko da irizpide batzuen arabera. Aurten argi dago askoz gutxiago bildu dela, beraz gutxiago tokatuko zaigu. 1,5 milioi aipatzen da amaieran, eskentzeko. Datorren urtearen amaieran esango badigute dirua itzultzeko, funtsa baten sartun da kudatuko dugu. Ni naiz funtzen aldekoa, horlakoen aldekoa, niku nahi hau do bizilagunen boltsikoan egotea dirua, eta listo. Carmenek esan du soberakina dagoela, ni ez nator bat, oielako soberakinekin. Dirua poltsikoetan dago beren. Baina bat gatoz irizpide batekin, gastu erregela berrikusteko proposamenarekin. Getxoren kasuan esaten genuen, gastu erregela kasu honetan berrikusi behar dela udal honetan, inbertsio eta gastuak. Eta duela hilabete esan genuen osoko bilkuran, eta justo biribilgune bat egin zuten Portuzarrean, ez da izertarako, eta ez da 1.000 euro gastatu bertan, edo igogailu bat usategin, obra hauek geldi zitezkeen temporada baterako. Portuzarrean hobeto ez egitea, baina usategiren kasuan, lehentasuna gehiago izango du saltokiek eta ez horrelako igogailu batek. Gauza zoroen pare gabiltzala lehentasunezkoak ez diren proiektuetan sartuta, baina bat gatoz irizpide batekin. Itzulketak foru aldundiak egitea eta ez udalek. Datorren urtean eskentzea kendu behar diguten guztia kolpera. Malgutasunez jartuta datozen urteetan gu horrekin bat gatoz, nik uste dut egin zela aurreko krisian eta espero dut horrengoan berriro egitea, eskaera uganera batzar nagusietatik ere egin da. Beraz, badaude gauza batzuk benetan defendatzen dituguna, beste batzuk ez dutelako zentzurik. Eta Uriarte jauna, zeurea daitza. Alkate Anderea, eskerrik asko. La verdad es que hay dos grupos políticos que han criticado. Badaude bi talde politiko nahiko kritikatu dutenak mozio hau. Eta ez naiz argumentu horietan sartuko, baina bai defendatu nahi du zein ikuspegi dugun. Kontuaren funtsa zein den, Elkarrekin Podemosek planteatutako zer den gure iritziz, eta Euskadiko Herri Administrazioen finantzak eta funtzionamendua urte askotatik ezagutzen duzunez, esan dezakegu ondo funtzionatzen duela eta baliagarria dela ekonomia gora honetarako zein rezesio egoeretarako. Gauza da, krisi ekonomiko bat dugula aurrean. Oso handia, eta ez dakigu gaineran zenbat iraungo duen. Mundu mailako pandemiaren bilakaren araberakoa da, beraz ez da kontu egonkorra. Eta azkenean mozio honek egin nahi duena da aldaketa bat planteatu, zergabilketaren aldaketaren arabera batzuk beste batzuk baino gehiago gain hartzea, baina horretarako tresnak daude eta funtzionatzen dute, beraz ez ditugu aldaketa horiek behar. Esan bezala, arazoa ez da beraz banaketa kontua. Baizik eta benetako dirusarrerak zerben bidezko dirusarrerak beherantz egiten ari direla Europan eta mundu osoan.
beherantz doaz mundu guztian. Europan behintzat, Europa osoan eta Euskadin ere bai. Espainian ere bai, nola ez. Y lo hacen además con todas las crisis económicas coincidiendo con un aumento de las necesidades. Krisi ekonomiko guztietan bezala ze, gizarte politiketan gastu publiko handiagoa egin beharko da. Getxon esate baterako gizarte larrialdietarako laguntza ditugu. Udal laguntza ez periodikoak ere eman ditugu COVID-19aren ondorioa jasaten dituzten pertsonari kalteberenei laguntzeko. Edo gizartetik ez baztertzeko laguntza espezifikoak. Hori ez zegoen aurre ikusita. Segurtasun da osasun politiketarako baita ere epiak, maskarak, desinfekziorako makinak erosteko, eta nola ez gastu handiago egingo dugu udal egoitzan bertako pertsonen ongizatea bermatzeko. Segurtasun politiken kasuan polizia indarrak indartu ditugu. Ekonomi sustapen arloan ere, 1,5 milioi ditugu martxan zuzeneko laguntzetan, hori ez genuen aurre ikusten, eta aurrekontuan sartu behar izan dugu da finantzatu egin behar izan dugu, eta 400.000 euro getxo bonorentzako, eta 40.000 aurre ikusten zen, ez 400.000. 10 aldiz gehiago sartu behar izan dugu aurrekontuetan politika horietarako. Beraz, kendu benda begietatik. Zergen bidezko diru sarrerak leku guztietan jaitsi dira. Behar bada herrialderen baten ez, baina Europan denetan. Getxon ere bai, Euskadin ere bai, beraz... Labur biduz, badakite, 5 minutu direla. Arazoa, diru sarreren murrizketari nola horre egin jakitea da. Gure erantzuna hauze da, aurretik ondo egindako lanari lagunduz, kontuak onbideratuta eta une txarra hori aurre egin ahal izateko margen on batekin. Hori da daukaguna. Zerbitzu publikoen prestazioen eraginkortasuna hobetuz. Hobetzeko esparrua identifikatuta badaukagu. Bestaldetik, beharrezkoa bada, zorretan sartuz. Ondo neurtuta, hori bai. Baina beharrezkoa bada, hori ere egingo dugu. Eta batez ere eta bukatzeko Bizkaiko Foru Aldundarekin, Eusko Jaurlaritzarekin eta beste udal batzuekin koordinatuz. Krisialdi honetatik irtenbidean sektore pribatuari laguntzeko jarduera ekonomikoa inoiz baino dinamikoa izan dadin. Hori da gure asmoa eta horretan gabiltza. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Bai, Amiba Anderea, bigarren buelta. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, claro que somos conscientes de que los ingresos fiscales... Noski jakitun garela, diru sarrera hauek zergen bidezkoa jaitsiko direla, estatu guztietan, hori badakigu, guztio dakigu. Alderdi sozialistari esango nioke gainerakoak esan badiote ere, arrisku partekatuaren funtsa ez da udalkutxa. Gu ez ginen horren inguruan ari, kontuan hartu. Guk Foru Aldundiak gaitutako funtsaren inguruan aritu gara, pandemiarako gaitutako funtsaren inguruan. Eskatzen duguna zera da. Udal honek eskatzeko krisiaren karga ez eramatea, azkenean udalerri mailan egingo direlako murrizketak. Erabaki hau hartu da, kargandia baldin bada ere udalentzat. Eta protestatu egin dugu zergatik, gero ez delako erraza izango. Batzar Nagusitan ere horretan lanean ari gara, egoera honi horrela aurrez egiteko, 2008ko gauza bera ez gertatzeko eta betikoek kargatu behar izateko. Arrisku partekatu existitu behar da. Baina ez horren besterako udalen gainean. Gehien sorpetu daitezkene jarri behar du gehiago Foru Aldundiak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Jaurlaritzak kasu honetan. Udal guztiak ez daute egoera berean eta horrek murrizketa izugarriak ekar ditzake udal batzuentzat eta ezingo dira aurre egin. Gauza da modu kolektiboan aurrera egin behar dugula, baina getxo egoera honean egongo dela beste udal batzuekin aldean. Bueno, guk ikusiko dugu epertain eta laburrean nola eragingo dion guzti honek gure udalerriari. Azkenean murrizketak guk ere pairatuko ditugulako eta momenturen batean hitz egin beharko dugu baita ere, getxok hartuko duen jarreraren inguruan, hemendik aurrerako finantzaketaren kasuan, instituzioetatik nola finantzatuko diren udalak. Lasaiago hitz egin beharko dugu honen inguruan eta ikusiko dugu zerk izango den pisu handiagoa krisi honetan. Eta jakin beharra dago, udalek indar justua daukagula eta aldugun guztia egin arren ez dugula guk guztiarekin berriro kargatu behar. Eskerrik asko, Amiba Anderea, Díaz Anderea. Bueno, yo intervenir, sí, mi esker intervenir brevemente para corregir mi lapsus. Es evidente que
Bueno, esan dakoa zuzendu nahi dut, EH Bildu ez zegoen gobernuan 2008an, baina bai 2011-tik 2015 bitartean, krisi ekonomikoaren kudeaketaren urterik txarrenean. Eta momentu horretan kudeatu behar zen funtsen bilakaera, lehen esan bezala. Egia da, berriro diot, eta egiazta dezakezue, Bilduk ez zuen albidetu, Gipuzkoaren kasuan, orain eskatzen ari dena. Hau da, urte desberdinetan zehar bueltatzea dirua Bizkaian. Eskerrik asko. Bai, Zamora Anderea. A ver, bueno, es verdad que hay que quitarse la venda de... Egia da, begietatik benda kendu beharra dagoela, ze bai hori badakit zurekin bat nator, baina egin beharko litzatekena da plangintza bat egin behar dela. Kontuan izan da, zeintzu diren herriaren behar izanak. Entre ellas no hay que... Hay que tener en cuenta Kontuan izan behar dugu, lo que el pueblo está pidiendo. herriak zer eskatzen duen. O sea, en ese tema, en esa situación de Nik uste du krisi egoera honetan, presupuestos participativos. aurrekontu parte hartzaileen bitartez herria entzuteko gai izan behar garela. Pueda participar. Herriak parte hartzeko aukera izan behar du. Alderdi sozialak kontuan izan beharra dago. Egia da, krisiari erantzuteko gai izan garela, baina behar bada erantzun liteke polizia gehiago jarri gabe kaleetan. Isuna baino ez dituztelako jarri. Beraz, murrizketak nik uste Por lo que no es prioridad. ¿No? Bueno, joan beharko lirateke lehentasunezkoak ez diren arloetarantz. Sí. ¿Ha terminado? Bukatu duzu? Bai? No sé si queréis decir algo. Ez dakit norbait zerbait esan nahi duen, guk ere ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Abstentzioak, Partido Popularra eta aurkakoak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin, mozioen atalari amaiera ematen diogu. Ez dakiten galde eskaeraren bat badaukazuen. Bestela hartuko dugu berriro 5 minutuko atsedena aldia eta 4 galdera ditugu. Segido ingo ditugu. Orain herritarren atalean sartzen gara eta herritarrak ez daude hemen presente, baina beraien galderak bai daude presente. Orduan beraien galderak irakurriko ditugu eta ni alkate bezala nik erantzun egingo ditut. Segido egingo dugu. Venga. Sí, seguido. Venga. Bueno, la primera de las preguntas formula... Lehenengo galdera Julen Olabarrietak egindakoa da. Eta dio, Amaia Agirre alkateari eta Irantzuri arte kultura zinegotziari. Toki araubidearen oinarri buruzko legearen 26. artikuluan esaten da, liburutegiaren udal zerbitzua udalaren bete beharra dela. Eta hau, ikasketa geletara ere zabaltzen da, azepzio hori sartu delako liburutegi kontzeptuaren barruan. Beraz, zein arrazonamendu juridiko edo ebazpen publiko erabiltzen duzue ikasketa aretoak itxita mantentzea justifikatzeko? Irakurriko ditugu guztiak, galdera guztiak edo banakara? Es berdinak, Es que gero badago beste bat de las bibliotecas y las salas de estudio. Pues hay una pregunta. Bueno, nire, bai. Bueno, zentzu horretan esatea herritar honi orain arte alarma estatu baten egon garela eta ekainan 17an aterazkutela dekretoa pixkanaka udal eraikuntzak irekitzeko eta horien artean liburutegiak eta baita ikasketa gelak ere bai. Momentu honetan datorren astean irekiko dira udal eraikin hauek eta hala nola Bilamonte eta San Nikolaseko
Udal eraikinak goizeko 8:30 ordu 2:30 egongo dira irekiak, eta Romo Kulturetxea astelehenetik ostiralera 8:00 10:00 eta larunbat eta igandeetan 9:00 9:00 arte. Liburutegiak aldiz 8:30 ordu 2:30 eta 4:00 8:00 arte. Irekitak mantenduko dira, beraz, esatea martxa hartzen ari garela eta eraikinak irekitzen joango dirala eta ikasketak gela horiek prest egongo dirala pertsonak bertaratzeko. Siguiente pregunta es Cristina de la Peña. Hurrengo galdera Cristina de la Peñarena da. Primero, gestión de apertura de bibliotecas y centros de estudio. Liburutegin eta ikasketak gelen irekieraren inguruan, 3 galdera eta hausnarketa bat. Maileguen eta itzulketen kasuan ireki dute, baina noiz idiko dira liburutegiak ikasketa zentro bezala, zer gertatuko da RKE eta Villamonte eta Zikolaseko ikasketa gelekin. Azken zentro horrek behar bada irekitzeko aukera gehien izango ditu, izan ere bertako ventilazio sistema eskuz manejatzen da eta leiho handia ditu. Segurtasun distantzia mantentzen badira, temperatura hartzen bada sarrera, eskua garbitzen badira eta maskara erabiltzen bada, ez alitzateke eta mantentzen badira higiene eta segurtasunaren momentuan ez da zentzuzkoagoa jende gehiago garbitzeko eta aurrekontuan inbertitzea lanpostu berrietan, 2. Hondartzen irekiera. Dutxak ez dira martxan egongo uztailaren 1 arte, ekainaren 15 hondartzan egon albagara ere. Esate baterako Arrigunagan duela urte batzuk hainbat instalazio zeuden hondartzan zehar. Aurte honetan 2 dutxa egongo dira eta tur txandaka erabiliko ditugu. Ilarak egingo ditugu azalera handietan da supermerkatu handietan ikusi dugun bezala azpigituretan ez inbertitzeagaren. Inbertzio hau osasunean egindakoa da guztion alde. Izan ere inguruko herritarrek 2014ko Europako kiroliririk onena daukate eta inguruko udalerrietan ere hondartzetara joan algara bertako leku ez disfrutatzera. Ezin hobeak omen dira baldintza hauek. Pedro Bilbao mediku naturalistak esan bezala. Baina bainatzeko moduan egongo dira higiene eta osasun baldintzak bermatu ahalko dira, pertsona gehiago kontratatu ahalko dira garbiketarako eta udalak zein neurri aurreikusten ditu Aldundiarekin batera. Udal igerilekuak. Fadura ireki du, gobelak ez. Baldintza batzuekin. Gauza da, dutxen zerbitzua dauda, baina eta martxan daudela. Dutxa daiteke sartu baino gehiago eta gero sartu ostean ere irtenakoan bai, baina saboirik gabe. La zona de esparcimiento. Horrez gain, temperatura hartuko da bertara sartu aurretik, baina ez dago gelik. Getxo Kirolaken webguneak gogorarazten du eskua garbitu behar dagoela. Baina ez dago saboirik aldageletan. Ez dago saboirik dutxan. Eta ezin da iaz lehortu. Sartu garena baino okerrako aterako gara? Aipatutako bi eremun irekieraren kudeaketan zein egiteko izan du udalak erabakiak hartzeko orduan eta neurriak hartzeko orduan? Azken hausnarketa nola nahi ere, oinarrizko arazoa zera da. Lanpostu berria sortu behar direla, osasuna eta ongizatea bermatzeko. Pandemia honek eskatzen digu higiene neurriak zorrozteko eta ezin dugu osasunean gutxiago inbertitu, hori egin behar dugu. Lanpostua sortuko dira? Bai, atalez atale erantzungo dut. Lehendabizikoa esaten dunean, gestión de apertura de bibliotecas y centros de estudio nik uste eta aurreko galderan erantzuna geratu dela. Ez dugu bakarrikan irekiko, baizik eta osasun neurri guztiak eta segurtasun neurri guztiak hartutak irekiko dira espazio hauek. Bertan egongo da gel hidroalkolikoa, eskua garbitzeko, baita bainuak eta egongo dira, beraz, neurriak eta metro terdiko edo 2 metroko tartea ere utziko da, eta bertaratzen den jendeak maskarilla jarri beharko du. Hori alde batetik. Gestión de playas, hor galdera dexente ditugu. Esango diot, hondartzak bere osotasunean irekitak daudezela, erabatekoak dira, guk bertan kudeatzen ditugu bai Arrigunagako hondartza, Gorrondatxeko hondartza,
Bertan, garbiketa egiten dugu, Aretako hondartza eta Ereagako hondartzan ere horre garbiketa egiten dugu, eta geratzen zaigun Barinatxeko hondartzan, hori sopelak dauka hondartza horren kudeaketa. Egia esateko, hondartzari dagokionez, pertsonala edo bertan lan egiten duten pertsonak refortzatu edo gehitu egin dira plantilla horiek, ahalik eta zerbitzu hobean izan dezagun, kontutan edukita, COVID-19 jarraitzen dugula. ¿Qué medidas prevé el Ayuntamiento para coordinarse con la Diputación? Zein neurri hartzen ditu higien aldetik udalak? Getxoko udaleak badu kontingentzia plan bat aldundiarekin adostutakoa hondartzetarako eta bertan agertzen dira zerbitzu guztiak. Garbiketa zerbitzuak, gure kasuan udalak baina hartzen ditu. Hori hondartzari dagokionez. 3. puntua, oker ez balin banago, igerilekueri buruzkoa da. Hor, igerilekuak fadura eta gobela izendatu dira, matiz txiki bat nahi dut egin hasieratik, Getxo izan da 2015ean izan da Kirol hiria, bai? 2014ean esaten duen pertsona horrek eta 2015ean izan da. Beraz, egia da igerilekuak ireki egin dilara, baina irekitak dauden igerilekuak, ez toki itxitan dauden, espazio irekietan dauden igerilekuak, ez espazio itxietan dauden igerilekuak. Beraz, se han abierto las instalaciones al aire libre, pero no. Aire zabaleko instalazioak ireki dira, baina ez estalita zeudenak. Helburua zein da? Erabiltzaile guztiak instalazio hauetan edo eraikin hauetan ahalik eta denbora gitxien pasatzea. Joan daitezke igeri egitera, kirola egiten balin badute, ordutegi bat dute, aisialdia egiteko balin badute beste ordu batzuk dituzte, baina ahalik eta denbora gitxien pasatu behar dute espazio itxietan, hau da, aldageletan, dutxatan, eta bar, eta bar. Koordinazio guzti hau eta esku hartze guzti hau, batez ere bai garbitasuna eta baita segurtasun neurriak ere bai, gobernuaren osasun departamentuarekin batera hartutak daude. Beraz, beraien irizpideak jarraituz hartu dira. Eta zentzu horretan, udaletxeak ere, Getxo Kirolakek egiten ditun esku hartze guzti horiek, gain begiratzen ditu, nola ez. Eta amaitzeko, kontratazioari buruz hitz egiten zuen, oker ez balin banago, eta esan behar dugu, pandemia honetan zehar, galdetzen du, se van a crear más puestos de trabajo, pues se han reforzado. Bai, indartu dira hainbat zerbitzu. Hondartza zerbitzua aipatu da, polizia zerbitzua, garbiketa zerbitzua, gizarte zerbitzuak, egoitza zerbitzuak baita ere. Beraz, esan daiteke zerbitzu horiek indartu direla, funtseskoak izan diren zerbitzu horiek bai. Ahalik eta hoberen erantzuteko herritarren behar izanei alarma egoeran zehar. Eta hala egiten jarraituko dugu beharrezkoa bada, ahalik eta hoberen erantzuten jarraitzeko. Izan ere, azpimarratu nahi dut, oraindik ere pandemia egoeran gaudela, egia bada ere, apurka-apurka, errealitatera bueltatzen goazela, errealitate desberdin batera, bestela begiratu hemen guztiok maskararekin gaude, baina pandemia egoeran gaude oraindik, eta ahalik eta neurri guztiek, ahalik eta neurri gehien hartu behar ditugu. Printzipioz, erantzun guztiak. Siguiente es Jesús Urrutia Oleaga. Hurrengoa, Jesús Urrutia Oleaga.
Andramari gure lurrakoa. Por parte del equipo redactor a nuestras alegaciones a la exposición del avance desde la última reunión celebrada con la Reina Encina solicitamos... Erantzuna eman zenetik gure aligazioei, talde idazlarekin bilera eskatu genuen ez gintozelako bat esandakoarekin, eta are gehiago bilera bat egin zenetik. Han esan genion, larriak zirela esandako gauza batzuk, esan ez genituenak egia esan. Bi berriro eskatu genuen beste bilera bat egiteko, data eskatu genuen, konpromisoak ez dutelako zertarako balio, gero ez bedan data zehatz bat ematen, konpromisoaren erakusgarri. Andramariko bizilagunak gero eta zaharragoak dira, hainbat pertsona 60-70 urtetik gorakoa dira, eta gero eta kezkatutago gaude, batez ere, apoaren berrikuspen estelako inoiz amaitzen. Eta zalantzak ditugu, ez dakigulako gure etxeak eta lursateak azkenan zertan bukatuko duten. Eta hori talde idazlarekin argitu beharra dago. Gure adierazpen instituzionala guztiz argia da. Ez da zalantzarik sortzen eta hala proposatu genuen plano eta memorietan. Eskatu genuen 4 nukleo berri sortzeko, jabek eskatuta, haien egoera juridiko eta legala kontutan hartuta. B. Eskatu genuen egungo nukleoak 2001ko apoan sartzeko eta ez ziren sartu, orain sartu behar dira. C. Egungo Andramariko etxe bizitzak integratuta eta kohesionatuta geratzea apoa onesten denean sortutako hirigintza inguru berrituan. Ze interpretatu dezakegu Andramariko bizilagunek ikusita ez dela guztia kontutan hartu talde idazlaren partetik. D. Eta hau da indignanteena eta kezkagarriena. Excepzionalitate hitza kanpo ustea 4. puntuan. Esaten denean, eraizten bat egon daitekeela. Uste dugu arkitektoa tartean sartu dela eta paragrafo hau kanpo utzi duela, kendu egin duela. Eta hori ikus dezakegu talde idazleak erantzun gisa bidalitako testuan. E. Proposatutako hirigintzako erregularizazioa proposamenetan eta alegazioaretan aipatzen denan, planteatzen dugu handikuntza txikiak egitea, azalera handitzea. Hori aipatzen da adierazpen instituzional honetan, F. Adierazpen instituzionalen lehenengo eta 4. puntuak aplikatuz berriro eskatzen dugu talde idazleak ez hartzeko etxe bizitzarik behera botatzeko erabakirik. G. Era berean, Andramariko lursatientzarako eskatzen dugu hiriko lurzoru gisa sailkatuta egotea. Urbanizagarri gisa geratutako bakarrak babes berezidunak izango lirateke. H. Alderdi sozialistaren lankidetza eskatzen dugu EAJaren ondoan lanean ari denarena, adierazpen instituzional hau onetsi ahal izateko. Etorkizun egingo diren bileretara etortzeko eskatu nahi diogu. Era berean eskatzen dugu gainerako alderdi politikoen lankidetza. Kanpo gera ez daitezen, uste dugu Andramarirentzako 0 eraikuntza proposatzen duten alderdi politikoak ez dutela parte hartu nahi, Andramari gure lurra parte hartu nahi baldin badu. Topagune bat behar dugu, akordio bat lortzeko. Eta alkate Andrearentzako galdera dira. Esateko mesedez noiz egingo den bilera. Alik eta azkarren egin dadila Javier Martínez eta Markelekin, baita Inigo Urquizarekin ere. Galdera batzuk daudelako talde idazlarentzat. Eta ez bakarrik arkitektoarekin bakarrik. Ez dugu arazorik, bera etorriko bada, baina ez bakarrik. Bi, zure iritzia eta erabakia eskatu nahi dugu gure lankidetza eskaeraren inguruan. Alderdi sozialistari egindako eskaeraren inguruan. Eta 3, nahi dugu osoko bilkuretara joateko aukera izatea posible denean eta baldintzek uzten dutenean. Eta 4, informazioan nahi dugu talde idazlaren lanaren inguruan, jakiteko lanean ari ote diren hasierako anespena emateko bidean. Uste dugu Andramari gure lurra tartean izatea inoizkorik garrantzitsuena dela, eta akatsa litzateke atzeratzen jarraitzea bilera hori. Are jakinda gure interese eta eskubidei eragiten diela egin beharreko lanak. 5, alkate Andreari eskatzen diogu
data bat baldin badu hasierako onespenerako, esateko mesedez, zure esku geratzen gara edozein argibide emateko. Galdera asko dira, nik ikusten dute Andramari gure lurra behin da berriro osoko bilkura datorrela, ez balin naiz okertzen aurreko osoko bilkuran ere aurkeztu zuten bilera baten eskaria, eta nik dakidanez bilera horren eskaria kudeatu da, eta datorren astean uste daukazeukatela jarrita, okerrez balin nago. Jakin badakite eta aprobetxatzen dut galdera hau, berriz ere azpimarratzeko, udal talde honen, gobernu honen helburu nagusietako bat edo proiektu nagusietako bat dela gure apoa ez bakarrekan gaurkotzea, baizik eta gure getxok apo bat izatea, gaurkotua, eguneratua. Hori da helburu nagusienetako bat, eta horretan lanean ari gera etengabe. Eta, Andramari gure lurrarekin egin behar ditugun bilerak egingo ditugu, prozesuak aurrera egingo du, eta udaltaldearekin bat, erabakiak hartuko ditugu bilera horietan nor egongo dan, eta nola, baino berez badago talde bat eratua, PGUa gestionatzeko, eta talde horrek esango digu nola nahi duen kudeatu hemendik aurrera izan behar dituen bilerak. Nik uste dut Andramari gure lurrak hemen planteatu dituen zalantza guztiak bilera batean lantzekoak dirala eta bilera batean adostekoak dirala, eta ez bakarrik zalantza hauek, baizik eta lehenagotik ekartzen zituen zalantzak ere, nik uste dut bilera batean errex argitu daitezkela. Beraz, bai eskatuko nien itxoiteko bilera hori izatea, PGUan eratua dagoen taldearekin, eta ondoren ikusiko dugu ze akordiotara iristen diran edo ze informazio behar duten. La última es de Emilio Eguzquiza. Emilio Eguzkizak hauz esaten du, zaintza gehiago eskatzen dugu eta sarbideen neurri zorrotzagoak eskatzen ditugu Andramariren gunean batez ere eta hondartzetarako sarbideetan batez ere. Pertsona asko etortzen dira, beste udalerri batzuetatik, eta Andramari inbaditzen dute aparkaleku ilegalekin, espaloia, estrada guztietan, eta etxetarako sarbideetan, auto asko ibiltzen dira sintoetzen adibidez, abiadura handian, sakarrontziak topera egoten dira sakar askorekin, zabor askorekin, ez dakit normala den. Ona horrela etortzea ez da normala, hau da, ez da normala kontrolik gabe inbaditzea. Eta horregatik uste dugu udalak inoiz baino gehiago zaindu behar dituela bizilagunen eskubideak. Horregatik alkate anderearen iritzia eskatzen dute eta beharrezko neurriak hartzeko eskatzen diote alkate andereari. Egia da gaztelanera joko dut. Cuando hemos estado konfinatuta egon garenean, egia esan, fasearen arabera, jendea irten dela, eta pertsona asko etorri direla Getxora, Andramarira zehazki, Getxora, eta gure inguruneaz gozatu dutela. Pertsona askok konfinamenduaren ostean hori bilatzen zuten, eta egia da, Getxo jendez beteta egon dela batzuetan. Leno Joseba Arregi zinegotziak aipatu duen bezala, ari gera lanean 30 kilometro orduko abiadura jartzeko Getxo herri guztian, ez bakarrik Getxo Andramarin, baizik eta herri guztian. Egia da ere bai, badirala pertsona batzuk kotxez oso azkar pasatzen dirala estrada batzuetatik, eta estrada horiek aztertzen ari dira, eta bertan esaten den bandas reduktoras edo nolabaiteko neurriak jartzeko ikerketa egiten ari da. Beste alde batetik, gure polizia ere bai, herriko polizia bertaratu da behin baino gehiagotan, bai pandemia egoera honetan, baita konfinatuak egon geranean,
multak edo isunak ipintzera eta baita jendeari esatea horrela ez da beste modura ibiltzeko. Egia da ere bai, kotxeak hasi geranetik erabiltzen, kotxe asko ari dirala, ordu zehatz batzutan kotxe asko elkartzen dirala aparkaleku horretan, eta ez bakarrik aparkaleku horretan, baizik eta aparkaleku hori beteta dagonean inguruko iskina guztietan, eta hor ere bai poliziaren esku hartzea egoten da. Ez nahi degun bezain bat, edo eskatzen den bezain bat, egia da, gure polizia municipala, gure municipalak ezin diralako herriko toki guztietan 24 ordu denbora guztian egon. Baina, hau kontutan izana, bai egingo dugunla da, berriro ere hor gure ardura eta gure vigilantzia edo hor zentratu. Eta hemendik aurrera ikusiko dugu pixkanaka egoera hori baretzen doan. Eta hau izango litzateke azkeneko galderaren erantzuna. Berez, amaitutzat emango dugu osoko bilera. Egun ona pasa.